2023ko maiatzaren 12 gaur, hortzirala, egunon guztioi, eta ongi etorri. Udaltopen 15. edizioaren, 2. eguna hasiko dugu jarraian, eta ongi etorri hemen zaudeten hoi, kulturretxe honetan, eta ongi etorri baita ere, hortxe, online jarraitzen gaitu zuen hoi ere, haunitz zarete, hor pantailaren bertze aldean, eta estimatzen dugu zuek ere hor izatea. Zer muz doa, atzokoaren AGA bestondoa? Ongi? Espero dugu atzo haunitz ikasi eta haunitz gozatu izana, gaur ere horren bertze egiteko intentzioz gatoz. Gaurko menua ere anitza eta ederra izanen da, izanen dugu bertze gaur atzoko talde lanaren ondorioak ezagutzeko aukera, izanen dugu hizlari mordo bat ere, eta izanen dugu umorea ere, gaur goiza akabatzeko, Mirari Martiarena eta Idoia Torregarai izanen dira hemen, eta gutaz eta euskaraz eta gauza honitzi buruzko barre saio bat eskainiko digute, ja 2. egun hau akabatzeko. Atzoko moduan, gaur ere ohar txiki pare bat aisia aintzinetik, eskatuko dizuegu favorez, zuen telefono mugikorrak segapotoak itzaltzeko edo isiltzeko, eta eskatuko dizuegu animatzeko galderak egitera ere, gaur, atzo bezala, izanen duzue galderak egiteko aukera, hemen, Manueleko unan zaudetenok, ez duzue esku altxatzea bertzerik, mikrofona hurbildu eta galdera egiteko, eta hor, online zaudetenok, zuen YouTubeko txata erabilari izanen duzue, galderak egiteko. Nik jasoko ditut eta hizlariari eginal izanen dizkiot. Twitterren ere bagaude, atzo egon ginen moduan, hortaz, Traola Udaltop 15 idatzita, 15 zenbakiz, hortxe izanen duzu aukera, zuen argazkiak eta zuen komentariak partekatzeko. Atzo desent izan zineten eta izan genuen, dantza pixka bat Twitterren, gaur ere saiatuko gara online ere, sareetan gure indarra agertzen. Eta hori erranta, hasiko gara, nahi baduzue, bai? Hasiko gara? Gaur atzo baino pixka bizixago, somatzen zaituztegu, ederra da hori, ongi, gozaldu duzuen seinale. Hasiko gara, atzo egindako talde lanaren ondorioekin, eta horretarako, Emun eta Elujarreko ordezkariak izanen dire, hemen, oholtza honetara, goituko diren lehenbizikoak urren ez urren, Denis Elortza eta Helene Armentia. Eskola orduz kanpoko jardueren hizkuntza egoera monitorizatzeko tresna sortzeko bidean, atzoko talde lanean jasotako ekarpenak bildu dituzte, eta zer kontatzen diguten. Arditzagun, eskuzarta fuerte batekin, gaurko lehenbiziko hizlariak, Denis Elortza eta Helene Armentia. Helene Armentia eta Denis Elortza. Ordena hortan egingo dugu. Egun ondan hoi. Eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko atzoko talde lanean egindako ekarpenengatik. Hoi da noi, eta eskerrak eman edizkizuet dinamizatzaileei atzo egindako lanangatik, eta talde laneko ondorio guztiak guri helarazteagatik. Hori esan da, esango dizuet nik aurkeztuko ditutela ondorio nagusiak. Eta Denisek egingo ditu tresnaren inguruko ñabardura gehiago. Atzoko talde lanetik ateratako behar batzuk edo identifikatu ditugu eta Denisek egingo ditu horien azalpenak. Azteko, tresna, baliagarria otezan galdetu zitzaizuen, da baliagarria bai. Baina hor, mutur batetik besteako ñabardurak eontzian, batzuntzako talde herri txikitarako ez da baliagarria, batetik batzutan teknikaririk ez da olako, beste batzutan herri txikienetan daturik ez dalako behar, ezaguna dalako egoera, beste batzuntzat herri handietarako da baliagarriagoa, zenbat eta herri handiago tardaldunagoa baliagarriagoa, edo nola ere ulermena unibertsalizatua dagoen herrietarako edo eremuetarako ikusi dezue baliagarria. Horre aipatu dezuen, Nafarroa eta iparralderako igual ez dala hain baliagarria, aplikagarria izateko berroa da beste eremu bateo sortu beharko litzateke, elkartetako edo jardueretako aurren euskaldunen eunekoa jaso beharko litzateke. Hori Denisek eta izango dute kontuan. Simplea bai, baina, eta horra zigea, eremu berria esartzen.
Orduan, horrela aipatu zen, aukera izango zenuketen herrietan, zuen eremuak edo egokitzeko aukera hori izango ote zen, bai? Aipatu dituzue, talde diferentetan, ediazle diferenteak. Horietako batzuk izan ditezke, guraso eta haurren arteko harremana, edo elkarte edo klubetako egoera, barruko funtzionamendua, bai? Barruan gurasoekin ze harreman mota daukaten, ze hizkuntzatan egiten duten, horrelako aldagaiak ez dirala sartzen tresnan, eta behar bada baliagarriak izan ditezkela. Momentu baten, talde batzuk bai zenuten tresna gehiago ezautu, uste 4., 5. eta 6. taldeetakoak izan zinatela, eta horre estelaz aparte, emaitzen taulatxo batzuk ere aurkeztu zian, eta igual aipatu zenuten talde baten baino gehiagotan, etzala oso ulergarria. Horren ingurukoak ere Denisek azalduko ditu gero. Gaur egun Euskarria ere, igual Extela baino, online plataforma izan ditekela egokiagoa, hori aipatu zenuten, batek baino gehiagok. Tresna, hotzean, igual ez tala inbaliagarria. Erakundearen, udalaren, erakundearen estrategia baten barruan, plan baten barruan, prozesu baten barruan baliagarriagoa ikusten dezute. Hori gainera, diskurtso batekin lotuta nolabaiteko kontestu baten barruan. Hotzean, etzen duten hainbeste ikusten. Datuak jaso, datuak ustiatu, esku hartu, nik uste danak, bakizue, 3 gai izan ziala langai, baina, gero danek denetatik esan zenuten, saiatu geha horiek nolabait antolatzen, bazenuten zalantza, batez ere datuak eskatzen diranean, elkarte horretan, nork zer bete behar duen. Ia zuzendaritzetatik atal batzuk bete behar diran, entrenatzaileek beraiek beste atal batzuk bete behar ote dituzten, horrelako zalantzak, ez dakit gidaren bat badago, ez dakit hori zehaztuta, ote dagon. Maiztasuna, noiz bete beharko litzateken, irailean, denek aldi berean, nola betearazi. Hor aipatu da talde baten baino gehiagotan, ikuskaritza sentsazio edo irudi hori eman gabe nola betearazi. Nola saiestu hori. Horre bai aipatu da igual, diru laguntzen tramiteekin batera eskatu ditekela, eskaera egiterakoan, bukaerako memoria eskatzerakoan, horre badaudela igual diru laguntzekin lotutako momentu batzuk eta horre eskatu litekela. Orokorrean bai aipatu dezute genero ikuspegia txertatzearena baliagarria eta positiboa dela, horre aterako lirateken irakurketek gero zemaitza izango luketen hori aztertu beharko litzateke, baina genero ikuspegiak ematen ditun gurutzaketak interesgarritzat jo dituzue. Aipatu da, eta hori uste danetan esan dezutela, datuak eguneratzea zaila izango dela. Datuak orokorrak aldakorrak diralako, nolabait hezitzaileen errotazio handia dagolako, eta izan beharko litzatekelako igual, momentu jakinetan antolatu beharreko esku hartzeekin lotutakoa. Oso aldakorra dalako egoera. Etengabe eguneratzen beharra ere, lan mardula da eta lan astuna igual askontzat, ez da? Datu aitortuek zalantza, hor aipatu dezue, fidagarritasuna. Azken finean, datu aitortuak dira eta askotan diru laguntzekin lotuak. Hor bai aipatu dezue, fidagarritasun hori, ez dela oso argia. Eta osatu beharra aipatu dezue beste behaketa edo neurketekin. Izan diteke ez metodologia, izan diteke udalekin programa barruan egindan eskola kiroleko neurketak iteko metodologia, izan diteke bata edo beste bat. Tamaina handiko herrietan, datu horietan abiltzea lan ikaragarria. Baina, hor ere esan dezue, fokalizatu ere egin ditekela. Egin diteke lanketa, jardueraka, egin diteke lanketa auzoka, hor badauka tresnak, hori nolabait egokitzeko aukera, ezta? Alderdi kualitatiboa. Alderdi kualitatiborik ez dago. Eta hor, alderdi kualitatiboa dago hortan, aipatu dezute,
beharrak, hau da, elkarte hori edo klub horietako beharrak jasotzeko eremuren bat egon hoteliteken. Igual desplegable moduan, horrelako aukera batzuk eman da. Baina, igual komeni dela elkarteek aukera izatea, ze behar duten nolabait islatzeko. Euskararen adierazle sisteman jasotako adierazleak ere hor daude, eta horiek erabilgarri izan beharko lukete tresna hau elikatzeko orduan. Bikoiztu beharrian datuen eskaera, hortik ateratzen diran datuak erabilgarri izan beharko lirateke. Esku hartzei dagokienez, leheno esan detena, esku hartzeak igual momentu jakinei lotuta egin beharko lirateke, esan deten bezala aldakorra dalako egoera, eta gero erakunde handiagoei eskatzen zaizue, esku hartzeak garatzeko baliabideak ere eskura jartzea. Zeharlerrotasuna ere aipatu da, talde baten baino gehiagotan, hori litzake helburua, lanketa hau gai hauek zeharlerrotasunez lantzea, ez euskaratik, baizik eta euskaraz, ezta? Eta, lanketa integrala egitea, udaleko hainbate atalen artean. Eskatu da ere, esku hartze posibleen gida, eta hor, adibide bat aipatu zen, etorri berrientzako harrera protokolotxo bat. Aurra etorri berrientzako jardueretan txertatzeko, begiralentzako nolabiteko jarraibide batzuk. Hori adibidez, hori izan diteke eskaera konkretu bat. Zertarago izan diteke baliagarria tresna bateratu hau? Praktika honak identifikatu eta danon artean sozializatzeko. Izan diteke baliagarria formazio beharrak identifikatu eta planifikatzeko. Herri mailan, ze egin diteken formazio orokorrian, begirale edo ezitzaile horiei begira. Argazki komuna dutenen artean sinergiak lortzeko, elkarlana bideratzeko, konpartitzeko, trukatzeko. Edo ezaugarri komuna duten artean, baten batek esatezun, perspektiba hartzeko, besteekiko gu nola gauden. Konparazio hortarako ere izan diteke baliagarria tresna. Begirale elebidunen poltsa osatzeko, eta gero herrietako euskarazko aisialdiko eskaintza osoa ezagutzeko eta partekatzeko. Gure herrian ez daukagu jarduera hau, baina igual aldameneko herrian badaukagu. Horrelako baliagarrietasunak aterazian, horrelako esku hartzea baino gehiago zertarako izan diteken baliagarria, eta haue dira esango nuke, haue dira talde lanaren ondorio nagusiak, horrela labur bilduta. Ez dakite zuekin zenuten lanari erantzuten ote dion honek, edo, bestela, helaraziko izkizu dudana dela, zuen ekarpen guztiak jasota ditugu, paperean daude, dinamizatzaileen taldetako, dinamizatzaileen horriak eta bildumak jasota daude, eta horiek emuni pasako izkiogu, beraiek ere hortik Excel edo tresna horren 2.0 bertsioa prestatzen joateko. Eta nire aldetik, hoxe. Eskerrik asko, Helene. Zer baino lehen, bakit gaur gutxinez zuetako biren urte betetzi dela. Zorionak, espero ez ondatzia zuen eguna, eta besteren bate baldin badot artean, zorionak horre. Eskerrik asko, Helene, atzo ingenuen talde lanaren ondoren, feedback bilera luze xamar bat bazkala horretik, eta barrituta gelitu ginen zenbat ekarpene ontzian talde guztietan, parte hartzea handia omen zan, eta, hor, zuezadet erantzule, mila esker horretik. Jasoko ditu Elujarren apuntiak, baina a priori ja detektatu ditugu guretzako dian etxeko lan batzuk. Aipatu dituen beste kontu batzuk beste batuntzako dia, guk guriak hartuko ditugu behintzat. Eta bakizue, aigala etengabe jokatzen sinpletasunaren eta baliagarritasunaren hor, nahi zuena. Olatu hortan surfeatzen, slacklinean, nahi zuen jarduera aukeratu, baina hor gabiltza oreka lan horietan. Dana dela zuen ekarpenetatik ikuste dugu
modu nahiko errexen eta gaina baliagarritzat joezue, eskualde eta herri mailako bereizketa bat itia, batez ere Araba, Nafarroa iparraldean, Nafarroa mendialdean, dauden testu ingurutarako, eskualde mailan jokatzen den eremutarako, baina eraberian ikusi du baliagarri izan laikela irei edo haundi edo ertainetarako auzokako lanketa nahi dutenean, bai? Batez ere geografikoki o kulturalki bereizita dauden auzotarako. Orduan, iruditzen zaigu sinplea dela, ez duela gehiegi eskatzen, eta ematen ditula datu baliagarriak. Hola, pentsatzen nahi une oro, ados? Terminologia are gehiago fintzen saiatuko geha, zui entzun da. Aztertuko ditu genero ikuspegia jasotzeko moduak. Ontza bat eman dezue, jaso izana, baina, bakigu. Hor badaola ez binario, emakumezko, gizonezko, sexua, generoa, hainbat termino daude, berriz joko deu dakitenen gana, eta gure surf ariketa horretan, sinpletasuna, baliagarritasuna, hartuko deu erdibideren bat, ikusteko ze datu behar deun, baliagarri izango zaiguna, gainerako eremutan, jarduerak nola antolatzen dira, ez? Antolatzen dira gizonezko, emakumezko eta ez binario, edo, ingo dugu, erdibideren bat, eta saiatuko gea ezer eskutatzeko mokazik gabe, praktikoak izaten. Aztertuko dugu ehondalako eskaera bat, zorionez, inork ez du eskatu sinpleago izatea, tresna. Baina eskatu dute batzuk ez komplikatzeko gehiago. Nahikoa lan eukiko dutela horrekin. Baina horregon badago eremu bat, aukerazkoena ez, derrigorrezko nahitaezko edo aukerazko datuenena, eta horrek igualen mandakiguke jokuren bat, datu gehiago eta entzun dugu hemen jardunalian oso zaila dela datuak lortzia, baina lekuren baten erresa baldin bat eta datu gehiago jaso nahi baute, gehigarriren bat, hori jasotzeko aukera aztertuko da nola sartu, tresnan, eta saiatuko eraberian datu aitortuek dazkaten mugak edo fidagarritasun faltak mitigatzen o txikitzen neurri batean. Datua lortzeko zailtasuna nabariak izan dira, gehienon aldetik, ponenten aldetik erantzun dugu, eta ikusiko dago moduri dagoen arintzeko. Eta eraberian, datu jasoketa hori, beste prozesu batez ere igual kirolian, atzo detektatu genuen, aldunditan, kirolak, udalekuak, hor beste datu bilketa bat daola, jasotzen dela datu batzuk, ikusiko duzu aukera dagoen integratzeko guriakin. Eta jarriko dugu, bersioren baten badauzkago adibide batzu jarriko ditugu adibide gehiago, datu hauetatik ze esku hartzetarako bideak ikusarazten zaizkigun, agertzen zaizkigun, zingo dugu kasuistika guztia aztertu, baina, bintzatola printza batzuk zuen sormena aktibatzeko, jarriko ditugu. Eta atzo jasotako galdera tekniko edo terminologiko guztien inguruko fak bat edo galdera, ohiko galderen tartetxo bat ere gehituko diogu tresnari. Eta hori dana esan dut, hau pasagabe, ez? Guau, erra. Albiste txarra daukat, tresna hau ez da izango mundua... nuna hone ez dakit. Hemen neon, hau dana, zalo izuet lehen, Eta bain, albiste txar batekin nator, tresna honek ez du balioko mundua konpontzeko. Alegia, udaletan, eukitzak ezuen arazoak, antolamendu arazoak, zehar lerrotasun falta, eta hori dana konpontzea, ez dator. Bakidala elementu berri bat gure bizitzan, gure sisteman, lan sistemetan, eta horrek biztaratzen ditula lehenotik datozen arazoa, baina harkatu, horrek ez ditu konponduko, arazo guztik, Oaingoz zeu kontemplatzen behaketa daturi jasotzia, hor atzo ikusi genitu nahi bat bestelako ekimen, udalekinekoak eta bestelakoak,
lagin formatuan eta leku batzutan, kontestu batzutan, eremu batzutan hartzen dian behaketa datuak, komplikatu da dianak lortzen, ezin danak modu masioan planteatu, baina, bueno, daudenekin integratzeko ematen du aukerarik tresnak orduan. Tresnak ez ditu olako eremua jasoko, baina kombinatuta hor egon daitezken bestelako lanketa era beste datu batzuk, nik uste badola eremu bat lan egiteko. Zan asko aipatu asko, baina ez dakit, ikusentzunezkoak hor daude, Ez dakit nire hauek edo gaztek dakasuen etxian, baina nire ikuspegi partzialetik bintzat, denbora askotxo hartzeu. Igual, eskolan zenbazan uneko 14? Orduen uneko 14 baino, igual, gehixio, eskolan baino gehiago igual pasatzeu, bai? Eta hor, etorkizun nian, edo gaur egun nian, irikitzen zaigu eremu bat, jorratu nahi badau, sustatu nahi badau, simpli ez dana, precisamente, neurtzen eta aztertzen. Eta ez da izango ere tresna hau, gazten erabilera, beraien artekoa, jardueraz kanpo aztertuko duna, ez gurasoenena, ez atzo bezala, ez dakit, beste neurketa hortan, uste partidetako ikusleen erabileraren neurtzen zala, hoi ez da izango. Hau da, esan bezala, okazio dauka tresna honek, ateatzeko argazki bat, argazkirik ez daukan herrian, eta eskolaz kanpoko jardueraren eremu hori jorratu nahi duen herrian, lehenengo argazki bat atea, eta detektatzeko, non dauden pistak, sustapen lan horiteko, edo irizpide batzu markatzeko, bide bat markatzeko. Ados. Eta batez ere aur gazten ezagutza unibertsalizatuta da hon eremutarako da. Bakite gondiala atzo, beste eskaera batzuk, baina, hau hola kotatu genuen tresna hau, eta ikusiko beste errez lortu daiteken beste daturen batekin beste zerbait zabalago aiteko aukera da hon, baina a priori hau dian mugak. Orduan tresna hau izango batez ere, hauentzat, lehenengo planuan, udalarentzat edo eskolaz kanpoko jarduerak kudeatzen ditun antzako, herri batzutan nola izke hezkuntza mailak, herri txikitan ezagit elkartiak emango duen herri guztia, elkarte bakarrak, euskal, horrentzako lehenengo planuan, eta orokorrago ikusita ez dakit zenbateraino zabalduko da, erabaki gabe da, herri guztietan, hemen komentario batzukin iradokitzen da, danetara zabalduko dela, hori argitu gabe da, nik uste atera daitezkela ondorioak danetan zabaldu gabe, danetan tresna aplikatu gabe, leku jakin batzutan zabalkunde ertain batekin atera daitezkela eskuhartze orokor zein lokaletarako pistak, orduan, hori torriko da aurrera. Ez dakitatua ez ditxuk aipatuzun pilotaje, erabilera pilotuak, proiektuen erabilera pilotuekin, eta hortik ondoriak atatzea, ez dakit hau izango da bide hori hartuko duen beste aukeretako. Eta gorazteko, taldia izango da ardatz, eta taldiakin batera entitate maila eta ezitzailea. Batez ere horra igea fokua jartzen tresna honekin. Eta luzen hijo. Atzo batzuk etzen duten ikusi ze maitza klase ematen dituen datu jasoketa simple batek, eta gure nahi abintza da simpletik, datu jasoketa simpletik, maitza asko ateatzea jutia. Orduan, hemen ikusten dugu gure arraldeko adibidea hartuta, adintarteka, ez hitzaileak ze ezagutza daukaten, eta zenbat iten dieten euskeraz parte hartzaile. Esan bezala datu zera adintarteka banantuta, bestelako datu zenbat talde dauden, zenbat taldekide guztira herrian, eta bar. Baina datu orokorrez gain badaukagu, fin jokatzeko aukera bat tresna honekin. Eta joan gaitezke, emaile bakoitzean, adintarte bakoitzean, dauzkan talde guztiak ikustera, eta talde bakoitzean ze aidain gertatzen. Eta hemen ikuste dago, udal musika eskolan, ez dakit, pianoko irakasleak ez dala gai,
euskaraz jarduera emateko, erabilera oso txiki dela, bai? Eta udalekoa da, ez dakit horrek emateigu pistaren bat, ez da? Edo hemen, ikuste dugu hezitzaileak, talde batzutan hezitzaile bat baina onlaike, orduan, soilik jarduera euskaraz emateko gaidian hezitzaile osatutako taldetan, bai? Erabilera 97 dela, bai? Baina, hoiek emakumezkoa bakarri balia, erabilera 99 igotzen da, bai? Ba, horrek ere, ez dakit, igual, pistaren bat ematen dugu, ez? Bai, atzoko talde batzutan ikusi genitun, gure adibidearen jarraiki, ze pista eman ditzaken, zarrastu eman ditzaketen, hainbat datuk, tresnatik ata daitezken hainbat datuk, eman dakiguke bide, esku hartze jakin batzuk diseinatzeko, ez? Adibidez, gure adibidean oinarrituta, azkar aipatuko ditut, voluntario gehienak gizonezko heldu adinekoak direlako izango da, hor azaltzen den datu bat. Zaida gertatzen, ez, voluntariatzakin. Atzo arazo batzuk ikusi genituen, hau beste arazo bada, igual. Gelditzen nahi dean voluntario bakarra adinekoak eta gaina gizonezkoa diala, eta, bueno, horrek igual eraginen bat zerbait eragiten nahi da, herri arralde horretan. Beste datu batek eman digu pista, aztertuko du administrazio publikorekin ze finantziazio harreman daukaten? Elkarte horretan, entitate horretan, agian klausulen aukera aztertu ezakego, ezta? Ez da gitu, kriston diru laguntza jasotzen badu, udalaren espazioak ere biltzen baditu, eta ez dakiz zaitik ez badu zerbitzu euskaraz ematen, edo ez baditu hezitzaile euskaldunak hartzen, igual jarri lizke, irizpidatzu. Genero ikuspegiakin zein da, igual euskaraz gizonduz programa bat montatuko dugu. Ero ikusi ezakegu zer gertatzen nahi dan jarduera feminizatutan. Ez dakit, gure adibidean, gimnasia ritmikoan erderaz jarduten. Ez dakit hori dan sektoriala, da dan arraldeko arazo bakarrik. Baina, bueno, ematen du aukera futbolaren mundua, futbolian, gure adibidean, gutxi erabiltzen da, hor ez dakit nola da hone referenten kontua, referentzialtasuna, ez dakit futbola erdaluna da, ez, kontrakoa da, euskara planak batez ere futbolian daude, bueno, eman dakiguke pistarik, bai? Udalak onartu ez dakit bere hezitzaileak, udalaren nominan dauden batzuk gai ez izatea, euskara emateko jarduera, hori ere emango digu, pista hori emango digu maitzak, tresnak, bai? Nera bezaroan, adintarteka ez aztertuta, gure adibidean gesten, eta adibidea da, eta apropos diseinatutako adibidea, baina irutzet ez dela oso utopikoa, bai? Nera bezaroan jetxin da, arralden ere bai, erabilera. Zitzaileak iguala dira, gehienetan, zea da gertatzen hor. Nera beak eragina dukate azitzailearen gan, hauek adibide beste inkestia, baina erakutsi nahi genuen, datu jasoketa simple batek, ze hori nik uste datzo nahiko orokortua izan zala iritzi hori, simple izanagatik ere, ematen du aukera ondorio asko ateatzeko eta esku hartzeak diseinatzeko pista asko jasotzeko. Ados? Eta bukatzeko, urrengo pausuak zeintzuk izango dian, zuei entzun da Elbiarrekoen apuntia jasota ingo dugu egokitze lan bat, tresnan. Eta atzo bidarrak aipatu bezala, eukiko dugu gure proiektuan, hau sortzeko proiektuan tarte bat prototipatzeko, edo bintzat proba batzukiteko 4-5 herritan, atzoia pare batek interesa azaldu zuten. Besterik balego, hor dauzkezue gure Eider eta Bion emailak, emaila pasa, eta inaitugu 5-6 proba, 3 lurralde desberdinetan, 3 o 5 berdin zait, o 4 o naiz. Testu inguru soziolinguistiko desberdinetan, ikusteko zenbaterainoko baliagarritasun tresnak.
eta gure jomuga uztaila da, uztailan ja entregagarri bat eduki behar dugu, diagnostiko tresna formatuan eta jarraibide gida formatuan. Bai, nahi dunak eta beharra sentitzen dunak, ez dakit atzo baztango izteten zuniela plan estrategikoa inda dokatela, eskolaz kanpoko jarduetarako eta oso ondotoriko zaiela, beira, saiatuko gaia irailean behaien eskura jartzen. Bai? Eta gero etorriko dira, etorkizuneko, nire gomendia da, probatzen hastia, eta ze aldaera etor daitezkeen, etorkizunean, ze garapen teknologiko eduki dezakeen tresnak, interneten oinarrituta, kontrako iritziare jaso esan atzo, ez zela dala praktikona eta zuek gehien erabiltze zuen eta mundu guztia dakila eta ez azteko zeakin, kriston eraikuntza digitalekin, eraikin digitalekin. Eta horrekin batea, etorri beharko dira, beste maila batzutako erabaki, proposamen, bai edapenerako, bai esku hartze, ez dakit, masibotarako, hizkuntza irizpidetarako, eta bar, olako erabaki batzuk. Denboran juningea, ez dut izorratu nahi ez zuen bion eguna eta ez besteuna, eta isilingo naiz, bai. Atzo entzun zintuztegun, eta pres gaude entzuteko, baina ez igualoain, bidali e-mailak, ekarpen zehatzen bat bali maukazu eta eskertuko dugu, bai? Zuen onerako izango. Esker. Eskerrik asko zuei, Denis Elortza eta Elena Armentia, jartzen hauten ni hor 5 minutu falta direnean presio egiteko. Eskatu diate favorez, bukatzen joan daitezen, jarri hor gibelean, eta orduan jakintza zuen urrengo izlariek ikusten manauze hor, bazterriar, dazkazuela 5 minutu, bale? Akabatzeko, hori da gure aurtengo sistema. Bueno, esker mila, Denis eta Heleneri, aintzeinera segituko dugu, eta urrengo izlaria aurkeztuko dizuet. Mikrofonak eta batik kendu eta bertzeri paratu bitartean, aurkeztuko dizuet, Izaro Arruti Agirre Urreta. Hizkuntza eta irakaskuntzako formazioak, gazte ekoliderrak programa bezalakoekin osatzen joan da Izaro Arruti, jasangarritasun eta lidergotza gaiak soziolinguistikaren alorrarekin uztartuz. Gainera, eraldaketa soziala bilatzen duten hainbat ekimen eta erakundetan voluntari lanetan aritu da Izaro. Emaus, Alternatiba Bizi edota Giza Eskubideen zinemaldian. Izaroren ibilbide profesionala, Kroma erakundeko proiektu soziohezitzaileak dinamizatzen, zein koordinatzen hasi zuen, Mundukide Fundazioan GEIKOP, gizarte eraldaketarako hezkuntza kooperatiboa proiektuan ibili da, eta Euskara Abentura Espedizioan 3 urtez aritu da, bai begirale, bai koordinatzaile. 2022ko irailetik, Badalab, hizkuntza berrikuntza laborategian lanean ari da. Eta Izarok, hemen, eta orain, eginen duen hitzaldia da, hezkuntza soziolinguistikoa Euskal Herrian, han eta hemen dauden material eta baliabideen bilketa, azterketa eta sailkapena. Mikrofonoa ja behar den lekuan jarrita hortxe dugu, hortaz, egin dizaiogun ongi etorria, txalo batekin, Izaro Arruti Agirre Urretari. Eskerrik asko. A ber, bai, funtzionatzen du ez? Bale, primeran. Bueno, hasieran uste nuen ere burua aurkeztu beharko nula, baino, listo, indute. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, bai hemen presentziak izatenak, online zaudetenak, eta antolakuntzako guztiei ere bai, azken momentura arte hor PowerPointarekin eta laguntzen ibili dira. Eta, aipatu, aurkeztean joan lan hau duela 2 urte irakaskuntzako master amaierako lan baten testu inguruan egin genuen, nik eta Sandra Prieto Lasartearrak. Jarraian 2021an, Txillardegi sarietan lehen saria irabazi genuen, eta hortikan gero publikazio batzuk ere egin dira. Etorkizunean bokazioa dauka, lan honetatik abiatuta, edo lan honek forma eta erabilera ezberdinak arditzan, guk duela 2 urte azitxo bat jarri genuen, eta azken 2 urte hauetan ez dugu berariaz lan honekin jarraitu,
beste lan batzutan ibili gera Sandra eta biok, baina bokazioa da, ekosistema horretan eragitea, tresna hau baliagarria izan dadin eta jendeak erabildezan. Azpimarratu ere bai, behin eta berriz ikusiko dezute hezkuntza hitza, irakasleen inguruan ere hitz egingo dut, azpimarratu, inorrez bildurtu ez dadin, bere gairaian hezkuntza formalean somatu genuen hutsune bati aurre egiteko egin genuen ikerketa lan hau, eta hezkuntza formaleko testuinguruan gauzatzen da. Hala ere, erronka soziolinguistiko guztiekin gertatzen den bezala, badakigu hezkuntza formalak bere horretan ezin diela erronka askori aurre egin, orduan, ideia da, hemen aurkeztera noan ikasketak eta tresnak bestelako eremuetara zabaltzea eta baliagarriak eta estrapolagarriak izan beharko lukete hezkuntza ez formalean eta eskolaz kanpoko beste hainbat eremutan. Aurkibidea, egitura nahiko klasikoa eta besterik gabe, helburuekin hasiko naiz. Ikerketa honen helburuak hiru ziren. Orduan, lehenengoa zen soziolinguistika eta hizkuntza ekologia gaiak lantzeko barraiatuta zeuden material horiek eta baliabide horiek biltzea, aztertzea eta sailkatzea. Ikusten genuelako materialak bazeudela, esan bezala barraiatuta, bakoitza bere testuinguruetarako eta beharretarako sortuta. Bigarren helburua, hezkuntza formaleko agente ezberdinek ze pertzepzio eta iritzi zeuzkaten lanketa horien inguruan, soziolinguistika gaiak eta hizkuntza ekologiako gaiak lantzearen inguruko iritziak, eta hirugarrena, egindako lanketa hori, nolabait hezkuntza formalera helaraztea. Hemen berriro azpimarratu beharko nuke sarreran esan detena, ez? Hezkuntza formaleko testuinguruan gauzatzen da ikerketa hau, baina, azken aurrera pausoetan, gero aipatuko ditu zeintzuk izan diran azken urteko aurrera pausoak, hor saiakerak egin dira hezkuntza formaletik tresna hau gehiago garatzeko, baina aldi berean bilketa hori edo bilduma hori, sortu genuen bilduma hori, alik eta irekiena izan dadin, alik eta librena, eta edo zeinek egin dezan bilduma horretan ekarpena. Gero, hiru helburu horietatik, marko teoriko bat zehaztu genuen, landa lanera salto egin aurretik, eta marko teoriako ondorengo lau galdera hauei erantzuten zien, pixkat terrenoa jartzeko. Eta marko teorikoan lehenengo, aztertu genuen Euskal Herriko gazteen profil soziolinguistikoa. Eta hor ateratzen, dagoeneko nahiko ezagunak diren bi hutsune, ezagutzaren eta erabileraren arteko hutsunea, eta gero, hizkuntza jarreretan gazteek asko aurreiritzien bidez aurre egiten dietela, eguneroko tasunean dauzkaten hizkuntzarekin lotutako hartu emanei. Gero, marko teorikoan, soziolinguistika eta hizkuntza ekologia terminoak ere definitu behar izan genitun. Soziolinguistikaren kasuan zertxo gehiago kostatu zitzaigun, hainbat eta hainbat definizio topatzen genitulako behin eta berriro, baina bazeuden aldaigai batzuk, aditu batzuk adostasun puntu batera iristen ziren. Soziolinguistika hitz egiten dugunean eta gehiago hezkuntzara bideratzen badegu, kontuan eduki behar dugu soziolinguistika tresna bezala ulertu behar dugula, bai. Azkenan, euskal komunitateari ezagutza soziolinguistiko batera sarrera eman behar badiogu, soziolinguistika eduki horiek tresna bezala funtzionatu behar dute, bai. Hiztunarentzako estrategikoak izan behar dira, hiztunak bere burua eta bere errealitatea hobeto ezagutzeko eta errealitate horretan eragiteko. Orduan, tresnaren ideia hori, ezagutza datu sinpletatik haratago, eta hor bilaketan gustatu zitzaiten, adibidez, Arrasateko ikastetxe batean soziolinguistika definitzen zuten termometro bat balitz bezala, edo askotan entzun izan dut, hizkuntzaren medikuntza. Hori ez, tresna bat izan dadin,
hizkuntzaren osasuna edo neurtzeko, eta neurketa horren ondoren, ze ekintza egingo ditugu edo, eta hori, tresnaren ideia hori. Eta hizkuntza ekologiaren kasuan, definizioa, eman genion definizioa gure lanerako izan zen, hizkuntza aniztasunaren biziraupenerako faktore eta tresnak, nolabait bioaniztasunaren biziraupenerako faktore eta tresnekin elkarrizketan jartzea eta elkarre elikatze horretarako jakintza eta tresna multzoa. Gero zer diote adituek, hori ere marko teorikoan aztertu genuen, eta hau batean defendatzen dute hizkuntzaen soziolinguistikaren eta hizkuntza ekologia gaiak lantzeak hiztunekin eta hizkuntza formalean beharrezkoa dela, estrategikoa dela edozein hizkuntzaren biziberritzerako. Eta azkena, zer diote kurrikuluma, hor aztertu genitun EAen, Nafarroako foru aldundian eta iparraldean, Frantziako France Educazionen barruan erabiltzen diren kurrikulum ezberdinak, eta ikusteko biltzen genitun material horiek ze puntutaraino betetzen zuten kurrikulumek eskatutakoa edo. Metodologia hauxe izan zen, elkarrizketa hainbat egin genitun, gero agente norbanako eta erakunde hauekin egin genitun elkarrizketak, landa-lana, eta gero bai erabili genitun ere ikerketarako deskribapen fitxak deitu genion tresna simple hori, eta edukien taula, sailkapenerako eta material horien edukiak zehazteko. Eta, zuzenean salto egingo dut emaitzetara, jarraian ondorietara, eta, azken urteko aurrera pausoetara ere bai. Emaitzak, 3 bloketan banatzen dira, 3 helburu ziren, helburu bakoitzeko emaitza bloke bat. Lehenengo helburua hori, material eta baliabideen azterketa, bilketa, azterketa eta sailkapena, eta horra aipatu, guztira 169 material eta baliabide bildu genitula, landa-lana, ez dakit zehazki, baina ez dakit, hilabete terdiko edo landa-lan bat izan zen, eta material eta baliabide kopuru hori bildu, aztertu eta sailkatu. Jarraian, bildutako hori horren nondik norakoak deskribatzeko deskribapen fitxa batzuk sortu genitun, eta hemen mugituko naiz, lehen ere ikusi dezute, baina deskribapen fitxa adibide bada, material bat hartu, eta hor deskribatzen saiatu ginen material bakoitzaren formatu, egile, helburu, metodologia, eta aldagai horiek ere egokitzen joan ginen materialaren arabera. Jarraian, bildutako guzti hori deskribatu ondoren, sailkapena, nola sailkatuko dugu. Eta hor, zalantza askoren ondoren, erabaki genuen 3 aldagaien arabera sailkatzea. Formatua, modalitatea, eta gero edukien araberako sailkapena. Orduan, formatuaren arabera ideia bat egin dezazuen, ez da ikusten, ez? Bale. Nik hemen daukatxule da zuek ideia bat egin dezazuen. Hemen aipatzen detenean formatuaren araberako sailkapena, da zerrenda luze bat, materialena, eta hor formatuaren araberako sailkatzen ditugu material guztiak, adibidez, testuliburuen atalak ea diren, testuliburuak berariaz diren, tailerrak diren, liburuak, irakasle edo ikastetxe zehatzek sortutako materialak diren, katalogoak diren, unitate didaktikoak, aurkezpenak, proposamen sortak, jarduera sortak, online baliabideak edo ikusentzunezkoak. Gehiago ere badaude, estadistikak, atlasak online, blogak, jarduerak edo ekimen publikoak, interesguneak, espazio fisikoak, esku horri gida edo dekalogoak,
ikerketa lanak eta inkesta soziolinguistikoak eta hitzaldi esanguratsuak. Orduan, atal horietan banatzen ditugu formatuaren arabera, jarraian esaten dugu, formatuaren arabera sailkatuta, goazen modalitatearen arabera sailkatzera. Eta hor, modalitatearen arabera sailkatzen dituguan, lau ataletan, lau aukera daude. Irakasleak ikasleekin lantzeko material eta baliabideak, zuzenean. Gero ere, badaude, zerrenda oso luzea da, kanpo eragileek ikasleekin lantzeko materialak, kanpo eragileek esaten denean dira aholkularitza enpresak edo aisialdi taldeak. Kanpo eragileek irakasleekin lantzeko material eta baliabideak, eta irakasleak autoformaziorako material eta baliabideak. Eta hirugarren sailkapena izan zen edukien araberakoa. Eta hor oinarritu ginen Heziberri 2022ko planean aipatzen ziren helburuetan edo eduki motetan, eta 10 eduki mota zehaztu genitun, eta hemen ez dezu ikusten, baina da, taula handi bat, material guztiak alde batean, eta goran eduki motak. Eta segun zen materialek ze eduki mota betetzen duen, ekixarekin markatzea. Eta eduki motak izan ditezke, kontzeptu soziolinguistikoak, hizkuntza ekologia, hizkuntza aniztasuna eta hizkuntzen egoera munduan, euskararen ibilbide historikoa, euskararen biziberritze prozesua, azken 60 urtetako ibilbidea, Euskal Herriko egungo egoera soziolinguistikoa, eta bar, horrela 10. Hori lehen helburuari dagokionez, sailkapen hori egiten dugu, formatua, modalitatea eta edukien arabera. Bigarren helburuari dagokionez, emaitza batzuk ere baditugu, Euskal Herriko ikastetxeetan soziolinguistika eta hizkuntza ekologia lantzearen inguruko pertzepzio eta iritzien inguruan. Hemen, elkarrizketak edo lana egiten hasten geranean, topatzen gera, UEMak bere garaian edatu programaren barruan egin zuela dagoeneko diagnostiko bat, lanketa horiek hezkuntzan nola egiten ziren ikusteko, eta Kike Amonarizek 2019an ere eskola hiztunbila jardunaldietan beste diagnostiko bat ere egin zuen. Orduan, elkarrizketan jartzen ditugu pixkat bi diagnostiko horiek, eta guk beste pertsona eta eragileekin egindako elkarrizketak. Eta, guztietan bat egiten dute ondorengo puntu hauekin, ez? Soziolinguistika eta hizkuntza ekologiaren lanketa hezkuntzan gaur egun nahiko eskaxa dela, eta sakontasun gutxikoa. Lantzen da normalean euskalkien gaia lantzen da, gaur egungo euskararen egoera ere lantzen da, baina saiakera gutxi egiten dira hori mikrotik lantzeko, bizipenetatik eta emozioetatik, maila horretara jaisteko lanketak gutxi egiten dira. Alde handia dago ikastetxe batek lanketa honi ematen dion garrantzia eta horretarako dauzkaten materialen artean eta beste ikastetxeen artean, ez? Hor landa lana egiten hasi ginenean, eragile askok zuzenan esan zuten, joan ikastetxe honetara edo joan bestera. Erreferentziazko eskolak nahiko argi zeuden eta horrek emaitza honetara garama. Irakasleek lanketaren oso alde daude, irakasleak prest daude, gogotsu daude, lanketa hauek egin nahi dituzte, eta ulertzen dute beharrezkoa dela, esan dugun bezala, ez? Euskararen biziberritze prozesurako ikasleek tresna hauek izan ditzaten. Irakasleen formakuntza falta, elkarrizketetan ikusi dugun beste gauza bada, irakasleek interesa edukiarren ez dakitela nundik tira, ez dakite nundik hasi, eta aipatzen dute askok ere normalkuntza mintegiekin ez dela nahikoa, eta betikoa ez, ez dela formakuntzak ez liratekela izan beharko soilik euskerako irakasleentzat, ikastetxeko irakasle guztientzat. Bere garaian duela 2 urte ikerketa egin genuenean ere, ikusi genuen iralen adibidez berariaz ez zegoela
hezkuntza soziolinguistikoaren inguruko berariazko formaziorik. Bestelako formazioetan lantzen zen gai baza, baina diez hor sortzen den materiala ezin izan genuen eskuratu, ez delako publikoa. Eta materiala mailakatzeko eta egokitzeko eskaera. Irakasleak prest daude, gogoa daukate, formakuntza falta dute, eta gainera, anabasa horretan, material pila horretan, mailakatzea eskatzen dute, eta material batzuk egokitzeko eskaera. Hizkuntza ekologiaren presentzia gutxi, elkarrizketetan ikusi dugu batzutan kontzeptua ere ez ezaguna zela, edo ez dela oraindik oso ongi ulertzen. Eta, kanpo eragileen presentzia nabarmena. Ikusi dugu ikastetxe askok eta asko kontratatzen dituztela kanpo eragileak lanketa hauek egiteko, lanketa hauek gauzatzeko ikastetxeetan, eta hori, eta kanpo eragileak ere eskaintza zabala daukatela eta egokitzen doazela eskaintza hori. Eta, hirugarren emaitza, gure ikerketa lanean aurre ikusita ez zegoen helburuetako bat zen, baina elkarrizketetan sortatu zitzaigun aukera edo gomendatu ziguten interesgarria izan zitekela Euskal Herritik kanpo lanketa hau nola egiten den edo behatzea edo ikertzea. Eta hor, Galiziako Nel Bidal eta Olga Obeixol, Galizierako irakasleekin hartu emanak eduki genitun, eta hauek izan ziren, atera ziren emaitzak. Badirudi, Galiziako kasuan, testuliburu, ez testuliburu guztietan, baina testuliburu askotan, kurrikulumean berariaz aipatzen den lingua ez soziedade 5. bloke hori bere horretan islatzen dela eskuliburuetan. Koherentzia hori ematen dela. Jarraian, testuliburuak osatzeko erreferentziazko materialetan badirudi ikastetxe ezberdinek detektatuta dauzkatela, ez? Eskuliburuaz aparte zer gehiago, baliabide hauek. Helarazi zizkigutenak ez ziren guk Euskal Herrian topatu ditugunak bezain beste, gutxiago dira, baina bai somatzen zen, zentzu horretan koordinazio hori, ez? Erreferentziazko materialak zeintzuk ziren argi zituztela. Kanpo eragileen presentzia ere badago, Galizian ere baliatzen dituzte aholkularitza enpresak eta horrelako lanketak egiteko, eta, 3 horiek, orokorrean. Eta ondoriekin jarraituko dut, eta ondoriek jarraian gehitzen diet, azken gogoeta edo proposamen pixkat ausartago bat edo, ondorietatik tiraka. Orduan, lehenengo ondorioa da, naiz eta hasierako bilaketa horretan, material eta baliabide bilaketa horretan, soziolinguistika alik eta definizio zabalenean ulertu genuen, alik eta material gehien bildu nahi genuelako, jarraian ateratzen dugun ondorioa da, eta berriro, soziolinguistika tresna gisa ulertu behar degula, eta bilatzen ditugun eta erabiltzen ditugun material horiek benetan funtzio hori bete behar dutela. Tresna baliagarria izatea. Hortik ateratzen den gogoeta da, hor ere definitu beharko da, emaitzetan aipatzen den mailakatze eta sailkatze horretan, lehen etxiez, ze materialek bermatzen digu, benetan tresna gisa erabiliko degula eta ez eduki soi bezala. Bigarren ondorioa da, kurrikuluma eta testulibururen arteko desorekak ematen direla. Testuliburuetan ikusi dugu, Heziberri planean aipatzen dira helburuak, hiztun osoak lortze aldera, soziolinguistika gaiak lantzearen beharra, eta horiek aipatzen dira. Testuliburuetan zer topatzen dugu? Testuliburu askotan soziolinguistika gaiak eranskinetan kokatzen dira, edo kultura atalaren barruan hor nonbait nahasten dira. Oso gutxi dira, hizkuntza eta gizartea, edo euskera gizartean, edo munduko hizkuntzak, bezalako atalak
txertatzen dituztenak beraien testu liburuetan. Eta zentzu horretan, kurrikuluma osatzea jartzen du hemen, gehiago egiten genion erreferentzia Nafarroako eta iparraldeko kasuari, eta irakasleen erreferentzia kurrikuluma izatea, ez? Nolabait, testu liburuetan gaur egun guztiz ezin dugulako bermatu lanketa hori ematen dela. Hirugarren ondoria, irakasleen formakuntza akademiko eta pedagogikoaren beharra. Hor, pedagogikoa azpimarratu nahiko nuke, ulertzen dugulako edozein gai sozial lantzeak badakar, eduki formakuntza hori akademikoa izatetik pauso bat haratago joateko beharra. Azkenan soziolinguistika eta hizkuntza ekologia gaiak lantzen ditugunean, gai sensibleekin lan egiten dugu, eta gatazkatsuak izan daitezken gaiekin. Orduan irakasleen formakuntza pedagogikoa ere izan beharko lukela iruditzen zaigu, eta horko azken gogoeta irakasleen formakuntza osatu, eta babesguneak bermatu, ez? Babesguneena pedagogiarekin dijoa lotuta. Hor bai aipatu, kanpo eragileek badituztela irakasleak formatzeko tailerrak, baino ikasleekin zuzenean egiteko dituzten tailerrekin alderatuta oso gutxi dira. Eta lehen aipatu duten, iralen somatu genuen hutsune hori bere garaian. Kanpo eragileen presentziaren beharra, ikerketaren hasieran espero ez genuen bezala, konturatu gera, ondoritako bada, beharrezkoa dela kanpo eragile horiek hor egotea, lan hori egiten, betiko irakasleak ez diren beste pertsona batzuk noizbenka ikastetxea etortzea beti da aberasgarria, baina horrek ezin du kendu egunerokotasunen irakasleek gai hauek lantzeko egin beharko luketen lana. Gauza batek ezin du bestea ordezkatu. Eta hortik ateratzen dugun azken gogoeta hori, ez? Saretze hori. Bilketa egin genuelean irakasle askok, bildu genituen irakasleek sortutako material propio batzuk. Eta hori irakasleek esan ziguten, ostra, eta bai, hau bildu nahi dezute, eta uste dezute hau beste ikastetxe baterako baleagarria izan daitekela edo, ez? Eta ikusi dugu, bai, izan litekela, ez? Hori bilduma batean biltzen dezunean, dena izan daitekela gutxi gora bera baliagarria, eta orduan kideen arteko saretze hori ikusten genuen beharrezkoa. Beste hizkuntza komunitate batzuen ereduen garrantzia, ez? Guk Galiziako kasuarekin egin dugun bezala, erreferentzia horiek bilatzen jarraitu liteke, gaur egun dauzkagun teknologiekin materialak errez itzuli daitezke, edo itzuli gabe ere ulertzen badira, beti izango da interesgarria gai hauek beste hizkuntza komunitateetan nola lantzen diren ikustea, eta horiek estrapolatzeko moduak topatzea. Eta azkena, aipatu gure ikerketaren hasieran hutsune zehatz bati erantzun nahi geniola, eta landalana egiten joan ginen heinean ere ikusi genuen. Irakasleek interesa daukate, formazio falta daukate, badakite materiala badagola, sailkatuta nahiko lukete, bilduta nahiko lukete, horri erantzutea zan gure helburua, material hori biltzea, sailkatzea, eta uste dugu zentzu horretan ekarpen esanguratsua izan zela, izan beharko lukela, eta lan honek jarraipena eduki beharko lukela. Eta jarraipen pixka bat eduki du, ez dakit zuetako zenbatek ezagutuko dezuten hemen erakusten ari naizen baliabide hau, web horri hau. Eskuak altxatzea eskatu nahi nizuen, baina. Aurrera pausoak izan dira, paperezko bertsio hortatik erakutsi nahi nizuena, baina ez dana proiektatu, paperezko bertsio horretatik bertsio digital batera eta sistematiko batera pasatzea. Digitala online delako, eta sistemikoa, ere bilatu nahi genuen, badakigu bilduma ez perfektu badela, eta beti izango da,
lehen Helenak eta Denisek aipatu duten bezala, ez? Egunero ja motz gelditzen da, egunero daude ekarpenak, eta horrek lan asko dauka, ez? Hori eguneratzeak lan asko dauka, baina, bueno, albideratu nahi genuen horretarako aukera. Orduan, martxoan jarri zen bilduma hau soziolinguistika klusterraren web horrian eskuragarri, bertan material guztiak digitalizatzen dira, eta bilaketa ezberdinak dira posible. Formatuaren arabera, modalitatearen arabera, eta edukien arabera. Berez, web horri erakutsi nahi nizuen, baina ikusi dut, ez dula funtzionatuko. Orduan, web horrira sartzea animatzen zaituztet, eta hor saltxeatzea. Web horriaren implementazioa soziolinguistika klusterra, Mondragon Unibertsitatea, ikastolen elkartea, IAMETza, berak egin duelako implementazio informatikoa eta nire artean egin dugu. Eta, bueno, zintzotasunez, datu kuantitatu batzuk ere partekatu nahiko nituzke, azken 2 hilabetetan baipatu 500 bat bisita inguru eduki dituela bilatzaile honek, 250 erabiltzaile ezberdin ibili dira, eta bataz beste, minutu bat igaro dute erabiltzaile horiek bilatzaile honetan bilaketak egiten. Zintzotasunez esaten dut, datu hauek 1000 modutara interpretatu daitezkelako, eta baino lagunduko digutelako, etorkizunera begira, tresna hori nola hobetu nahi dugun hausnartzera. Web horria, bilatzailea, eta beran ere aipatzen da. Helbide bat dago, eta plantilla bat ere badago. Bokazioa da hemen ekarpenak egitea, hemen bolkatzen joatea, soziolinguistika eta hizkuntza ekologia gaiak lantzeko baliagarriak ikusten ditugun baliabide guztiak. Eta amaitzeko, besterik gabe, gonbidapena luzatu hezkuntza formalean eta hezkuntza formaletik kanpo martxan dauden eragile, ekimen eta norbanakoek tresna hau erabil dezaten, elika dezaten, eta ez perfektua da, aipatu duten bezala, baina indarrak bateratuta eta tresna bat edukita guzti hori kanalizatzeko, abia puntu interesgarria eta polita uste dut dela, eta besterik gabe, hor jarri dizuen ere helbidea, hori da nire helbidea, eta orain zalantza baldin daude, argitzeko prest. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Izaro, hitzaldiagatik. Hurbiltu bazitizke favorez ona, orain boixe, zuk erran bezala balima dago zalantzari, balima dago galderarik, momentua da, hemen zaudetenok esku altxa, hurbilduko dizugu mikrofonoa, eta online zaudetenok, YouTubeko txatean idatzi, eta nik mugikorrean jasoko dutzuen galdera, Izaro hori egin alitzateko. Nahi duzuenean, zuena da hitza. Hortxe, lehenengo galdera. Egunon. Kaixo. Nik ekarpen txiki bat eta galdera bat. Ekarpen txikia momentu batin esantzu kanpo eragilean presentzia interesgarria izan daitekela, ados. Bino nik horrei gehituko nioke, ze gu gurian azkeneko 20 urtetan alain dugu. Garrantzia handia eman diogu saio horiek herriko eragileek ematiai. Alegia, bertako euskara elkarteko gazteenek gazteenak izatea gure gaztetxoekin soziolinguistika zaritzen dianak, azkenean erreferente bihurtu daitezkelako beraientzat, ez? Hoi, ekarpen gisa. Eta galdera, aipatuzu behin bino gehiotan, irakasleen formakuntza, nik ulertu dut dagoneko irakasle dianen formakuntza zaizinala. Eta galdetu nahiko nuke, ia aztertu zuten irakasle gaien formakuntzan barruan, ze garrantzi ematen zaion, zenbat lantzen den, soziolinguistika gazteekin nola landu horri. Eskerrik asko ekarpenangatik. Ez da zerbait gure ikerketan landu genuna, baina nik nire bizipen pertsonaletik master hori egin detelako, soziolinguistikak dauzka kontatuta 2-3 saio,
gaur egun, edo nik ezagutu nun hartan, irakaskuntzako formazioan zerbait oso puntual eta nahiko isolatu bezala lantzen da. Eta beharraren inguruan hausnarketa egiten da, baina iristen denean momentua, eta ze tresnarekin jungo gera, ikastetxetara ze tresnekin jungo gera. Eta nik uste, beharra ja masterrean bertan somatu genula, behar hori zegoela gu irakasle izango ginelako, nik irakasle izan nahi nun, eta esaten nun, nik gai hauek landu nahi ditut, berdin du ingeles, frantses irakasle izango nahi zen, txip horrekin joan nahi dut ikastetxetara, eta ez nekin nundik hasi, edo, hortikan, behar pertsonal batetik, eta ikusten nun, ikastetxean ere ikusten nun hortatik abiatzen da. Eskerrik asko. Mertzerik? Egunon, pixkat informazioa osatze aldera, ez? Iralen duela 2 urtetik ona R9 ikastaro ematen da, eta edukien ahoskotasunaren inguruan da ikastaro hori, eta edukien 1,5%, Iraleko kurrikulunaren 1,5% soziolinguistikari eskaintzen zaio. R600 ikastaroan ere soziolinguistikako atal batzuk ematen dira, ez sistematikoki, baina eman egiten dira. Eta ero, jakin ezazuen, trimestre honetan soziolinguistikaren inguruan Iralen lanketak bat abiatu dugu, eta datorren urtean modu transversalean ematen diren 4 ikastaroetan, R300, 600, 900 eta 900 soziolinguistika landu ingo da. R900 berebiziko garrantzia dauka, hor materialak sortu egiten dituzte irakasleak, eta arlo horri heldu ingoko diogu. Besteko barik, bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko, jaken du jate. Ez entzuten da. Bai, hori, eskerrik asko ekarpenaren gatik. Justu lehen aurkezpenera atera horretik ere Imanol Epeldirekin elkartu naiz, eta berak ere aipatu dit, ez? Duela 2 urtetik ona asko aldatu dela, eta asmoa dela hemendik aurrera ere gai horiek berariaz lantzeko. Negia duela 2 urte ikerketa egin genuenean, esan bezala lana 2 hilabete inguru izan ziren, eta hor ere beti kontuan eduki behar dira prozesuan dauzkazun zailtasunak, ez? Garai hartan ez genitun topatu edo harremanetarako eduki genuen pertsonak etzizkigun behar bezala helarazi, baina poste naiz guzti hori egiten bada gaur egun Iralen. Hemen, beste galdera bat. Bai, nire galdera baino gehiago gogoetatxo bat. Poste naiz alde batetik hizkuntza ekologia moduko konzeptuak agertzen direlako, uste dut horren falta izan dela aspalditik. Eta gogoeta egin nahi nuen, ingurumenari buruzko gaiak aspalditik lantzen dira, eta hizkuntzak ingurumenaren atal dira. Gaur egun hainbat hizkuntza galtzen ari dira, eta gehienetan izaten da ekosistema bat ondatu dugulako, eta ekosistema horren barruan egon diren etnia, nazio, kultura guztiak ondatu egiten ditugu, eta hizkuntza galdu egiten da. Orduan, egile asko dira defendatzen dutenak ingurumena lantzeari, edo ingurumena beri buruzko gaiak lantzen direnean, hizkuntzen ikuspegia be txertatuta egon beharko litzatekela. Holan ikusten dozu, edo zure iritzia egin nahi nuke horretaz, ustez garrantzizkoa da. Bai, hor, ikerketarekin hasi ginenean, nahiko argi geneukan soziolinguistika terminoa osatze aldera, eta ikusten genitun material berrietan, ikasliburu berrietan, nazten zirela pixkat hizkuntza ekologiaren gaia lantzen, ikusten genuen ere, adibidez, ez dut aipatu, baino edukien taula horretan, ez, hizkuntza ekologia bada edukietako bat, eta hor hasi ginean ikusten, bazeudela material batzuk, bazeukatela bestelako aldagai hori, eta horiek nola sailkatu. Orduan hasieratik bai ikusi genuen, soziolinguistika eta hizkuntza ekologia biak aipatu behar genitula, eta nik ikusten dutena da lanketa horiek orduan eta gehiago egiten dirala. Duela gutxi, aurten joan naiz Garabidek antolatzen duen ikastetxeetan, Errenterian antolatu izan duen ikastetxe ezberdinetan bioaniztasuna eta aniztasun linguistikoaren gaiak
nolabait lantzeko tailer batzuk, eta uste dela oso potentea, ikasleek hizkuntza-aniztasunera iristeko eta hausnarketa batzuk egiteko bioaniztasunetik hasten zarenean, ikasleen erreakzioa izaten da bestelakoa. Eta horrelako tailerrak uste oso baliagarriak direla, eta nik batzuk ezagutzen ditut, baino asmoa edo gogoa litzake horrelako gehiago egon daitezen. Nik ikusi ditutenak behintzat, eta ikasleekin egonda, oso erreakzio eta emaitza onak dauzkala. Bertze inork, galderarik? Online ere inork ez du galderarik, hortaz, hementxe utziko dugu, esker mila, Izaro, plazer utza zuen zutea, eta txalo handia zuretzat, eskerrik asko. Hartu denbora lasai, behar duzun guztiak jaso, eta hurrengo izlariari eginen diogu ongi etorria, aurreratu digu Izaroia, Imanol Epelderekin aritu dela lehen, eta bera izanen da, hurrengo hitzaldia eskainiko diguna, eta pres baldin bada bentzat, hortxe Imanol, txalo handi batez hartuko dugu, Imanol Epelde Pagola. Eskerrik asko. Egunon Imanol, eta ongi etorri, solasian hasia intzinetik aurkeztuko zaitugu. Bai. Bakarren batek ezagutzen ez bazaitu. Imanol Epelde Pagola zarauztarra, euskal filologoa da, bigarren hezkuntzan irakaslea eta hizkuntz normalkuntza teknikaria izana azken 20 urteotan. Gaur egun Donostiako Iralen irakasle lanetan dabil, euskal filologian lizentziatua izateaz gain, multimedia komunikazioa masterra egin zuen eta literatura en la era digital masterra ere bai, Bartzelonan. Eta Imanolek bere hitzaldian galdera bat planteatuko digu. Eskolak bakarrik ezin badu, norekin bai? Zurea erantzuna, eta txalondi batez hartuko dugu gaurko bigarren izlaria. Imanol Epelde. Eskerrik asko. Zura ekartze baldin badia zen. Bai, izenburua hortxe daukazue, eskola bakarrik ezin badu norekin bai. Izenburu hau jarri nion, hitzartze hau egiteko eskatu zidatenean, badire hilabete batzuk eta hurrengo egunerako esan zidaten, izenburu bat behar diago da. Hauxe, botanun, zozo xamarra izenburua. Bidean, zalantzan egonez beste izenburu batekin, bakarrik loez, egizue, jarraipena, lagunekin bai. Baina, ez dakit, udaltopen formalismoak eta gordetzeko eta akaso egokiagoa. Azteko eta behin, zoriontzen hasi nahiko nuke, euskalgintzan ari garen guztiok, uste dut, eguneko lan egiten ari garela, eta elkar gutxi zoriontzen dugula, beraz, aurreneko hitzak zuentzako, zoriontze aldera. Eta diagnosi txiki batekin abiatu nahiko nuke, garapenak zehar kalte asko ekarri dizkigula biztan da, digitalizazioak, migrazioak, gizarteren likidotzeak, kontzientzia linguistikoa diluitzen ari zaigu, eta nahikoa ziur esan dezakegu, onaino ekarri gaituzten politikek ez gaituztela eramango harago. Ni proposatzera natorrena ambiziotsua da, ez dituzte zer berririk ekarriko dudanik, baina bai planteamendu gogotsu batekin natorrela, herri erronka bat, herri bakoitzak izatea hizkuntza proiektu bat, hizkuntza plangintza bat. Zergatik, biztan da, eskolak bakarrik ezin du euskararekin, bakarrik ezin duen bezala hezkidetzarekin. Eskolak ezin ditu berak bakarrik ikuspegi kritikoa duten ikasleak sortu edota feminismoarekin sentsibilizatu dutakoak. Eskolak bakarrik ezin du esaldi mitikoa aldatuko bagenuke, honako hau ere esan daiteke, udalak bakarrik ezin du. Mugimendu sozialek ere muga nabarmena dituzte, eure bakarrik ezin dutelako, edo alderdi politiko batek berak bakarrik ere ezingo luke tamainako erronka heldu, ez? Elkarlana beharrezkoa eta hori azpimarratzera nator. Nik hezkuntzan egin izan dut lan, hezkuntza dut pasio, bizigai, hori gehien ezagutzen dudana, beraz, garbi jakin beharko genuke hezkuntzan zer egin behar den, baina horretarako, uste dut ezinbestekoa dela, hezkuntzaz zer ulertzen dugun definitzea ere, hezkuntzaren zertarakoa garbi jakitea. Nik ulertzen dut alduntze pertsonal modura,
ahalduntze kolektibo bezala eta eraldaketa sozialerako tresna gisa. Hezkuntzatik gizarteko egoera onartu daitekelako edo aldatzen saiatu. Horretarako, hezkuntza komunitatea ahaldundu behar da, hezkuntza komunitatea sortu herrietan. Hezkuntza denon beharra eta egin behar dela jakinerazi. Hezkuntza hobetzea ardura soziala da, denona, ikastetxe bakoitzaren mugak gaindituz. Kontua da, hezkuntzak datozen garai aldakor hauetan, imaginatu dezagun euskaldun bat 2040an, nire semea 4 urteko adibidez, eskolan hasi berria, 21 urteren bueltan aterako lan mundura edo gizartera, esan dezagun, zer topatuko du hor, ze aurkituko du hor. Ze irakatsi behartzeio orain eskolaratu den bati, 2040an euskal hiztun aktibo, jakitun, zintzo, jator, guapo eta fededuna izateko. Ez dakigu zehazki zer beharko duen, baina izan beharko du sortzaile, jakin beharko du taldean lan egiten, kompetentzia instrumentalak beharko ditu, ez edukiak bakarrik, adibidez informazioa aurkitzen, informazioaren gizarte honetan, kritikatzen, sistematizatzen, autonomoa izaten, ikasten jakitea, kompetentziarik importanteena, segunare 21. mendean, gizarte aldatzen denean ere denok ari gara eguneratu beharrean, etengabeko ikaskuntza batean, eta ahozkotasuna, ahozkoa. Hello Siri eta OK Googleen garaian, zer esanik ez. Kontua nola lortu hori. Eskolak nola lortu dezake hori. Plazeretik landu beharko luke hori eskolak hasteko eta ben, eta ez Euskara irakasgaian bakarrik. Aurrekoan Euskara abenturan aitu zian gaztei egin zien inkesta moduko bat, esan ez Euskara ikasgaia nola bizi izan zuten edo ze sentipen zituzten Euskara ikasgaiarekiko, bai, eskolan eman zietenarekin, eta gehienek esaten zuten, ez dira hitzoiek zehazki, baina bai aspergarri samarrak ziala, adiz tauletara mugatuak eta erlatibo eskotazu juntiboetarak emanak. Hori hola da, Euskara ikasgaiak akaso aspergarriak ere badira, baina Euskara ez da Euskarako irakasgaietan bakarrik erakusten, gainuntzeko ikasgaietan ere bai. Eta ikusi besterik ez dago, nire 13 urteko semea nola joaten den eskolara, ze ilusio eta pasiorekin. Berezkoa da ikasteko pasioa, ikasketa soziala eta emozionala da berez, pedagogia sensualagoa eta akaso sexiagoa behar dugu, humoretsuagoa. Eta hori lantzen da, nire ustetan, hitz eginez, parte harraziz, gauzak eraikiz, eta gustatzen zaienetik sortuz. Ze gustatzen zaie gaztei? Sortu ezagun hortik. Izan bideo edizioak, irratiak, telebistan, zerki, argazkintza, komikiak, eskulanak. Eskulanetan gustora ditu da. Atzo entregatu behartzun lana eta... Harridura itzuli behar dugu eskolara, ustekabea, ikaskuntzarekin emozionatzeko, harritzeko eta ondo pasatzeko. Sinistuta irakasle zoriontsu batek mundua aldatu dezakela. Edo naiz eta ezerrez aldatu, norbera aldatzen bada, dena aldatzen dela. Gitarra jotzen dakiten irakasleak behar ditu, eta ez C bat titulua daukatenak ingelesean, edo ez hoiek bakarrik, ez genuke hori bakarrik baloratu beharko, gitarra batekin klasera sartzen denak, transmititzen duena, beste zerbait delako, beste emozio batzuk eta beste bizipen batzuk sortzen dituelako. Kantu baten indarra eta kantu baten magia ezin dira kuestionatu. Mezu bat eman genezake hitzez edo kantu bidez. Esan genezake euskal kultura kontsumitzeko hitzez edo kantu bidez. Gure hizkuntza ez dago hila, euskaldunak bagara 750.000, horietatik gehienak. Euskara sostilaik kontsumitzen ez dutenak, orain argirakigu zenbatek. Euskaraz kontsumitzen du 4 euskaldunetatik batek. Non ezkutatzen dira 500.000 euskaldun, benga armairutik atera ditzagun, ezagutu arren euskaltel eta euskalokela. Baldakigu euskal kultura existitzen dela,
eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxo boteaz, baina hause da daukaguna. Ez badugu egiten egin dezakeguna, eta gauza bat daukat esan beharra. Euskara sortzen den guztia ez da kakazarra. Zatoz eta esaidazu behingoz, zein liburu irakurri duzu euskaraz azkenekoz, ez banabil gaizki, segurazki. Igual izango da makilak iski, ezagutzen ditugu euskaltel, euskalmet eta euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxokoteaz, nahi baduzu zerbeza batekin irakurtzeko plana, hartu Fermin Etxegoienen autokarabana, bihurtu nahi baduzu literatura egia, hartu Miren Agurbea beren kristalezko begia, baztertu dudak, baztertu mugak, lehen esaldia irakurtzetik aldatzen dira ohiturak, eta jainkoarren entzun euskarazko musikaarren, Pascal Irigoyen ezpada txuma murugarren. Gure musika jarraitzeko derrigorrean, instalatu badok APP-a mugikorrean, ezagutzen ditugu euskaltel eta euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxopoteaz, non eskutatzen dira 500.000 euskaldun, benga armairutik atera ditzagun. Eskerrik asko. Beraz, eskolak egin beharko luke, eta genuke ez eskola bakarrik, plazeretik, begirada landuz, hezkuntza zerbait bada begiratzen erakustea delako, arreta non jarriko den erakustea, eta arreta krisian dago, begirada krisian dago gaurko gizartean, gaurko eskola ere, azeleratuta bizi da, ez du denborarik, eskolak ez ditu, nire ustetan egiteko gehiago behar, denbora askatu behar du, arnaza askatu behar du, eta arnaza behar du eskolak, ez du arnazgun euskararekin bakarrik izan behar, denborarekin ere bai. Katixa Dolarek argian idatzi zuen artikulu batean aipatzen zuen berehalakotasun larritik askatzeko, asko gustatu zitzaidan. Hirugarrenik, pentsamendu kritikoarena, hezkuntza gizartea eraldatzeko baldin bada, Bell Hooksen idea batzuk ekarriko ditut, gizarte demokratiko batean bizitzea eskubide innatoa dela uste dute askok, eta ikasleak estatu quoari leial izateko ezten ari gara, horrelaxe ez egintuzten gu eta horrelaxe ari gara. Elkarrezketa da bidea, galderaren pedagogia bat, Paulo Freireren bidetik, ikasleak eta irakasleak euren bizitzako komunitatearen arazo praktikoak ebazten aritzeko, ikasegoeretan gaur bete-betean kokatu genezake hau. Hezkuntzaren balio eta helburu nagusia da mundu desigual eta injustua, etiko eta elkartasunezko bilatzea. Eta laugarrena, irudimena. Irudimena behar dugu eta beharko dugu, eta ez zaio denborarik eskaintzen irudimenari, baina irudimena beharko dugu krisi ekosozialari erantzuteko, krisi energetikoari heltzeko eta krisi linguistikoari erantzuteko ere. Guk ere, irudimena beharko dugu diskurtso baikor eta ameslari bat sortzeko, kontakizun bat behar dugu. Kontakizun likidoen gizarte honetan, lehen bat sindikatu batekoa baldin mazen, sindikatu batetara afiliatzea baldin mazen 18 urterekin, Hilkutxan afiliatutako sindikatu horren bandera eta guzti lurperatuko zuten eskuak gora kantari. Gaur ez, gaur egun
bat izan daiteke Steilasekoa aurten, urrengo urtean elakoa, eta hemendik bi urtera kokotera nioen, eta sindikatutatik atera ez. Konpromisoen garaia, gutxera era, mugikorretako aplikazioen instalatu, desinstalatuen parekoa iruditzen zait. Testuinguru honetan, euskarak eta euskal hiztunok behar dugu amets dimentsio bat. Zantzu apokaliptikoa hartzen ari den etorkizun batean, gizarte justuago baten aldarria egin genezake hizkuntzan oinarrituta berdintasun mezu bat eman mundu eta herri hobe baten ametsa. Kontakizun horrek izan behar du herri mailakoa, herri erronka bat horregatik. Hizkuntzak lotuko duena hizkuntza proiektu batek, apustu bat, norabide bat, ilusio bat, mezu bat, gogo bat, herri amets bat, poz bat, euskarazko hiri hezitzaile bat sortzeko. Besteak beste, elkarrekin herri mailan erantzun ditzagun galdera batzuk, hezkuntzari buruzko galderak, baina ez dagozkionak hezkuntzari bakarrik. Demagun, buruketa, denontzat. Ikasgelan 20 ikasle dauzkat. 20 horietatik 4 dira etxetik euskaraz datozenak eta euren artean euskaraz egiten dutenak. Nik gelan kokatze baldin baditut 4 euskaldun horiek mahai beraren bueltan, gelako erabilera 120koa izango da. Aldiz, nahazte baldin baditut, erabilera 100koa izango da, kasik. Alda, igo dezagun pixkat planoz, edo dronaren efektuarekin, 60 ikasle baldin badauzkat ikastetxe batean, maila berean, nola egingo ditut gelak, nola banatuko ditut gelak. Errebindikatzen ari baldin bagara arnazgunen garrantzia, zergatik ez eskoletara eraman, zergatik ez eztabaidatu horretaz. Nola ebatziko dugu, behingoz, publikotasunaren inguruko eztabaida antzu, nekagarri eta mingarria. Kastola publika, zein egiten dio mesede honi. Nola bateratuko ditugu komunitatea ulertzeko moduak. Noiz kontatuko dizkiogu elkarri gure sekretuak ikastetxe batean zerbait ondo ateratzen baldin bada, zergatik ez du jakingo besteak zer atera zaioen ondo eta zerrez. Herri hau denok ari gara ezten, ez eskolatik bakarrik, ez eskola batetik bakarrik, eskola bakoitzaren hizkuntza beharrak baino, herriaren hizkuntzaren beharrak zeintzu diren jakin beharko genuke ikuspegia zabalduz, eta egin ditzakegunen zerrenda bat botako dut hemen. Zergatik ibili behar du ikastetxe bakoitzak harrera protokolo bat egiten, herrira iritsi berri direnekin, denok batera egin baldin badezakegu bat. Dagoeneko sortuta dauden foro eta taldeen arteko elkarlana sustatu genezake, elkarren berri izan, sikiera zer dagoen herrian jakin. Elkarrekintzaren inguruko informazioa jaso, ahozkotasunarena, galderen garrantzia, hau eskoletara gero eta gehiago ari da heltzen, ahozkotasuna lantzearen beharretik, elkarrekintzaren bidez, jakintza, ikasle, irakasle denen artean eraikiz, horrek nolabait ere irakaslearen rola eta ikaslearena demokratizatu eta berdintzen ditu, eta ere berean erabilera handitzen. Irakasleak galderak egiten dituen ere ze motatako galderak egingo ditu. Galdera itxi bat egite baldin badu, ikasleak bai ez, ondo gaizki, txuria urdina, beltza gorria esango du. Nola lortu ikasleak hizketan jartza, baina ez eskolan bakarrik. Aisialdian ere zitzaileak daudenean, lehenko galdera bera, nola egingo ditugu taldeak, nola banatuko ditugu euskaraz mintzo direnak. Nolako galderak egingo dizkigu, nire semearekin igerilekura aurrekoan joan, eta ez zitzailea euskalduna zen oso, baina, eta euskaraz ari zitzaien, oso jator, baina egiten zituen galdera guztiak ziren hitz bakarrekoak, nola lortuko dugu horrela erabilera handitzea. Galdera esploratzaileak eginez, adibidez, zergatik galderak erabiliz edo dana alakoak, baina akaso behar dugu beste betaurreko batzuekin begiratu. Agente bihurtu behar ditugu aurre eta gazteak. Funtsezko ideiak haiekin eraiki behar ditugu. Nire herrian, azkeneko 2 urtetan, igual 20 parke berritu dira, galdetu zaila aurrei, nolako parkeak nahi dituzten. Gaztei, nolako guneak nahi dituzten, gaztei zekintza nahi dituzten. Eta agente bihurtu behar ditugula. Hizkuntzak eskolako muga gainditu behar ditu eta ikasleen aisialdian kultur kontsumoan edo kultur jardueretan islatu behar da. Herrian euskara erabiltzeko guneak eta uneak propio sortu, berez ezbaitira sortuko. Elkarrekin egin behar ditu
olentzeroak, zergatik ez, edo azaroaren batak eta hilen gauak, inauteriak, herri mailan, zergatik eskola bakoitza bere kasara, kulturrekimenak, ez dakit, liburuak erosteko bonuak denen artean banatu edo antzerkiak erakusketa kontzertuak astegunetan ikastetxe guztietatik joan daitezen. Eta gero, soiztek ikertatzea izan, baina ni bintzat askotan herrian noala susto handiak hartze ditut, ze kalea noa lasai, jende gutxi, eta bapatean ehundoko jende pila, zete zer dago hemen, zer gertatzen da hemen, zer idia oparitzen. Gero konturatzen ingeles akademia badagoela. Orduan, ingelesarekin daukagun obsesio hori ere pixkat rebajatu beharko dugu, ez? Gure hizkuntzaren mesedetan. Zarautzek bertsolari asko eman ditu, baina Zarauzko bertso eskolaren egoera nahiko nuke. Judokoarenaren parekoa izatea, hainbeste jende izatea. Niri bertso eskolak asko eman izan didatelako. Elkarlana, nola? Elkarlana ikastetxeen artean bultzatuz, udalaren, euskara elkarteen eta aisialdikoen artean ekosistema koherente bat osatuz, hartara teknikariok ez gara sentituko hain txori malo, eta klaustroaren aurrera joaten garenean gure hitzak ez dira gurea bakarrik izango, izik eta herri erronka horrenak, herri ahots horrenak, eta berdin udaleko teknikariekin ere, ez dezala teknikariak berak bere ahoti bakarrik itzien ezala denon izenean, ez? Eskolak eta eskola orduz kanpoko jarduerak lagun arteak izan beharko luke hizkuntza proiektuaren lehentasun. Utzi komertzioak, utzi beste arlo batzuk, baina ez, aisialdia, gazteak, inguru hori. Eta bukatzeko, beti gelditzalako ondo, eta ez, ekarri zuet dekalogo bat, hau dana laburtzeko. Hartaka norbeite galdetze balde maizue, azte buruan, edurrengo astean, da, epeldez esan zien da, dekalogo bat ekarri zian, ondo gelditza dekalogoarena. Eta uste, balio duela, esandakoaren checklist bat egiteko, ez, ondo ari garen ez garen jakiteko, esandako guztiak, saiatu naiz, 10 puntutan biltzen. Aurrenekoa, abiarazi hezkuntza komunitatea motibatuko duen proiektu kolektiboa, komunitate sentimentu bat sortzeko garaian gaude. 2. Soilik euskeraz biziko den jendea behar dugu euskara galduko ez bada. Hiztunentzat erosoagoa, errazagoa edo gozagarriagoa baldin bada erdaraz aritzea, nekez egingo du gora euskararen erabilerak. 3. Sortu erabilera eremuak komunitatean, eta fokua erabileran bakarrik jarri beharrean, erabilera erosorako baldintzetan jarri beharko genukela fokua iruditzen zait. 4. Prestatu denak hiztun aktibo edo euskararen erabilera eragile aktibo izateko. Lehen esan dudan amets horrekin bustita ekologia, energia, komunitatea. Hizkuntzaren afera birpolitizatuz ere bai, hizkuntzaren auzia politikoa baitza. Eman lehentasun absolutua ahoskotasunari. Hau batez ere eskoletarako da, baina oraindik ere idatzizko mundu batetik gatoz, eta ustut koste egiten zegura horrean, nik lehentasun absolutua izan beharko lukela. Ahoskotasunak, adierazkortasun alantzetik, jariokortasun alantzetik. Oihartzun soziala eman egiten diren gauzei, erakundeak eta familiak inplikatuz, euskarazko bizipenak sortu, udalekutu egin beharko genuke euskararena, adiztauletara baino bizipenak eta sortuz, aditzekin herrimak sortuz, edo aditzekin jokuak eginez, edo danalakoak. Ez ahaztu gure balio motibatzailenetako bat, sormen mundua dela, esan dut lehen, ni bertso eskoletatik nator, eta bertso eskolak eman zian gaur hemen zuen aurrean aitzeko indarra, eman zian lagun artea, eman zian proiektu bat, eman zian ilusio bat, eman zian igurtzia. Nola lortu hori beste terreno batzutan. Eragin eguneroko harremanetan eta ez kanpainetan, eta euskararen eguna antolatze neke gehiegi hartzen ditugula bai eskoletan eta bai eskolatik kanpo ere. Eta bukatzeko azkenekoa euskalduntzeko kultura zaletu. Horrek emango digulako mundu simboliko bat, afektibitate sare bat, kultur komunitate bat, erreferentzia sare bat, modu zehatz batera bizitzeko aukera. Eta, hoxe, urrengo urtean deitze balde maioze, igual
Ez da jarri, zera. Igual kantu bat ingoet, dekalogo egiten. Azken hitza, hau hartu nuen Euskoniusetik, gustatu zitzaidan, esan nuen, bai, begia da ez. Euskaldunekiko identitate sozial altua eta ahalduntze kolektibo altua adierazten duten pertsonek, gutxiago adierazten duten pertsonek baino, ongizate pertsonal, ongizate sozial eta parte hartze komunitario handiagoak dituzte. Alegia, itzuliko dut. Bizipoz handiagoa dugu euskararekin borrokan ari garenok, bai bizipoz pertsonal eta bai bizipoz sozial eta komunitario handiagoa. Sinetxe egin behar dugu, sinestarazi eta hori dena kontuan izan da, euskararen irakaskuntza berpiztu dezagun eta bide batez irakaskuntza ere euskaraz berpiztu dezagun. Eskerra honitz, Manol Epelde Pagola, eta orain, 11-etakoren aintzinetik, galderen txanda luzatuko dugu, nahi duzuenok, mikrofonoa eskatu, eta hurbilduko dizuegu. Batek dena garbi utzi duzula, zelantzarek ez duzula piztu, behituko dugu online, online bai, online galdera bat. Horretu bexaduna, foko pera ongi ikus gaitzaten, ondo dago gazteak protagonista izatea, beraien iritzia jakitea, baina nola egiten dugu beraien gane iristeko, haien parte hartzea lortzeko. Wow. Bai, Hendaian aritu ginen ontaz, klusterrak antolatutako jardunaldi batzuetan, eta adibide batzu jartzen zituzten, ustaritzekoa jarri zuten adibidez. Nola antolatzen zen Lapurtarren biltzarra, eta Lapurtarren biltzarra hori antolatzeko obsesio bihurtu zen gazteak ekarri beharra, ez? Eta uste dut obsesio batero badagoela gazteak erakarri beharra, eta azkenean utzi zuten bertan bera Lapurtarren biltzarra antolatzea, eta gazteak euren kabuz hasi ziren beste modu kabalkadak, edo izeneko zerbait antolatzen. Uste dut, konfiantza gehiago ere behar dugula beraiengan, gauzak sortu ditzaten, eta kabalkada hori antolatu, eta orain ari da Lapurtarren biltzarra berriz antolatzen, gaizki ulertu ez banuen. Baina arrakastaz eta jende askorentzat pentsatutako jaia. Horra uste dute protagonismo hori ez hain ume tratatu eta eman, ez? Eskoletan nik beraiekin lan egin izan dudanean, beraiek ekimena utziz, ez? Beraiek izanek protagonista, gure bilera aspergarrietara ekartze baldin baditugu, ez dira etorriko, hori badakigu. Beraientzako espazio egokiak sortu eta beraiei hitz eman, eta eskatzen zaien hori gero bete dezagun, edo egin dezaten, bai. Bale, hortxe galdera bat. Bakarrik azpimarratu nahi esan dut, zu hitzaldiaren hasieran aipatu duzu ausardia, eta gero esan duzu hizkuntzaren euskararen afera politikara ekarri beharko litzatekela berri, eta hori, edo potilitizatu ez dago zebero erabili duzun, baina, uste dut azpimarratzekoa dela, eta eskerrak emotea zu hitzaldiaitik. Ideia bi horiek ausardia eta politikan indar gehiago eman behar zaiola euskararen gaiari, hori gogo eta hori azpimarratzeko. Bai, eskerrik asko. Ez politikara ekarri, gehiago esan nahi nuen, afera politikoa dela. Hizkuntza autuak egiten ditugunean, testuinguru politiko baten arabera hartzen ditugula batzuk, eta testuinguru horretan kokatu nahi izan dute afera, ez? Bai, eskerrik asko. Ari gara Arnetarran galderen txanda, baina ekarpenak eta hausnarketak eta konpartitu nahi izan ezkero, jakina gustu handiz adituko ditugu, galderak ezpada, edo zer komentario. Badago bertzerik? Kanta bai edo ez urrengo urterako. Bale. Online ez dago bertze deus.
hemen utziko dugu, orain dakizuen bezala 11etako txiki bat izanen dugu, lehenbiziko solairuan prest da dagoeneko, eskatuko dizugu favorez, ordu erdi bat hartzeko, etxekoek zuek ere hartu ordu erdi deskantsurako, eta gero bai, favorez puntual xamar ez puntual, etorri honat, eta jarraituko dugu goizaren bigarren erdialdearekin. Gero arte eta honegin.
Bai. Bai, orain bai. Santxon.
Egunon, berriz ere, espero dugu amaiketakoak on egin izanen dizuela, eta jarraituko dugu, eguerdiko ordu bata terdiak arteko hitzaldi sorta honekin. Hurrengoari ginen dugu ongi etorria, eta txalo batez hartuko dugu, Pello Labegi. Egunon eta eskerrik asko, gure gara etortzeagatik, Pello, estimatua da, bisita. Pello Labegi Baionarra 2016tik goiti Euskararen erakunde publikoan aritua da lanean, aisialdi arloan hizkuntza politika garatzeko azterketa kudeatu zuen, 2020tik Euskal Elkargoko hizkuntza politikako zuzendaritzako misio karguduna da. Euskararen transmisioa eta ikaskuntzako zerbitzuaren arduraduna. Euskarako eskaintza garatzeko dispositiboak kudeatzen ditu, bertzea bertze, haurtzaindegietan eta aisialdi zentrotan. Gaur hemen eskainiko digun hitzaldiari paratu dion izenburua, Euskaraz josta. Entzun dezagun ba, nola jostatzen den, Pello, Euskararekin. Txalo bat, Pello Labegi. Egunon guztiei, nire aurkezpena aski formalagoa izanen da, lehengoari konparatuz, markamenak aintzinetik. Lehenik, 2 segunduz esplikatuko dizuet Euskal Elkargoa zer den, 158 erri biltzen dituen elkargoa da, eta hortan hainbat proiektu politiko lantzen dira, 21 arlo dira, besteak beste, uraren kudeantza, ondarkinak edo biztan da, hizkuntza politika guri datorkigu beraz, hizkuntza politika hortan edo gure zerbitzuari, aisialdi zentroetan euskarazko agera baten garatzeko helburua. Antolatzen gira beraz gure zerbitzuan, 2 helbururen inguruan, biztanleendako zerbitzuen eskaintza elebiduna egituratzen dugu, eta bestalde biztanleen informatzea eta sensibilizatzea dugu xede. Beraz, hainbat dispositibo garatzen ditugu hortarako, eta ulertzen alduzuen bezala, 2 eginkizun hortik ateratzen dira, herri blokeko eragileak laguntzen ditugu, beraz, udaletan ari diren langileak edo zerbitzuak, bai eta udalentzako lan egiten duten elkarte edo beste egiturak. Eta biztan da, hurbileko lujalde animazioa, hau sentsibilizazioari lotua den eginkizuna. Euskaraz josta zer da, label dispositibo bat sortu dugu, eta hau da, azkenan hezkuntza arloan egiten diren, hezkuntza formalan egiten diren lanak edo aintzinapenen ondotik, koherentzian lantzen dugu beraz, euskarazko agera proposatu nahi duten aterperik gabeko aisialdi zentroentzat, dispositibo berezi bat, nun azkenean proposatzen dugun 4 hizkuntza eredu Euskarari leku bat emaiteko aisialdi momentuan, beti ere aisialdi formalizatu horietan, hemen ditzen ditugunak ere udalekuak, azkenan eskolaz kanpoa, eskola eguna ez delarik, oporretan edo gure kasuan asteazkenetan ere halako agera antolatzen da. Beraz, label horren kudeatzeko, biztan da, bada hautetxi komisio bat biltzen da, hauek dituzte dosier edo txosten guziak aztertzen, kandidatura guziak aztertzen, gero prozedura pixka bat aipatuko dut, baina lehenago aurkeztu nahi nituzke, proposatu ditugun edo modelizatu ditugun 4 hizkuntza ereduak edo agera ereduak, hauek biztan da kargu kaier baten edo baldintza bildu batean definituak dira. Baldintza bilduma honek, ez dut dena zehaztuko gaur, baina baditu 5 irizpide. Irizpide horiek dira agera hizkuntza biztan da, edo zonbat denboraz aurrek euskara entzungo duten azkenean, langileen hizkuntza gaitasuna,
komunikazio elebidun baten plantan ematea ere biziki importantea zaigu. Kanpoko eragileak ere ze hizkuntzatan jarduten duten, eta azkenik euskarri pedagogikoak nola erabiltzen dituzten, eta zeinetan euskarri pedagogikoak erabiltzen diren ageraren antolatzeko, edo aisialdi momentu honen antolatzeko. Pentsatzen alda progresio zerbait, nabarira progresio zerbait modeloen artean, baina azkenean ez da bat ere antolatzailearen gogoaren arabera bakarrik, bada ere egoera soziolinguistikoaren kontu bat, egan nahi du, aurrak agera zentrora heldu ziren garaian eta egan dezagun beti frantsesez egiten zaiela, eta ber aurrak etortzen dira gaur egun. Baina hizkuntza nahi dugu aintzinera eman, edo hizkuntza baloratu, beraz, asmatzen da, aur kopuru honekin, nola euskarazko jostatzeko momentu bat proposatzen alden. Beraz, lau modelo horiek, erdizka modeloa, beraz, behar ba, aulena, baina pentsatzen duguna bederen minimo bat aseguratzen duena da, proposatzen duena aurrari egunaren erdia bederen euskaraz pasa dezan. Azkenean, bi talde egiten dira aurrekin, bat euskaraz funtzionatzen duena, eta beste bat frantsesez. Eta atxaldean, biak biltzen dira, eta maneruski, hala pentsatzen baitut, frantsesez egiten dute atxaldea. Aldizka modeloan beste agera mota bat, beraz, nun langile guziak edo ezitzaile guziak euskaldunak diren, eta azkenean agera egiten dute aur euskaldunai, baina ere aur elebakarrei. Gure kasuan frantsesa dakitenak bakarrik. Baina kopuru kritikoa euskalduna delako edo euskara ikasten baitu, pentsatzen da modelo honetan, denei euskaraz egiten aldera eta itzulpen modu batzu antolatzen dira, edo aurrek itzulpena egiten dute haien kider, edo izitzaileek bi hitzez, frantsesera itzuliko dute agindua, jokoa, edo haien postura. Bi modelo horiek kontsediratzen ditugu pixka bat modelo elebidunak, ulertu duzen bezala, bi hizkuntzak presente dira aurraren egunean. Bi azken modeloak aldiz gehiago murgiltze eredua jogatzen dute, beraz, azpikoa hasiko naiz pilaka hau murgiltzean da, aurrari agera egiten zaio euskaraz, eta ejan dezagun kondizioa da aurrak euskara ikastea bere ikastetxean. Eta taldeka modeloa, hau ere bermotakoa da, aldiz zentro osoa usaian, zentro osoa frantsesez funtzionatzen du, eta talde berezi bat sortzen du euskaraz funtzionatzeko. Azkenean, taldeak adinka egiten dira, eta hor ere, hizkuntzarekin bi adin talde bereko bi talde dira. Labelizatze prozedura, egan dizuetan bezala, beraz guk elkargotik laguntzen ditugu egiturak, eta hortarako plantan eman dugu prozedura bat, nun proposatzen dugun egiturek, euskarazko edo hizkuntza arloa edo hizkuntza proiektua gara dezaten haien agera proiektuan. Beraz, lehen parte batean informatzen ditugu, eta hortan gaude gure zerbitzuarekin egunero edo astero egitura berri batzuen ezagutzen, haiekin diagnostiko baten egiten, gure irizpideen arabera neurtzeko ze gaitasun duten euskarazko agera baten egituratzeko, eta bada lan sakon bat egina dena egiturarekin, posibilitateak aztertzeko azkenean. Hor, ereduaren autoa egiten da, zerbitzuekin, hautetxiekin, eta ondotik, akordio bat edo denek adostua dugularik zer dugun helburua, labilizatze eskaera egiten da. Labilizatze eskaera hori
Egan dizuedan bezala, hain zintxolasean Fitesko hautetsi talde batek labilizatze txosten bat aztertzen du, eta kargu kaiera edo baldintzen bildumaren araberako neurketa baten ondotik, erabakitzen du, ea egiturak kargu kaieraren eskaera edo irizpideak betetzen dituen, ala ez. Kasu hortan, beraz, labela ematen zaio egiturari eta orduan pentsatzen alda euskaraz edozein eredutan funtzionatzeko gai dela, 3 urteko labela edo balioa du gure labelak, eta 3 urtero gero berriz diagnostiko bat egingo da, eta neurtuko da ongi doan edo laguntza berezirik behar duen. Kasu batzuetan, egiturak ez ditu oraindik kargu kaieraren irizpideak osoki betetzen, eta horretarako desmartxan izendatuko dugu egitura. Egan nahi du, labelizatze bidean lagunduko dugula egitura bere hautatu duen modeloaren irizpideak betetzen. Azkenik, kasu ematen duguna biztan da, komunikazio moduari ere kasu egiten diogu, zergatik labela badakizue azkenean ez duela funtsa handirik, baizik eta gehiago komunikatzeko modu bat bilakatzen dela. Irakurgarritasun gehiago ematen du euskararen presentziari egitura batean. Bai, uste dut, aski argi gelditzen dela, agian, ikusiko galderetan gero. Beraz, egan dizuedan bezala, egitura batek euskaraz edozein modelotan funtzionatzen duelarik, labela ematen zaio, eta hainbatean autonomizatzen da, bere hizkuntza proiektua plantan emaiteko edo obratzeko. Beste kasu batean, labilizatuak ez direlarik egiturak proposatzen zaie laguntza bat. Laguntza hori, biztan da, kargu kaierari lotua da hainbatean, eta nahi izan dugu laguntza teknikotikat, finantza laguntzak zehazten dizkizugu hementxe. Lehena, Euskara Hezkuntza Proiektuari nola txertatzen duen kasu emango dugu, eta lagunduko dugu egitura ere, bere hainbat helburuetan, hezkuntza helburuetan, hizkuntzaren gaia txertatzea. Bistan da, lagunduko dugu ere egitura, dituen langileak euskarara formatzen. Hortan, simpleki, langileari proposatzen zaio euskarara formatzea, eta formakuntza plan bat, langile ezberdinekin formakuntza plan bat eraikitzen dugu, urtainizeko askotan, eta nun, pixkanaka, hezitzaileek formakuntzan ikasten duten hizkuntza berri hori lanera ekartzea laguntzen ditugu. Beste azkeni 4 puntu horiek anekdotikoak dirudite askotan, proiektua plantan ematen dugularik, baina guretzat biziki importanteak dira, gaitasunaz gai ingurugunea zaindu behar baita, Euskara, frantsesaren ondoan Euskara mintzatzeko, ingurugunearen paisaiaren importantziari kasu ematen dugu, eta hortan zer dira euskarazko euskarri pedagogikoan ukaitea, beraz hortan €150 urteka eskaintzen dugu, liburu, joko edo proposatzen ditugu liburu, joko edo beste euskarri batzuen sortzeko edo erosteko. Bistan da, ejan dudan bezala, euskararen eta frantsesaren arteko oreka zaintzean dugu ateraldiak antolatzerakoan, edota kanpoko eragileak Aixaldi zentrora etortzerakoan, eta hortan ere diru zerbait proposatzen dugu hortarako. Azkenik elebitasun sistematikoa plantan ezartzea egokia baita,
aurrek euskara ikasten dute, burasoek gehienetan ez, beraz jakin behar dute ere, nola zer gertatzen den aisialdi zentro honetan, eta importantea da bi hizkuntzako agerraraztea. Azkenik, animatzailei eskaintzen zaie goizerdi bat, formakuntza goizerdi bat, nun esplikatuko zaien nola jardun euskara ikasten duen publiko baten aurrean. Bistan da, seguraski hemen bezala, lanbide formakuntzak ez dira beti euskaraz, kasu honetan gure aldean ez dira, eta animatzaileek haien lana ikasten dute frantsesez, eta gero publikoaren aurrean euskaraz mintzatzea ez da hain errez edo bederen ohartu gira laguntza berezi bat izan behar zutela. Zortarako ere formakuntza bat eskaintzen da, udako oporrak aintzin, animatzaile talde osoarekin, azkenean hizkuntza proiektuaren aipatzeko, sinpleki. Bukatzeko erakutsiko dizuet beraz gure iparraldeko mapa, herri elkargoan jarduten dugun lurraldea. Bi kolore dira, zergatik eskumena ezberdina baita gure herrialdean, xuriz den lurraldea, kostaldeko lurraldean, herriak berek antolatzen dute aisialdi momentu hori. Beraz, gu herri elkargo gisa, herrien laguntzera goaz. Alde arrosa hortan, barnekalde hortan, Senafarroa eta Suberoa nagusiki hartzen dituen lurralde hortan, herri elkargoak du eskumena. Egan nahi du, gure lankideek aisialdia antolatzen dutela. Eta hortan, baditugu hainbat aisialdi zentro, ikusten alden bezala pixka bat, nun gu haurek antolatzen ditugun, eta importantea zaigu, beraz, hortarako, eredugarri izaitea, beste herrien aintzinean, eta gure zentro guzietan, ditugu gaur egun 10 aisialdi zentro kudatzen ditugunak, eta pixkanaka gaur egun behatzik euskarazko aisialdia proposatzen dute lurraldeko aurrei. Nahi izan dugu Fitesko erakutsi ere garatzen ari girela, ikusten duzue beltzez eta suriz labelizatuak edo labelizatze desmartxan diren egiturak dira, beraz PA da pilaka, murgiltzean direnak, kostaldean baditugu hainbat egitura proposatzen dutenek, aur kopurua haundia delako, erresa zaigu egitura batean euskaraz proposatzea bakarrik. Barnekaldean zailago da, ikusten dituzuen Maule aldean eta Arrosa aldean ditugun bi P horiek pilaka, beraz, murgiltze ereduzko aisialdia proposatzen dute, baina soilik udantzeak urte guzian ez baitute oraindik gaitasuna. Beraz, mapa hori erakusteko pixka bat, gure edadura, proiektu berria da, duela bizpairu urte hasi girela horren garatzen, 10 urteko lan baten ondotik, azterketa hainbat ondotik, eta hor gaude plantan emateko momentuan, eta urrengo urtean azterketa baten ondotik, behar modeloen eraginkortasuna neurtzen halko dugu. Besterik ez dut erraiteko, barkatu txiste guti egiteagatik, espero ulertu dela. Mil esker handi bat, eta laizarte. Mil esker handi bat zuretzat ere, Peio, gurekin izateagatik. Hasi gara, Euskal Herriko hainbat lurraldetako esperientzia onak, praktika onak ezagutzen, Ipar Euskal Herritik ailegatu zaigu lehenbizikoa, jarraian etorriko dezkigu, Nafarroatik eta Araba aldetik ere, eta beti bezala, hitzaldi bakoitzaren ondotik, zuen txanda da, galderarik, hausnarketarik, komentaririk egineko bazenute, oraintxe da momentua, eta oroitu hor online streaming bidez jarraitzen gaituzuenok ere, YouTubeko txatean zuen galdera egiteko aukera baduzuela. Zuena da hitza,
nahi duzuenok. Gustatzen momentu, Luzatu dezaketen dut beste 5 minutu. Bira, eskerrak. Hementxe, aintzina lehenbizikoa, mikrofono hurbilduko dizugu. Bai, eskerrik asko. Ez nahi kuriosidadea ematen dit, ze aur kopurutan ibiltzen zeaten? Balima dauzkezu datuk, gutxi gora bera? Bai, dependitzen du lujaldea eta egiturak. Baina gaur egun, desmartxan edo labilizatuak diren egituretan, gutxi gora bera, 400 bat aur errezibitzen dira. Jakin behar da gero gure aldean osoki desberdina da gure antolaketa, hezkuntza edo aixaldi zentro hau eskolatik argunt desberdindua dela, egitura osoki desberdina da, eta bataz bestekoan eskolatua den aurgaren 15% edo 20 leku batzuetan etortzen da aixaldi zentrora. Beraz, are gutiago erabilia da, momentuko 400 bat aur bai. Bada zerbait. Bertze inor? Bai, txaten ere zomen da galderarik, hortaz, eskarak ematea bertzedik ez, Peio Labegi, mila esker gurekin izateagatik, eta zanuntza. Antzinera eginen dugu, eta hurrengo izlaria mentxe pres ja. Aritz Ibañez, eskerrik asko eta txalo bero batez hartuko dugu. Iruñeko dantzaria eta kazetaria da, Aritz Ibañez Lusarreta. Hedabide haunitzetan lan egin eta kolaboratu izan du, bertzeak bertze, EITB-en, dantzan.eusen, Berrian, Euskal Herria Irratian, Garan, Entzunen eta bar. Azken urteotan, Eusko Kultur Fundazioarentzat ondare inmaterialaren alorrean lanean ari da. Dantzari gisa, Iruñeko udal dantza taldea den Dugunan egin du bere ibilbide nagusia, azken 30 urteotan. Bertan, zuzendaria da 2001 urtetik. Iruñeko hainbat dantza ohituren sorkuntzan bultzatzaile eta eragile ere izan da, euskal dantza, euskara, gazteria, transmisio eta komunitatea ardatz duten esperientziatan ibili da. Aritzek bere izenburuari paratu dio, bere hitzaldiari paratu dion izenburua da euskararen zinta dantza. Euskal dantza, euskara eta komunitatea txirikordatuz. Zurea da hitza, txalo handi bat Aritzentzat. Egun on guztioi, mil esker antolakuntzari eta aukera emateagatik, zoi guztioi horre izateagatik. Ni dantzaria naiz eta esanen duzu agian ze pintatzen duen dantzari bateko lako jardunaldi batzuetan, horiek ez dute hitz egiten, mutuak dira, mugitzen dira, baina hala ere, eskertzen dute hemen egoteko aukera, agian horregatik, hitza baliatzen ez dugulako irudipena dugu askotan dantzariok, euskal kultura deitzen dugun horretan, dantzaren jarduna onartua izan dadin edo zailtasunak baditugula azken hamarkadetan, izatekotan hori folklore kontuak dira, ez dira kultura kontuak, eta horregatik eskertzen du beste hemen egoteko aukera. Hala ere dantzariok aldarrikatzen dugu dantzak baduela edo ekarpena handia egiten aldiola eta izan ere egiten diola, bai herrigintzari, bai kulturgintzari eta baita euskalgintzari ere. Izan ere, elkarrekin dantzan ari garenean, nik behintzat, egonen da beti, agian dantzan modatzen ez denik eta plazer hartzen ez duenik, baina nik plazer hartzen dut eta beste norbaitekin dantzan edo taldean dantzan, iruditzen zei plazer hori partekatua dela eta beraz dantzan ari garenean, gorputz kolektiboaren esperientzia sentsorial horren gozamena hartzen dugula eta hor hasten garela lotura batzuk egiten, ez? Hor dantzan ari garen pertsona horien artean.
Eta horrek komunitate sentimendua sortzeko lehen urratsa gisa uler genezake, ez? Uste dute horrek laguntzen digula hain zuzen ere komunitate sentimendu hori sortzen, antolatzen eta trinkotzen, ez? Ondokoen presentzia baloratu eta disfrutatzeak horrek lehen aipatu dugun, placer hartzea horrek eragiten duela komunitatea sortzen hasteko lehen urrats hori, ez? Bueno, zera hor, Margaret Bullen antropologaren aipu bat ekarri nahi izan dut ona, berak dio, festetako errituek eta berak festarengatik esaten du, eta hainbatetan aipatuko dut festaren kontzeptua iruditzen baitzait garrantzitsua izan daitekela eta aintzat hartzekoa, festetako errituek balore simboliko handia dutela komunitatea irudikatzeko garaian, eta hain zuzen ere horrek berak laguntzen duela komunitatea erikitzeko lehen urrats gisa. Lehenago komunitatea irudikatu behar dugu, eta horrek laguntzen digu hain zuzen ere komunitatea erikitzeko lehen urrats gisa. Ingurukoekin elkartzeak sortzen digun gozamenaren bitartez, komunitatea sortzen hasten garela festaren bitartez, eta guri dantzari hori, zer esanen dugu bestela, iruditzen zaigu testuinguru horretan dantzak ekarpen handia egiten duela. Behin gaia planteatuta, aipatu dut euskararen zintadantzan ariko garela, eta beraz, pentsatzen dut hemen gehienek ezagutuko duzuela zintadantza bat zer den. Zintadantzaren printzipioa da, dantzari bakoitzak bere eskuan eusten diola zinta bati, eta hor musikastearekin dantzariak elkar gurutzatzen hasten direla, eta beraz zintak ere elkar gurutzatzen doaz, eta elkar korapilatzen, eta beraz gurutzaketak eta korapilo horien ondorioz hor hasten da alako ehun bat sortzen, edo tejido bat sortzen, ez? Juan Antonio Urbeltz gure dantza maisuari ikasi diogu txirikorda bat ez dadin askatu, behintzat 3 ari behar ditugula, 2 ariko txirikorda askatzen baldin badugu, ariak deslotu egiten dira bakarrik, baina 3 arirekin egiten baldin badugu txirikorda hori, askatu ezkero, hortan egoten da. Eta beraz, gaurko zintadantzarako ari gehiago edo zinta gehiago ere izanen ditugu, baina 3 ari nagusi eta aurreratu ditut euskal dantza, euskara eta komunitatea. Beraz, gure dantza taldeko jardunean 3 ari horiek erabili ditugu gure zintadantza txirikordatzeko garaian. Aipatuko dizuet azken hamarkadetan gure dantza taldean eta intuizio hutsez aurrera eraman dugun jarduna. Ez da gogoeta handirik izan, baizik eta ikusiz beste toki batzuetan zer egiten ari ziren, hori gurera ekartzen saietu. Lehenengo, aurrekari batzuk aipatuko dizkizuet, hor agertzen diren horiek Eibarko kezkadantza taldeko dantzariak dira, 2005 urtean sortu zuten Arrateko ezpata dantza. Lehenago ziren, Euskal Herri osoan toki askotan izaten diren dantza talde eredu hortako beste bat, gu ere izan garen eredu hori, Euskal Herriko 7 probintzitako dantza kantamen ematen zituen dantza talde horietako bat. Eta hauek 2005 urtean ezpata dantza sortzea erabaki zutenean, egin zuten dantza berezko testuinguru eta funtziora itzuli. Arraten badira testigantzak, askotan dantzak egin izan zirela bertakoak hori galdu egin zen, eta 2005 urtean hori berreskuratu egin zuten, eta gisa berean, arraten biltzen den komunitate horrek ere berreskuratu zuen bere dantza erritu hori zeinekin identifikatu egin izan diren ordutik. Arrateko esperientzia hau arrakastatxua suertatu da, bai haiendako, baina baita Euskal Herriko beste hainbat dantza talderen dako. Ere hor ikusten ditugu, ezkerretik hasita, Beasaingoak, Iruindarrak, beraz gure dantza taldea, Andoaindarrak, Elgoibartarrak, Miarriztarrak, Añorga Donostiarrak esanen dugu, Portugaletekoak eta Sestaokoak. Ezpata dantza hauek guztiak ez dira hausaz sortu dira lehenagotik dantza talde hauen arteko harremanak bazirelako,
Eta beraz, elkar elikatuz eta norberaren emaria bestekin partekatuz, esperientziak eta norberari funtzionatu dioten esperientziak hain zuzen ere partekatuz, erabaki dute dantza talde hauek guztiek ere haien komunitateari zuzendutako dantzak sortzea. Gure arteko harremanak euskeraz dira, euskera hutsean, eta beraz, esanen nuke hor sortu dela Eduardo Apodakak lioken bezala, edo berak asmatutako edo berak ateratako izena erabiliz, gozamenerako partzuergo bat, ez? Euskal Herrian bada ezpata dantzarien gozamenerako partzuergo bat, elkarrekin harremanean gozatzen dugu dantzan eta gozatzen dugu euskaraz, eta beraz hori elikatu egiten da. Beste aurrekari bat dugu, Argia dantzari taldea, ezagutuko duzue agian, Juan Antonio Urbeltzek eta Marian Arregik zuzendurikoa azken hamarkada luzeetan, eta 2008az geroztik haiekin kolaboratzeko sortea izan dugu. Eta bertan biltzen gara Gipuzkoa, Bizkaia, Lapurdi eta Nafarroa Garaiko dantzariak, eta bertan hori okerez banaiz Victoria Eugeniako emanaldi baten aurreko entsaioa da, entsaioetako, emanaldietako harremanak euskeraz dira bertan, eta baita hortik kanpokoak ere, baita festa girokoak ere. Eta Argiaren proiektua esan dezakegu, belaunaldi arteko proiektua dela, hor dantzari gazteak ari dira, 17, 18, 20 urte ingurukoak, horiek haien energia ekartzen diote proiektuari, eta bestetik, helduxeagoak diren dantzariek aldiz, haien esperientzia eta ezagutza gure bi hizkuntzetan, euskeraz eta gure gorputz hizkuntzan, beraz, euskal dantzaren bitartez, eta hor, uste dut hori ere proiektu honek daukan gauza interesgarrietako bat dela. Eta bestetik, Argiarekin guk ikasi dugu, euskal dantza ere herrigintzarako tresna izan daitekela. Lehen ere aipatu izan da, ardura soziala, hori Juan Antonio Urbeltzek askotan errepikatzen diguna, Arturo Kanpionek ere esaten zuen, Euskal Herriaren alde, Euskal Herriaren alde izan gabere, gure komunitatearen alde, uste dut dantzak eta lehen aipatzen duen gozamen horrek eta horre guztiak egiten duela komunitatea sortzeko eta trinkotzeko ekarpena, ez? Beraz, aurrekari horiei segiz, 2009 urtetik aurrera, Iruñan erabaki genuen, antzeko, eibartarrek abiatutako antzeko prozesu bat plantan ematea gure hirian. Hasteko hautatu genuen zeini zuzenduko gintzaizkion, beraz, gure hiriko euskal komunitateari, gu komunitate hori dugu gure jomugan, nahiz eta gero, horko guztiak ez diren euskaldunak, baina beste jende bat ere etortzen den guri ikustera, baina urte horren ingurutxoan erabaki genuen gure dantza taldearen hizkuntza euskara izanen zela, gure dantza taldean 190 gora ginen euskaldunak, ereduko ikasleak, beste batzuk eredukoak, beste batzuk erdaldun hutsak, baina erabaki genuen gure entsaioak ordutik aurrera ginen genituela euskara hutsean, eta baita gure kanporako komunikazioa ere, baldin eta Iruñeko udalak ez zigun kontrakorik esaten, eta askotan, ez digu kasu askorik egiten, beraz, nahi duguna egiten dugu. Beraz, sortu genituen, ikusi genuen Iruñeko egutegian baziren jai edo besta utxune batzuk, zeintzuetan dantzak izan zezakeen bere tokia, eta beraz, egun horietarako dantza ohitura batzuk sortzeari ekin genion. Eta horri, beste zinta dantza horri, beste, bi zinta hori, lehen aipatu duena euskara hutsean aritzekoa, eta baita ere genero berizketarik gabe aritzekoa ere lotu genizkion, eta horrela ari gara ordutik. Ordutik, diodan bezala, gure helduen dantza taldeko errepikak, helduen esan nahi dut, 16 urtetik gorako entsaioak euskeraz dira, eta baita txikien taldean berdin, ez? 80 inguru
dantzari txiki ditugu, eta ordutik aurrera ere haien entsaioak euskara hutsean egiten ditugu. Eta gure komunitate horren ordezkari diren dantza ohitura sortzeak jarri gaituzte harremanean, beste komunitate batzuen ordezkari diren beste dantza ohitura batzuekin, eta beraz, lehen ezpata dantzarekin ikusi dugun bezala, trokeo dantzen bitartez esate baterako, Oñatiko, Iurretako edo Tuterako dantzariekin harreman estuak ere baditugu, gu Aragoaz dantzatzera, haiek Iruñera, eta harreman horiek berriz ere euskeraz egiten ditugu. 2019an saiatu ginen probatzen, ia dantzarekin bakarrik ordura arte egindako jardun horrek, beste arte disiplina batzuekin igurtzian jarri ezkero, zer ekarriko ote lukeen horrek ez. Eta Iruñeko beste euskara elkarte batzuekin batera sortu genuen Iruinkokoa, Iruñeko inauteri euskalduna. Iruinkokoa dago oinarritua iparraldeko libertimenduetan eta Nafarroako herriberako paloteadoetan esan dezakegu, eta beraz, hau da, plagio bat, baina Iruñeko maneran egina. Antxon Lukuri zor diogu pixka bat libertimenduaren berpiztea, komunitatea egituratu eta gazteak euskarazko erregintzara kateatzeko erramienta gisa. Eta hor, inauteri horrek barnebiltzen ditu arte disiplina ezberdinak. Dantza, antzerkia, musika bertsoa, eta horiek dira azken emanaldiko irudi bada hori, baina azken emanaldi hori da 3-4 hilabetetako prozesu luze eta aberasgarri baten fruitua. Eta prozesu hori guztia euskeraz gertatzen da Iruña bezalako hiri batean dantzarien errepikak, antzerkilarien errepikak, musikarien errepikak, baina logistikaz arduratzen den taldearen bilerak edo jostunekin egiten ditugun jantziak josteko atelierrak, imaginatzen aldituzuen guztiak, euskeraz dira. Eta beraz, hor da, prozesu hori da sortzen negoziazio eraikitze eta aritze prozesu luze bat, eta hor emozioak puri-purian egoten dira, sormena, negoziazioa, igurtzia, eta hor, testu inguru horretan iruditzen zait, harremanek beste dimentsio bat hartzen dutela. Eta beraz, gertatu izan zaigu Iruinkokoan, elkar ezagutu ez, baina inauteren baitan ezagutza egin duten gazte batzuek, prozesu hori horren luzea izateak ekartzen duen ondorioa dela, ezagutza horiek gerora ere euskeraz izaten jarraitzen dutela. Eta gainera, Iruinkokoa jarri gaitu iparraldeko libertimenduen sarearekin harremanetan, eta beraz hor, beste zinta bat ara bidali dugu. Iruñeko egora soziolinguistikoak iruditzen zait ez diela bertako gaztei milak aukera ematen euskeraz bizi ahal izateko. Alta guri gertatu zaigu, gazteei eman dizkiegunean aukera hauek, poliki-poliki lotu zaizkiola eta behintzat lehen baino askoz gehiago egiten dutela euskeraz. Ez bakarrik dantzataldearen testu inguruan, baizik eta hortik kanpoko haien arteko harremanetan ere. Eta hau guztia, sare hau guztia ere, gure dantzataldeko txikiei ere eskainia zaie, eta izaten dituzte emanaldiak, gurekin ezpata dantzan ari dira, baina gero Miarritzeko ezpata dantzan ere aritu izan dira inbatetan, Ezpeletako gauargi jaialdian, edo igande honetan berean, Ibarko dantzataldearekin badukate alako elkartruke bat. Iruditzen zait, zintadantzan txirikordatutako komunitate ehun honek euskeraz blaitzeko aukera eskaintzen diela aurre eta gaztei, segurazki, gaur egun horren ohikoak ditugun kontsumigarriek baino, ez? Hola, hausnartu dezagun. Hemen aipu luze bat. Duela zenbait aste, Jon Sarasuak euskararen gogoetagunerako hainbat bideo sareratu ditu YouTubeen, eta hori ikuskatzen, eta batean honekin egin nuen topo. Eta berak dio, gizarte gero eta hipermoderno, hiperkapitalista eta hiperindividualista honen zainetan sakondu ezkero,
euskerak galtzeko guztiak dituela bere ustez. Gaur egungo munduaren zirimolan, hor sakondu egiten baldin badugu, horrek eramaten gaitu segurazki gazteleraz edo ingeleraz egitera, eta komunitate loturak gero eta ahulagoak izanen ditugula bertan. Beraz, berak dio, euskararen etorkizuna gertuko komunitate bizitzaren etorkizunaren norabide berean egon litekela, eta bururatzen zaizkion gauzen bitartean, berak dio kulturgintza eredua birpentsatzeko unean izan gaitezkela orain. Zer pisu eman beharko geniokeen kultura komertzialari, zeinean marginalak izanen garen segurazki ia beti, eta zer pisu aldiz berrelika gaitzakeen kultura komunitario amaterrari. Eta Sarasuaren ustez, komunitate ehuna sortzea dagokigu. Eta hau nirea da, ez Sarasuarena, ikusle eta kontsumitzailean gainetik parte hartzaileak, arizaleak eta bizizaleak behar ditugula. Beraz, bukatzeko, hori da gure zintadantza, azken hamarkadetan egin dugun zintadantza. Gero postu naiz, Udaltopen logoarekin ere badu antzekotasun pixka bat, eta ez nua horren gaizki. Eta beraz, hemendik gonbidapena ez du gure eredua ez da bere horretan hartu behar eta beste nonbaiten egin, pentsatzen du badirela milaka modu bantzeko gauzak egiteko, intuizioz edo alba da, hobe, honetaz dakien jendearekin elkarlanean, besterik gabe iruditzen zait dantzaren bitartez, baina lehen ere bertsoa aipatu da, edo antzerki izan daitek, edo gure arte disiplinen bitartez egin daitezkela olako zintadantzak, hor agertzen diren puntu bakoitzak ere izanen du bere zintadantza propioa, eta jardun, solte horiek beste jardun batzuekin elkarlanean eta igurtziz oraindik ere potentzialitatea biderka dezakela iruditzen zait, eta igurtzi hori baldin bada belaunaldi artekoa, herrialde artekoa eta festa girokoa, eta gozamenean, oraindik ere indar handiagoa har dezakela, eta zintadantza horien ehuna gero eta trinkoagoa izan daitekela, eta horixe. Mil esker. Aditzi Bainez, eskerrik asko zuri, ekarpen guztiengatik, estimatua da. Eta oroitu, Udaltop 15 traolarekin Twitterren gaudela, hortaz hor ere zuen iruzkina, zuen komentarioak, galdera gausnarketak, aritzen hitzalderen gainekoak, edo bertze dozein hitzaldiri buruzkoak, hor egiteko aukera baduzuela. Galderen, komentarioen txanda, hemen kulturretxean bertan, etxean zaudetenak ere bai, zuena da hitza orain. Egunan, galdera bat, aipatu duzularik Irunkokoa, egan duzu, piskat oinarritzen zela libertimenduetan eta hola, eta nik ikusten dutan ere iparraldean gero eta gehiagoari gira hor kabarkadak egiten, eta kabarkada horietan gauza bera baitzu talde desberdinak, baitzu jostun talde bat, dantzarien taldea, batzuk ari dira ere hor kantuetan eta hola, eta aldiz, uste dut, mintzat erri batzuetan lortzen ez duguna. Behar bat, dantza errepiketan bai ikusten da hor, naiz eta dantzariak ez izan eskualdunak, ara ere hor, haintzan irakasleak egiten dute euskaraz aski erreski. Baina, kabarkada horien helburua da ere, erritaren arteko kohesioa ere lantzea, eta beraz, hor gehienetan, badira hainiz eskualdunak ez direnak. Eta beraz, erreski joaten dira hor kabarkadako hor talde batera, eta kantuak ikasiko dituzte, eta gero beste guzia eginen dute frantsesaz. Eta jostun da joaz, aipatzen duzun jostun taldea, nima dut hori buruan zen, eta hor ere bat ditugu olako taldeak, eta frantsesaz ari dira. Eta beraz, nire galdera da, nola lortu duzuen hori hor pixkat, zenta, iduitzen zait, Iruñako herri batean hor egoera soziolinguistikoa ezaguturik, uste dut gehiengoa ez dela baita ezpada euskalduna, beraz egiten delarik olako deialdi bat edo nola komunikatzen duzuen hor gero jendea parte hartarazteko, nola lortzen duzuen bakarrik hor euskaldunak urbiltzera, ez dakit.
Komunikazioa egiten dugu euskara hutsean, eta gero parte hartzeko baldintza da euskaraz jakitea. Beraz, hola, esan nahi dut, euskaraz ezakienak ezin dugu parte hartu. Aldrebez askotan izaten da, ez? Noiz bait ere, buelta eman barko diogu horri, beraz, da baldintza bat. Gero hor badira, egoera ezberdinak, esan nahi dute, badira euskaraz aritzeko egunerokoan euskaraz aritzen diren pertsonak, beste batzuk kosta egiten zaienak, baina hori gurtzian, poliki-poliki badoa. Eta gero, lehen hor azkar pasa dut, baina prozesu guztia eguna bera eta ondokoaren, esan nahi dut hori guztia beste baten bitartez ospatzea, hori guztia ere euskeraz lortzen dugu modu horretan. Badaki beste toki batzuetan agian ez dela horren errez, baina Iruña horren hiri handia izan da, aukera dugu komunitate zehatz bati zuzentzeko, eta beraz hori da egiten duguna. Herri txipiago batean ikusten dut agian zailago izan daitekela ezakit. Bertzen horbaitek, galdetzeko zerbait? Komentatzeko zerbait? Txatean ere galderarik ez, hortaz, agurtu ezagun eskuzarta eder batekin, Aritz, Ibañez Lusarreta. Urrengo bikoari egin behar digu ongi etorria, Araba aldetik datozkigu, urrengo bi izlariak. Arditzagun holtza honetan, txalo zaparrada batekin, zer? Bai, mikrofonoak kendu, jarri, barkatu, igual aurkeztuko ditut hemen, eta gero etorriko dira, demora tarte horretan mikrofonoak paratuko dizkiete biei. Aintzane Osa Alberdi eta Dorleta Martínez de Albeniz Perez izanen dire, orain ona etorriko direnak, eta hemendik eurek prestatu bitartean aurkeztuko dizkizuegu. Aintzane Osa Alberdi, Euskal Filologian lizentziatua da, gerora pedagogia egokitzapenerako ikastaroa eta itzulpengintza masterra egin zituen, Euskara irakasle ibili ondotik AEkan bertze hainbat lanbidetan ere aritua da. Itzultzaile Bergarako udalean, Euskara teknikari Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailean, itzultzaile Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailean eta Euskara teknikari Arabako Foru Aldundiko Euskara zerbitzuan, itzultzaile datuak babesteko Euskal Bulegoan. Hemen txeben, eman dizea egun txalo bat, ja, baina etorrezkigula, merezitakoa. Ongiari naiz, edo naiz ongiari, bai? Jarraituko dut? Ez? Geldituko naiz? Venga, zure desioak niretzat agindu dira, hortaz, venga, Dorleta Martínez de Albeniz Perez, aurkeztuko zaitut. Gasteizen jaioa, lehen hezkuntzan diplomatua, ludoteka eta jantokiko hezitzailea izan da urtea unitzez, 2018 urtean, geu elkartean lanean hasi zen arte, bertan mintzalagun egitasmoko arduraduna izan da, eta orain aisialdiko teknikari lanetan dabil. Arabako Gazteria Zerbitzuko Euskalaka udalekuetako koordinatzailea izan da, 3 urtez eta biek izenburua jarri diote hitzaldiari, hezitzaileak erdigunera, hau jolasa baino gehiago da. Eskuzarte eder batekin, entzun ditzagun, Dorleta eta Aintzane. Eguerdion, azteko eskerrak eman Arabako Euskara Zerbitzu guztien partetik, haien ordezkaritzan etorri garelako guona. Gure asmoa da gaur Araban aurrera eraman dugun praktika on bat aurkeztea, eta labur-labur esan da Arabako udalekuetan hezitzaileei eskaintzen diegun formazioa zertan datzan. Hitzaldiaren eskema hau izango da, zergatik eremu ez formalean eragin, zergatik udalekuetan bereziki, zergatik hezitzailea erdigunera ekarri, zergatik gida bat, zer jaso dugu gida honetan, eta eduki horiek nola zabaltzen ditugun, eta formazio saioen nondik norakoak. Araban, 3 eta 16 urte bitarteko haur eta gazte 180 elebiduna da, baina ezagutzatik erabilerara jauzia ez da eman, ezta?
Nik hau esplikatzeko nire hitzekin esplikatuko dut, eta igual akats teknikoren bat egin dezaket, baina euskara zerbitzuetan aspaldi detektatu genuen arazo hau, eta Araban nolabaiteko lantalde bat sortu zen, aizia eta kirolaren esparruan heltzeko gaiari, ezta? Eta 3 indar ideia edo izan ditugu lanerako, eta bat izan da sozializazioaren idea bera. Hasierako paradigma batean edo umeek hizkuntza jasotzen zuten familian edo Arabaren kasuan hezkuntzan, eskolan, ezta? Eta gero ikusi da horrek ezagutza horrek ez duela bidea hartu erabilerara. Araban, zorionez edo zoritxarrez, gizartearen hizkuntza nagusia gaztelania da, eta orduan ikusi dugu goiti berako transmisioa eman dela nolabait, baina gero sozializazioari begira eskerrezko edo gizarteratzeko faseak kale egin duela, ezta? Eta, guk Arabako Foru Aldunditik, da Gasteizko udaletik, eta udal eta kuadriletako euskara zerbitzuetatik eragin dezakegun leku bat izan da, aisialdia. Aisialdia guretzat gainera garrantzitsua da berez, hor umeak edo gazteak adinkideen artean sozializatzen direlako, eta euren hizkuntza ohiturak eta lagunak eta harremanak eta izatea hor garatzen delako, eta hor topatu nahi dugu guk eskaini nahi dizkiegu aukerak euskaraz egiteko, arnasguneak edo eta beste indar ideia bat edo izan da guretzat udalekuena. Alde batetik gure udalak eta Foru Aldundiak bereziki, batez be edo asko babesten dituzte udalekuak, laguntzen dituzte diruz edo antolatzen dituzte, eta hor daukagu guk lan eremu bat, hori batetik eta bestetik udalekuak dira bebai leku bereziak, intentsitateagatik, momentu batean parekatzen ditugu barnetegiekin, ezta? Horre umeak joaten dira udan, ondo pasatzera, disfrutatzera, bizipen eta biziposa dira horre ageri direnak, ezta? Eta hor eragiteko, hemen ekarri dugu Peio Jabiekin aupu bat esaten zelan, komeni dela haur eta gaztetxoek euskeraz esperientzia luz eta zabal eta sakona behar dituztela, eta denboran luzeak, ezta? Hezkuntzarekiko erraztasuna eta atxikimendua eta ohiturak bereganatzeko. Eta guretzat amets bat izango zen, benetan udalekuetan lortzea hori guztia, eta gainera udalekuetan umeak euskararekin maitemintzea. Eta ez bakarrik gitarra jotzen duen begiraldearekin. Eta 3. indarri ideia da hezitzailearen figura bera. Hezitzaileak askotan gutxieneko euskara maila bat eskatzen diegu, B2 maila, baina hori ez da nahiko esaten umeekin gero jarduteko. Azteko, naiz eta formalki euskerak izan udalekuetan zentralitatea eta hizkuntza irizpideak ere nahiko zehaztuta egon, gero benetako momentuan hezitzaileek zalantza asko dauzkate eta ez dakite ondo nola jokatu umeekin, nola dinamizatu saioak eta eurak daude erdigunean eta askotan impotentziarekin, ez? Eta guretzat, importantea da hezitzaileen lidergo gaitasuna sendotzea, euskararekiko atxikimendua eta gogoa eta eurak ahalduntzea zeregin honetan. Eta, momentu batean euskara zerbitzuak egoera honen jakitun harremanetan jarri ziren gai honetan aritu eta adituak ziren pertsonekin, une horretan, hemen aipatu nahi ditut, Zurine Gil eta Dani Abasolo, eta eura biak ebeteko Iñaki Esmendiren aholkularitzarekin jaso egin zuten gida batean praktikan, urte askotako esperientzian jasotako eskarmentua, eta ordenatu eta sistematizatu egin zuten nolabait begiraleen formazioan erabili ahal ziren tresnak. Edukiei buruz eta horretak hitz egingo du, eta bukatzeko nola zabaltzen dugu guk formazio saioa eta gida lotuta daude, gidan 2017koa da, baina oraindik erabiltzen dugu formazio saioen oinarrian dago eta alderantziz, formazio saioak ere gidatik elikatzen dira. Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko udalak
diruz laguntzen ditugun udalekuetan eskatzen dugu ezinbestean sozializazio ikastaro egitea edo formazio saio hau, eta orantxe bertan antolatzen ari gara, Dorletaren bitartez, Bego Elkartearekin, aurtengo saioen egutegia. Kuadrilla guztietan eskaintzen dugu saio bat gutxienez, eta hango begirale guztiak joaten dira saio horretara, prestakuntza jasotera. Gasteizko udalak ere antolatzen ditu, kontratatzen duen enpresaren bidez, eta enpresako langileak edo hezitzaileak egin behar dute ikastaroa. Eta, guk uste dugu prestakuntza saio hauetan egiten duguna minimo bat dela, gutxieneko bat. Hezitzaileek euren formazio ikastaroak egiten dituztenean, begirale eskoletan ez dute zer jasotzen, oso gutxi jasotzen dute soziolinguistikari buruz. Eta honek minimo batzuk dakartza. Eta gure asmoa da, hau gehiagora joatea eta sakonago lantzea. Eta, esan behar dugu, hasi ginenetik, 500 bat begiralek edo hezitzaileek hobeto esan da egin dutela formazio saio hau. Eta nahiko genukena dara masiboa izatea eta udalekuetatik arantzago joatea. Baina, oraino heldu gara momentuz. Eta, Dorletari pasako diotitza. Hori aintzanek kontatu du pixka bat nola antolatzen diren saioak Foru Aldunditik, kuadrilla bakoitzean saio bat egitea espero da, eta normalean egiten da, bai? Eta ni kontatuko dudana izango da pixka bat saio horietan zer egiten dugun eta zer lantzen dugun hezitzaileekin. Segurazki gauza asko entzunda izango dituzue, baina, aintzanek esan duen bezala hezitzaileak gazteak dira eta askotan gauza hauen inguruan ez dute hausnartzen, bai? Badakizkite, baliabide batzuk edo tresna batzuk erabiltzen dituzte, baina ez dira kontziente benetan zer ari diren egiten, ez? Gero hasten zara beraiekin hitz egiten, eta, nik hori egiten dut, ez? Da, oso ondo, baina jakin behar duzu egiten ari zarela, bai. Gure formakuntza saioetan, lehenengo zatian egiten dugu pixka bat arabaren egoera soziolinguistikoari erreparatu. Gero hitz egiten dugu jarraibidez do estrategia batzuen inguruan, hortze dituzue batzuk hezitzaile euslea, harremanetan sartu ateratzea, hizkuntza errutinak, hizkuntza jolasak, eta gero amaieran egiten dugu praktika bat, ze askotan ez badugu benetan egiten, gero ez dakigu nola erabili ikasitakoa umeekin, ez? Testu ingurua. Goaz formakuntzetara, Euskal Herriko maparekin, eta emango dizkizuegu datu batzuk, ez? Euskal Herrian erdal elebakarren 100koa. Non dago handiena? Eta ez hitzaio guztu, Araban, handiena Araban. Joe. Eta gero, eta orain erabilera datuak, ez? Benga, hementze ditugu 100koak, ez dakizer, orain hiriburuetan jarri behar ditugu erabilera datu hauek. Ze ondo, azten dira hor, ez? Eztabaidatzen, ez dakizer, erabilera, txikiena Gasteizen. Orduan, erabilera datuetan Gasteizek ez dauka 100ko txikiena eta erdal elebakarren proportzioan ez dauka handiena Arabak, bai? Orduan, hau da bakarrik beraiek ikusteko, Araban beraiek uste dutena, baina euskara gehiago erabiltzen dela, eta azken 10 urteetan euskararen erabilera gora egiten ari dela. Orduan, ez gaude hain gaizki, bai? Sinistu behar dugu arabarrok, askotan daukagu sentsazio hori edo, ez? Ez hemen Araban, pizkanaka horrera goaz. Eta hori hezitzaile batzuk ez dute kontuan edo, ahaztu egiten zaie. Eta gero egiten dugu, erabileraren inguruko gogoeta batzuk, ez? Guztion artean, gauza hauen inguruan hausnartzen dugu, umeekin, udalekuetan, erabilera arautu behar dugu? Ume bat datorrenean esatera, ez dakit, bina hartu duela, benetan ibili behar gara, baina nola esaten da? Ez que me he caído, baina nola esaten da? Ari zarela odoletan, ez? Pues igual momentu hori ez da egokiena umeari esateko mesedez euskaraz egin behar duzu. Jakin behar dugu gauzak noiz eta nola erabili.
hori akatzak zuzentzea ea komeni den, ez hitzaioen artean euskaraz egitea kostatzen bazaigu zer egin, kostatzen bazaigu ez dugu egingo. Bueno, gure artean igual adostu ditzakegu gauzak euskaraz egiteko, ez? Erabilera sustatzeko kanpainak edo dinamika bereziak egitea gomendagarria den, edo ez. Ume batek no me gusta el euskera esaten badu zer egin, ez? Hori askotan gertatzen da. Gaudenean umeekin, ume batek esatea, pues es que a mí no me gusta el euskera, eta zitzailea geratzen da horrela, ai, eta zerenko esango diot ume honi. Bai, orduan, bueno, gauza hauek konpartitzea ez hitzaileon artean oso ondo dago, batzuk esatu du, pues nik egiten dut hau, eta beste bat, behitu jo, ez dakit, nire egin inoiz ez zait okurritu, baina oso ideia ona da. Askotan gure kezkak, euskararekiko kezkak ez ditugu beste hitzaileekin konpartitzen, eta bueno, horrematen diegu tartetxo bat, beraien artean hitz egiteko, eta hori, haien kezkak pixka bat konpartitzeko. Bale, hemen jarri ditugu, gure formakuntzak 2 ordutako saioak dira, eta lantzen ditugu gauza pilo bat, bai? Hemen jarri ditugu aipagarrienak edo garrantzitsuenak, ez? Ez hitzaile euslearena. Hori zer da? Ez hitzailea momentu oro euskaraz hitz egin behar duela. Horretan, batzuetan ez hitzaileak ez dira kontziente, benetan eredu direla, eta beraiek ez badute euskaraz egiten, umeek ere esango dute, bueno, ez irakasleak ere ez du egiten, edo ez hitzaileak, ez? Haserretzen garenean ere euskaraz egin behar dugu, eta batzuetan ez dugu egiten, bai? Orduan, gauza horietan ere eragin behar da, zuek zarete eredua, eta denbora guztian euskaraz egin behar duzue. Harremanetan sartu ateratzea, lehen Imanole komentatu du, ez? Ezin ditugula galdera itxiak egin, bai, ez. Guztia bazkaldu duzu? Bai. Zelako euskararen sustapena egiten ari gabe, nola sustatzen dugu euskararen erabilera galdera horrekin, ez? Egin behar duguna da, banakakoekin edo taldekoekin elkarrizketak izatea, baldin badago ume talde bat, haien denbora ez gidatuan hitz egiten, gu ez hitzaile bezala, joan gaitezke beraien gana, eta beraiekin elkarrizketa bat sortu haien gauzen inguruan. Ari badira hitz egiten, gustatzen zaiela pilo bat, ez dakize telebistako serie edo ez dakize jolas, jarriko gara beraiekin hitz egiten jolas horren inguruan. Ez gara beti joango esatera aginduak ematera. Venga, joan aldatzera, goazela piztinara. Venga, egin ez dakizer, venga... Bai, euskara ez da bakarrik agintzea, beraiekin ondo pasatzea, elkarrizketak sortzea, horrela sustatuko dugu beraiek ere gurekin euskaraz egitea eta beraien artean ere elkarrizketak euskaraz sortzea. Gero hizkuntza rutinak, ez? Hizkuntza rutinak oso garrantzitsuak dira ere udalekuetan. Hauek egunero errepikatzen diren gauzak dira eta imaginatu ume batek zailtasunak dituela euskaraz hitz egiteko, hizkuntza rutinak baldin baditugu udalekuetan egunero berdina esaten, imaginatu goizetan asmatzen dugula esaera bat. Bueno, behintzat hori esango du euskaraz, ulertuko du eta igual horrekin ondo sentituko da eta saiatuko da beste gauza bat euskaraz esaten. Orduan gauza hauek oso garrantzitsuak dira. Hor jartzen duena, ez? Horiek errepikatuz hizkuntza ohituretan eragin dezakegu eta haien errutinak aldatu ditzakete. Eta gero hizkuntza jolasak. Karo, askotan enpresekin hitz egiten duguna, gure hitzaile guztiak euskaldunak dira. Ja, euskara jakingo dute, baina euskara sustatzeko ere jarduerak egin behar dira euskararekin lotura dutenak, ez? Eta erabili daitezke hizkuntza jolasak edo hori betiko jolasak moldatu hizkuntza txertatzeko eta orduan erabili behar izateko hizkuntza. Hemen jarri ditugu teknika zehatzak, baina da pixka bat aurrekoaren antzekoa, ez? Hizkuntza jolasak, zer dira? Izan ditzakegu jolas aktiboak edo jolas lasaiak. Eta lehen esan duguna, izan daitezke betiko jolasak, imaginatu zapiaren jolasa, baina zenbakiak esan beharrean erdian jarriz gauza batzuk, eta horiek
deskribatu behar ditugu eta dakigunean zer den, besteak atera eta hori hartu, ez? Edo bomba jolasa, baloia pasata horretik, ez dakit, gai bat asmatu eta horrekin lotura duen hitzen bat edo esan. Orduan, bueno, badaudela jolasak ez direnak, edo betiko jolasak direnak, baina moldatu aldirenak euskara edo hizkuntza erabiltzeko. Eta jolas lasaietan ere, gauza berdina gertatzen da. Badaude jolas asko, erabili daitezkenak hizkuntza erabiltzeko. Gero ditugu ere, euskara ardatz duten jolasak edo jarduerak, izan daitezkenak antzerkiak, asmakizunak, karaokeak, horrelako gauzak egiteko hizkuntza beharrezkoa da. Eta hauek ere oso baliagarriak dira udalekuetan erabiltzeko. Eta gero jarri dugu beste irizpide batzuk, ez da garrantzi gutxiago dutela, baina nik uste dute normalean hauek gehiago hartzen direla kontuan, ez? Euskarazko udaleko batzuetan musika normalean euskaraz jartzen dute zitzaileek, baina batzuetan ere gogorarazi behar zaie gauzak euskaraz jarri behar dituztela, eta batez ere ereduak ematea euskaraz. Guk uste dugu gu referenteak garela eta kanpoko jendea ere referentea da. Orduan, erakusten badugu jende famatua euskaraz egiten duena, beraientzat ere hori izango da ez. Ez dakit nor etorri da eta euskaraz egiten du, eta behitu zegoai, igual hasiko gara euskaraz hitz egiten. Hori oso garrantzitsua da. Eta guk ere ekarri dugu dekalogo bat, ez dugu kopiatu, baina... Ekarri dugu, gidan ere agertzen da dekalogoa, eta banatzen diegu hezitzaileekin, ziurtagiriarekin batera, banatzen diegu dekalogoa, eta bertan jasotzen dira, ez ditut guztiak irakurriko, ze denbora oso larri gaude, baina gogoratu nahi dieguna da, guk nahi duguna dela, umeek euskara asko eta gustora egitea, eta ez zuzentasuna lantzeko, eskolan egoten dira egunero, eta bertan esango diete gauza bat nola esaten den, eta bestea nola esaten den. Guk nahi duguna da, beraieko osatzea udalekuetan, ondo pasatzea, eta horretarako beraiekin egon behar gara, euskaraz, bizipen positiboak izan behar dituzte euskaraz, eta hori da saiatu behar garena egiten. Ekintzaz gidatuetan ere euskara sustatu daitekela eta bertan eragin behar dugula. Eta hori da guztia. Ari gara, Euskal Herriko hainbat lurraldeetako praktika onak ezagutzen eta aski interesgarria, hangoek eta hemengoek ekartzen dizkigutenak, arabaldetik, mila esker, konpartitzeagatik zuen esperientzia, zuen dekalogoa eta bar, estimatzen dizuegu. Aintzin ere eginen dugu, baina aurrez, badakizue beti bezala, nahi duzuenok, aukera duzuela galdera batzuk egiteko, eskatuko izuen mesez, pixkat arrimatzeko nire gana, zutik erantzungo ditugu galderarik balimada behintzat, eta etxekok ere, oroitu, hortxe duzuela YouTubeko txatean, galderak egiteko aukera, eta nik telefono mugikorrean jasoko ditut. Hortxe lehenbiziko galdera uste dut badugula. Egunon. Kaixo, eskerrik asko Aintzan eta Dorleta. Gida duela desentetik ezagutzen nun, Euskara Abenturan beti erreferentzia bezala erabili degulako dokumentu hori, eta nire galdera zen, ea eguneratzeko lanak edo egin diren, horra ipatu dituzuen praktika asko guk espedizioan testeatu izan ditugu, berriak ere testeatu ditugu, eta hori iruditzen zait, elkarrelikatze interesgarri bat egoen daitekela, guri zer funtzionatu digun, eta hori, ea gida eguneratzen dezuten. Bueno, guk badaukagu asmoa, zerbait egiteko, eta esan dugu bezala lehen gida minimotzat jotzen dugu, eta badaukagu buruan aurrera begira urratsak emateko. Ez daukaguna da oraindik oso landuta gaia, nola egingo dugun, baina hasita gara, hasi gara euskara zerbitzuetan horretaz hausnartzen eta idea batzuk idazten edo finkatzen edo pentsatzen, ez? Baina bai uste dugu gehiago garatu behar dela eta sakondu egin behar dela. Alde batetik
generalizatu, zabaldu ez bakarrik gure kontrolpean edo guk antolatzen ditugun udalekuetan, baizik eta bestelako jarduera, aisialdiko jarduera guztietara, eta gida bera ere apur bat garatu. Baina momentuz, lapikoan dago, edo ez dakit lapiko aldu den, asmoa bai. Eta zeuek ere horretaz hitz egin duzu inoiz, ez? Zeuen artean. Bai, guk ere ikusten dugu beharra, hezitzaile askok jaso dute, eta askotan eskatzen dizkigute beste saio batzuk, ez? Eta ez daukazue beste saioren bat, bizka bat gehiago sakontzeko gaian, eta orduan, bai, Foraldundiak nahi badu. Egingo dugu zeo zer. Hortxe aukera. Bertze galderarik, norbaitek? Edo komentariorik, edo gurekin elkarbanatu nahiko luken zerbait? Bueno, mentxe utziko dugu. Eskerrik asko, Berleta eta Lasne, plazer batzuek entzutea. Antzinera segituko dugu, eta Arabaldetik Ipar Euskal Herrira joko dugu berriz ere. Orbaizera eginen dugu bidaia, eta Oholtza gainetik hemen Gibeleko pantalla handira. Hurrengo praktika ona, aurrez grabatutako elkarrizketa batean jasoko dugu. Kirola, Euskaraz Ahoan elkarteko kide eta sortzaile diren Antxon Zexal eta Lorea Etxeberria elkartu ditugu 2022an sortu zuten ekimenaren xehetasunak azaltzeko. Ikusi bideoa. Lehenengo galdera izango da Kirola Euskara Ahoan ekimena zer dan azaltzea, hoxe eskatuko dizuet. Kirola Euskara Ahoan da, beraz, ukan dugun proiektu baten ideia, hau da eskaintzea aujeri, kirol kolektibo baten praktikatzea Euskaraz. Eta 5 kirol desberdin ezagutaraztea urte batez, eta hori guztia Euskaraz. Zeintzu dira kirolak? Hasi gira buruilean edo irailean norabide lasterketarekin. Beraz hor karta batekin, norabidea pixka bat hori lantzen. Ondotik landu dugu kimbol jokoa. Hori baloin handi batekin joko kolektibo kooperatzaile bat. Ondotik zirkoa eta borroka jokoa. Orain ari gira futbol gaelikoa lantzen, eta azken kirola VTTA izanen da. VTTA ikasi pixka bat, VTTA gidatzen, eta pixkat mekanika ere jota aldatzen, olako praktikak ere. Nork sortzen du Kirola Euskara Ahoan ekimena, eta zein dira ekimena sortzearen arrazoi nagusiak edo? Arrazoi nagusia zen oartu girela hemen Nafarroan, Lapurdin edo Siberuan ez dela posibilitaterik kirol kolektibo baten praktikatzea Euskaraz. Ez da eskaintza hori, eta beraz hutsune bat bada. Eta guk nahi ginuen zerbitzu hori eta eskaintza hori proposatu. Hau da, kirola Euskaraz praktikatzea eta hori erregularki, astero. Gaztea da, urte bat dugu ez, orainik ez, hasi gira irailean, beraz ez dugu berapen hainitze, baina ongi da. Nola osatzen da taldea? Hastapenean Antxonek bidali zuen mail bat, pixka bat gogoeta horrekin, eta gero hortik batzuek erantzun genuen, janez bebai, guk ere olako utxunea senditzen ginoela, eta nahi ginoela berdin zerbait egin, eta beraz hola bildu ginen. Eta azkenean 6-10 bat ginen hastapenean, pixka bat gogoetatzeko, ikusiz zer zen pixka bat problematika, nola erantzun, eta gero hola deliberatu ginuen holako elkarte kirol hainitza sortzea. Eta proposatzea kirol hainitzen egitea urte batez. Beraz, baginituen helburu ezberdinak hastapenean zen Euskara, alainan, kirol kolektiboak Euskaraz egitea, kirol desberdinak ezagutaraztea eta lehiarik gabekoak ere. Piskat ateratzea usaiako kiroletatik ere,
Hola aurrek deskubritzen dute eta gauza desberdinak experimentatzen. Eta ondotik nahi ginuen ere mixtoa izan dadin. Eta orain arteko ibilbidea nolakoa izan da? Momentuko biziki pozik baikoja ikusten dugu. Erantzunak ere fite ukan ditugu, bai sustengu mezuak. Eta egin dugu pixka bat bilan bilkura bat hor bendo urtahilan, burrasoekin eta burrasoak kontenta gertu dira, aurrak ere galdezkatzen ditugularik kontent. Bi talde dira, kopurua bete da aski fite, izena eman dute bere ala ere burrasoek. Beraz, bazen behar bat, behar handia zela. Eta haukan ditugu ere beste guk hemen egiten dugu Ortzaize, Baigorri, Garazi inguruan. Baina haukan ditugu ere beste iritzi batzu, beste eskualdetatik. Ongi da egiten duzuena eta guk gure nahia ere da, haiek ere beste tokietan, hemendik erri hauzoetan eta horako proiektu bat sortzen alba da. Bikain da, eskaintza hori iparalde osoan egiten alba da, bikaina. Izan agira, joan gira Dona Paulerat ere mintzatzerat, hor ere itxasurat itxasuko errikotxeak komitatu gitu ere. Beraz, zerbait ari da hor gertatzen behar ba. Lehen aipatu dezute, bi talde dituzuela, nori zuzenduta dago zuen eskaintza, ze adintarteko neska mutilei dago zuzenduta? 6 urtetatik 10 urte arte. Eta bi taldetan banatuak ditugu, beraz 6 guti gora, 6-8 lehen taldeak, eta gero 9 eta 10 urte arteko taldea. Gero tipiagoak tipia dira, egia erran, kolektiboki ez dakite jostatzen oinu aski zentratuak dira, bizki zaila da gauza kolektibo baten sortzea tipiagoekin. Eta gero handiagoekin, berzen esperimentatu beraz, atxekitugu bi adintarte horiek eta gero ikusiko ez dugu ateik esten. Galde egiten du ere, gero eta gehiago hartu eta gure elkartean eta gu ere behar dugula hainitz izan. Eta beraz lehen urtea zenez, nahi ginuen zinez ongi hasi eta aur gehiago hartzen alba ditugu hobe, baina behar dugu ere baliabide gehiago ukan eta... Lehen aipatu dezute gurasoekin, ekimenean parte hartzen duten gurasoak eta bai aurrak gustora somatzen dituzuela, zein izan da pixkat beraien aldetikan jaso dituzuen iritziak? Gustura heldu direla aurrak eta nahi dutela etorri. Ezta usaiako aktibitate bat hautatzen dutelarik aurrek, demagun zango baloina, urte osoan zango baloinan ari dira, buruiletik ekain arte. Eta gero noizbait iruzpalau hilabeteen burian aspertzen dira. Eta dute, aski dut, nahi dut gelditu. Hor, ez dute aizinarik, ez dute denborarik enoatzeko. 7-8 aste guziz, kirolez aldatzen da. Beraz, azkenean beti ari dira deskubritzen dute, badute deskubritze fase bat, bizpairu saioz. Gero jostatzen dira, eta gero beste joko batera pasatzen dira. Beraz, badu jakin mina txikitzen dute, motivazioa, gogoa, eta jada ez duela neok utzi, ez du neok utzi urte astapenetik. Ez dute utxik egiten. Ez, egia da, Kirola euskera hoan, sortze prozesuan, buruan zeneukatena, irudikatzen da, edo nolako balorazioa egiten dezute? Nik nire kasua hartzeko, ez hitzaile naiz beste kirol talde batean. Baina ez da euskaraz iregaiten eta taldea delarik, taldea delarik, batzuek gehienek ulertzen dute, ez denek, eta gu ere ez hitzaileak ez gira denak euskaldunak. Beraz, hora gertatzen delarik, fite, erdararat lehatzen da. Eta beraz, hori kean parte hartzea niretzat positiboa da ere, zenta nire zitzaile lana egiten aldut eta nahi dutan hizkuntzan. Nolako perfila edo daukate zuen saioetan etortzen dira aurrak? Gehienak ikastolakoak dira, baina gero importanta da ikastolatik kanpo euskaraz arditen eta ez da inegon ikastolako hizkuntza bat euskara. Horre ikastolatik kanpo bete aisialdiak ere euskaraz iten aldira eta horrek ere euskarari emaiten dio beste ez dakit balore bat eta egia da ez direla bat ere frantsesera lehatzen beti euskaraz, ez dugu guk erraiterik euskaraz, naturalki egiten den gauza bada
Eta urgunago joaiteko ere, hor badira Bizpahiru ikastoletako aurrak, beraz hastapenean ez zuten baitez bada elgarrez hautzen. Baina ikastolatik kanpo elgar ikusiko dutelarik, ahemana euskaraz egina baitute hemen, ikastolatik kanpo ere edo keatik kanpo ere, euskaraz mintzatuko dira eta hori atxikiko dute. Nik ene aurrekin hasteko bizi izan dut, besta batean ikusi dute hemengo kean den aur bat, eta berehala euskaraz hasi dira eta naturalki. Lehen aheman hori biziki importanta da. Euskaraz bali mauzu lehen ahemana, normalki gero euskaraz segitzen duzu. Eta loreak jaiten zuena, biziki importanta da ere, ikastola eta etxetik kanpo euskarari leku bat emaitea. Hori ere biziki importantan dira eta behar ditugu sortu horako guneak. Epe laburrea, zein dira dauzkazuen erronkak? Jarraitzea? Behar dugu jarraitzea, alduden urtea behar dugu prestatu. Ikusi ere nola zenbat taldean izanen giren. Eta horren arabera, zenbat aur etortzen alko diren, ongi kudeatzeko. Beraz, behar dugu ikusi nor motibatua den, beste behi batzu atseman. Nola nahiko zenukete hemendikana 10-20 urtetara ekimen hau ikusi? Behala, kea tipi hainitz, kasik ez erriguzietan bat, baina eta gero behar bada beste arloetan, hor kirolan gira, baina izaiten alko da beste kultura mailan edo beste arloetan ere euskaraz egitea isialdiak. Bale, eskerrik asko eta zango dugu elkarren berri. Zueri, esker. Jarrai dezagun gure herrian, Euskal Herrian zehar bidaiatzen eta Nafarrotik, Nafarrotik, Nafarroa garaira joanen gara berriz ere, antxetik baita torkigu urrengo gonbidatua. Ardezagun, eskuzarte eder batekin, Ester Lakasta Perez Iltzarbe. Egunon, Ester, eta ongi etorri, solasean hasia intzinetik aurkeztuko zaitut. Ester Lakasta Perez Iltzarbe, Iruñekoa, Dindaia Fundazioaren sortzaileetako bat zara. Dindaia Fundazioan duen arduraz gain, Basaburuko udaleko alkate da 2018 urtetik. Hau dela eta, Nafarroako udal eta kontzejuen federazioaren elkartearen batzorde betearazlean eta hainbat ordezkaritzatan aritzea suertatzen zaio. Psikologia lizentziatura ikastera joan zen Madrilera, ikasketak akabatuta AEK-ko irakasle eta koordinatzaile izan zen, urte batzuetara Oinarriak elkarteko koordinatzailea ere izan zen. Eta Esterrek bere hitzaldiari izenburua paratu dio, aisialdia eta euskara hori gara gu. Zuekin, Ester Lakasta Perez Iltzarbe. Bueno, egunon eta mila esker hemen egoteko aukera emateagatik. Guretzat, handia da hemen gure berri ematea. Hasi aurretik, kontatu pixka bat, nola banatu dugun, hiru puntu jorratu ditugu, nor gara gu, nondik sortu garen, Dindaia Fundazioa zer dela eta sortu zen, bigarren zer garago, eta hori da zer egiten dugun, zer egiten duen Dindaia Fundazioak, eta azkenean, igual, ponposo egia ematen du, aisialdia garagu, baina azkenean hori da egiten duguna, eta hor bukaera horretan aipatuko ditugu ondorio gisa guretzako zeintzu diren gakoak. Gakoetako asko hemen atzo eta gaur aitu izan ditugu, ez gara oso originalak izanen, baina gure ekarpena ematen saiatuko gara. Ezin da Dindaia Fundazio hau ulertu Ricardo Ederraren figura aipatu gabe. Ricardo Ederra ez dakit hemengo askok ezagutuko zenuten, baina Nafarroan euskalgintzan izena handiko persona izan zen, berak sortu zuen sortzen elkartea, eta bere kezka batetik abiatuta, hau da, aisialdian behartzela
behar zirela baliabideak eta pixka bat forma eman hor aritzen ziren begilaleen lanari eta euskarari garrantzi gehiago ematea, kezka hori zela eta beste bi Nafarroko Euskara Teknikarik batera, sortu zen, hortik gero sortuko zen Dindaia Fundazioa, baina ja lanean eta eskolaz kanpokoetan hasi ginen batzuk 2002 urtetik. 2004an sortu zen, beraz, ja 19 urte daramatzagu lanean, aisialdiaren arloan, Nafarroan. Gure helburua hori aisialdiko euskarazko eskaintza kalitatezkoa ematea izan zen, eta kalitatea bi zentzutan, ekintzen kalitatea batetik, baina baita ere lanbaldintza honak eskaintzen begiralei bestetik. Gure alea jarri asmoa zen edo helburua zen, Nafarroko euskararen normalizazioan aisialdiaren arloan gure ekarpena egitea. Zoritxarrez, 2007 urtean Ricardo hil zen, eta orduan Dindaian ginenok erabaki genuen bere omenaldirik onena berarentzako izango zela bere lanarekin jarraitzea eta horretan ari gara. Gaur egun, 100 langile inguru gabiltza, aisialdiko ekintzetan lanean, eta orain bana kontatuko dizuegu zer den egiten duguna Nafarroan. Hasi ginen eskolaz kanpoko ekintzak egiten, baina berehala izan du bilakaera guretzako logikoa, hasi ginen eskolaz kanpokoak antolatzen guraso elkartekin batera, baina berehala ikusi genuen formazioaren beharra hor zegoela. Eta orduan aldi berean hasi ginen gu formatzen, eta baita ere begiraldeak formatzen, ahalik eta hobekien eskolaz kanpokoak aurrera eramaten. Horren ondoren, berehala ikusi genuen eskolaz kanpokoak bukatzen zirela maiatzean, eta hor oporraldi tarte horretan hutsune bat zegoela, eta beraz, egonaldiak eta ludotekak antolatzen hasi ginen. Gero, hasi ginen gehiago formatzen, eta kitoko lagunen gana urtero joaten ginen Eibarrera. Hor bai ikusi genuen familian transmisioa, eta hemen aipatu den igual egokiagoa da esatea sozializazioa, ez baita transmisioa bakarrik goitik bera eta familian ematen, kalean ere gure ekarpena egiten. Eta hor tartean pandemia bat izan dugu, eta ebeteri esker gero kontatuko dizuet hobeto, baina sarean ere hasi ginen aisialdia lantzen euskarazkilika egitasmoarekin. Joango naiz banan pixka bat azaltzen. Aisialdia da gure eskolaz kanpokoen proiektua, jorratu ginen lehenengo proiektua. Helburua eskolaz kanpoko ekintzen bidez euskararen erabilera sustatzea, hau da, helburua ez da saskibaloia edo eskulanak egitea, baizik eta horren bitartez euskararen erabilera sustatzea. Norekin egiten dugu, guraso elkarteekin batera edo haiekin koordinatuta. Eta hori guretzat oso importantea da, guraso elkarteekin dugun harremana. Nolako eskaintza egiten dugu, saiatzen gara eskaintza erakargarria eta berritzailea izaten. Eta gero hori guztia biltzen dugu edo erakustaldia izaten da Xamariko egunean, eskolaz kanpoko ekintzen topaketa egunean. Hauek dira irristaketako gaztetxo batzuk. Xamariko egunak, pertsonai berezi hori Ricardori zor diogu ere, eta guretzat pixka bat Xamariko Ricardo irudikatzen du. Politagoa zen. Baina, lehenengo, Ricardoren eriotzarekin lehen Xamariko eguna ospatu genuen, eta hor egin genuen
lehiaketa bat, aurren artean, gure eskolaz kanpoko ekintzetako aurren artean, nola irudikatzen zuten xamariko pertsonain misteriotsua, eta marrazki hau idazla izan zen, marrazkilaria gaur egun bertsolaria da, Ainara Jeregi, eta hortik aurrera badakigu aur batzuetan beldurra ematen diela eta esaten digute, baina gure xamariko da. Aipatu dizuetan bezala, xamariko eguna, Ricardoren lana omentzeko jaio zen, baina baita ere eskolaz kanpoko ekintzen topaketa eta ikusle lehioa da. Guretzat oso importantea da, bertan elkartzen direlako gurasoak, elkartzen dira aurrak, zentro desberdinetako aurrak, gauza bera egiten, elkartzen ditugu dantzetan, elkartzen ditugu tailer eta jolas txokoetan, eta horretaz gain egiten dugu Ricardo ederra mikroipun lehiaketa urtero, uste duia 7. urtea izan dela. Hau dira, irudi batzuk, ikus dezazuen, hor gurasoak eta aurrak elkartzen dira, eta izaten da nahiko jendetsua. Hor, zentro desberdinetako aurrak, tailerrak, jolasak, eta azken festadantza egiten duguna beti. Esan behar dugu, motz geratzen zaigula, egun hau, goizeko 3-4 ordu hartzen ditu, eta begiraleak etortzen dira laguntzera, bolondrez, eta horren truke, guk bazkaria prestatzen diegu, eta gero festa luzatzen da, ordu txikiak. Batzuk. Eskaintza pixka bat ikus dezazuen, ze eskaintza mota egiten dugun, zentro desberdinetan, eta horrela sailkatuta ditugu. Musika eta dantzak batetik, artea eta sorkuntza, horrek ez du esan nahi musika artea zenik, baina horrela sailkatzen ditugu, eta kirol eskaintza bestetik. Adibidez, ikusiko duzue padel, hau da pixka bat ere gure zeinua. Norbaitek esaten dugu, hau egingo zenukete, eta guk beti baietz esaten dugu. Gero, gorriak ikusten ditugu, begiraleak aurkitzeko, baina printzipioz baietz. Eta gero, horretaz gain, baliabide digitalak eta hizkuntza ekintzak. Hauek adostuta beti zentroarekin, bertako orientatzaileekin, eta normalan izaten dira, hizkuntzarekin zailtasunak dituzten aurrei zuzendutako ekintzak. Hitz eta pitz edo solas-jolas ereduko aurretzat. Hauek dira ordu kopuruak, astean ematen ditugunak zentro desberdinetan. Ikusiko duzue marrarik luzeenak edo ordurik gehienak pilatzen direla zentro handietan, baino baita ere jardunaldi zatitua duten zentroetan. Astean 300 bat ordu, ikasturtean 6.420 ordu egiten ditugu. Eta hau da aurko purua zentro, berriro ere errepikatzen dira, zentrorik handienetan, baino baita ere jardunaldi zatitua duten zentroetan. Guretzako gogoeta bat beharrezkoa da, joera gero eta handiagoa delako jardunaldi jarraia hautatzekoa, baina horrek badu eragina eskolaz kanpokoetan eta badu eragina euskarazko aisialdian. Guztira 3.298 aur. Gehienak izaten dira Iruña eta Iruña herrian, baina Nafarroko populazioa ere horrela banatzen da, pertsona gehienak bizi gara Iruña eta Iruña herrian. Horretaz gain egiten ditugu jolas orduetan jolas gidatuak, jolasen dinamizazioa, eta hemen ikusten duzue, Sakanan, Uarten, Zizurren, Basaburuan, 1.215 aur inguru. Ibiltzen da, jolas orduetan gurekin. Berriro ere datuak.
begiralen formazioa. Hemen aipatu behar dut, Dorleta eta Aintzane, zuek aurkeztu zuen gida, Euskara Bideak bere bertsioa egin zuela Nafarroko datuekin. Eta guri egokitu zitzaigula formazio hori ematea, eta, bueno, zorionak hori oso baliabide ona da, eta... Horrela, sailkatu ditugu ere, baina denetatik egiten dugu. Gehien bat, ekintza burutzeko baliabideak ematen dizkiegu, asko eta asko berriak dira, eta ez dute baliabiderik, orduan guretzako importantea da, haiek izatea ekintzen beraien formazioa. Hor, zinema eta yoga ikasten ari dira, gero beraiek zinema eta yoga begirale izateko. Euskararen erabilera sustatzeko teknikak eta baliabideak, Euskara maila hobetzearen. Guk badugu arazo bat, ezakit beste herrialdetan gertatzen den, baina eredutik etorritako begirale askok badute hobetzeko tartea Euskara mailarekin, eta badugu. Eta orduan saiatzen gara, hori, ahalik eta hobekien aritu daitezen, eskaintza hori ere ematen. Laguntza, jasotzen dugun laguntza ebeterekin, izugarrizko laguntza eta ekarpena egiten digute urtero, eta etortzen dira gure begiralea formatzera, eta AEK-arekin ere badugu alako lan hitzarmentxoa, hori, laguntzen digutelako Euskara freskatzen ikastaroa deitzen dugun horrekin. Hemen arrate betekoa gure begiraleak motibatzen. Eskolaz kanpoko begirale berrientzat ere formazio berezia badaukagu, eta gero egonaldietarako propio beste formazio bat prestatzen dugu, edo formazio saio desberdina prestatzen ditugu. Eta horretaz gain, materiala ere sortzen saiatzen gara, programazioak izan ditzaten, eta ahalik eta gutxien improvisatu dezaten. Guztira, 30 formazio ekintza egin ditugu 2022an, eta 380 parte hartzaile urte honetan. Egonaldia, ludotekak egiten ditugu Nafarroko herri desberdinetan, antolatzen ditugu, eta horretaz gain, hemen atzo, ez dakit norekin komentatzen genuen, kanpaldi ireki eta itxiak esaten da guk hiri tailerrak, Iruña eta Iruñerrian egiten ditugunak. Herri tailerrak, Nafarroko gainontzeko herrietan egiten ditugunak. Eta gero, udalekuak edo kanpaldiak, kanpoan egiten ditugunak. Normalean Zuhatzako Irlan, Hondarribin eta Orion. Eta Zarautzen ere bai. Badakizuen Naparrok, badugula Hondartzarako joera. Guztira 2000 aurri biltzen da. Zenbat daramazu hor? Bale. Jarrituko dutola. Sozializazioari dagokionez, antolatzen ditugu, kalean gurasoekin batera festak eta gero gurasoekin ere egiten ditugu ikastaroak, jolastuko gara, guraso eta haurrak elkarrekin, jostailu erakusketa ere egiten dugu, karrikara, kalean jolasteko saioak, parkean euskaraz, guraso eta haurrekin ere bai, eta sormen tailerrak. Guztira, beste 4.330 haur. Eta ja, bukatzeko, pandemiaren ondorioz, guk kasi-kasi txiringitoa izteko zorian egon ginen, eta betek, non dago Iñaki, ez dakit non dagoen, mila esker, beraiek ari ziren, orduan, Iruñan mintzaon programa egiten, sortu zitzaigun aukera Nafarroa osoan aritzeko, eta Iñaki berehala esan zigun dindaiak egin dezala Nafarroan, eta eskuzabalki programazio guztia gure eskutan utzizun, eta mila esker salbatu gintuzun.
berak eta noski Euskara Bidearekin lortutako hitzarmena. Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo desberdinetako haur euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako 3. mailatik 6. mailara eskaintzen da doainik. Begiraleak haurrak euskaraz ditzaten jarduera dibertigarriak proposatuko ditu. 40 minutuko 8 saio euskaraz ongi pasatzeko. Anima zaitez! Euskaraz Kilikan, joan zen urtean, ia 589 aur ibili zen gurekin. Pasako dut azkar, guztira, nora joan nahi dugu hainbeste daturekin, guztira, ia 12.000 aurrekin edo eta gazteekin aritu gara joan zen urtean. Honek esan nahi du guretzako, xirimiri horretan, ekintzatxo horietan, saiatu gara behintzat lotzen, gozamena eta euskara, eta guretzako horrek badu bere garrantzia. Hemen ikusiko duzue ze joera dugun Naparrok gure mapan gu kokatzeko. Zuk ere jarri duzu. Eta ja bukatzeko, hasierako asmoa gure ustez, ia 20 urte hauetan errotu da, arrakastarako gakoak guretzako, alde batetik talde lana, talde handi bat gara, eta denok dugu hor hitza, eta gainera sormen handiko taldea denez, aurrera egiten dugu, beldurri gabe. Bestetik elkarlana. Guk ulertzen dugu elkarlana behar-beharrezkoa dugula. Aipatu dugu EBT, aipatu dugu AEK, aipatuko genituzke Nafarroko Euskara Teknikariak, guraso elkarteak, elkar, esate baterako, elkarlana denon artean eta denok norabide berean, hori da guretzako gakoa. Saretu eta denak elkarrekin norabide berean aritzea. Gero ere gure egokitzeko almena, padel eskatzen digute, padela eskaintzen dugu, hori edozein gauza egiteko prest. Baina batez ere, gogoko tokian aldaparik ez guk egiten duguna maite dugu, gustora egiten dugu, eta hori da, hemen lehen aipatu da nik uste, gozatzen dugula egiten dugunarekin. Eta, hori da guztia. Mila esker. Ester Lakasta, eskerra unitz zuri, ekarpen guztiengatik. Eta, guain arte egin dugun bezala, galdera edo komentarioen txanda da, nahi duzuenok altxatu eskua, hurbilduko dizugu mikrofonoa, Esterri galdera, hausnarketa edo zer komentatu eta konpartitu ahal izateko. Zuena da, hitza. Txatean ez da galderarik, hemen ere ez, lehenengoa zara, zorti izan duzuna, galderek erantzun beharrik ez, Ester. Venga, mande zaiegun eskuzartea der bat Esterri. Esker. Eskerrik asko. Eta, orain, betelan pixka bat egin behar dut, mikrofonoak kendu eta berriz jarri, hori guztia eta gero, orduan, oroiteraziko dizuet, gaur hemen grabatu ditugun bideoak eta atera ditugun argazki guztiak eta gure webgunean paratuko ditugula lehen bailen, zuek berriz ikusi edo elkarnatu alizateko. Ikusten dut hor ditugula ja, gure gaurko bi humore egileak ere prest, hasieran aipatu dizugun bezala, Idoia Torregarai eta Mirari Marterenak emanen diote bukaera gaurko Udaltopen bilkura honi, eta espero dugu barre pixkat eginez, akabatuko dugula gaurko saioa ere.
Oroitarazi, astelenean gogo betetze inkesta bat jasoko duzuela, eta estimatuko nizueke, hori betetzea, saiatzen garelakoz beti gauzako betzen, eta hurrengo urteari begira zer ikasia izateko, zuen iritziak ongi etorriak izanen dira. Jakin baita ere, ziurtagiria bidaliko zaizuela, hemen egontzaretela, egunotan ziurtatzen duena, eta hau den arran eta gero ustez bederen mikrofonoa aparatuko zuten hurrengoei, ez dakit pres diren, nik badazpa aurkeztuko ditut, ea agertzen diren. Txalo zaparra handi batekin, Aritz Berezi Artua eta Jon Unaso Bizkai. Benbiak prest. Egunon bikote. Esker mila, una etortzeagatik. Aurkeztuko dizkizuegu gure hurrengo bi izlariak, solasean hasia intzinetik. Aritz Berezi Artua, hezkuntza, gizartea eraldatzeko dagoen tresnarik garrantzitsuena dela, sinesten duen pertsona da. Hala da? Bai. Hori jarri diate, posten naiz ala bada, ikasgelatik naiz aisi esparrutik, ekintza ludikoak baliatuz, euskara eta euskal kulturarekiko atxikimendua pizteko pasioz lan egiten du Aritzek. Azken urteotan lan egin du, bertzea bertze irakasle, formatzaile, baliabide pedagogikoen sortzaile edo ikerlari lanetan. Eta horretan ari da gaur egun ere ikastolen elkartean. Eta ondoan, Jon Unaso Bizkai, 2014tik gorputz heziketa irakasten du lehen mailan, Zirimola ikastolen aisialdi taldeko teknikaria da, bizi jolas egitasmoko kide bezala, Seaskako ikastoletan lan egiten du batez ere. Baionako eskoletan, sail elebidunean aritzen da lanean. Azken 5 urteetan, ikastoletako kanpo espaziotan euskararen erabilera sustatzeko helburuarekin hainbat egitasmotan dihardu, bertzea bertze, aurrak euskaraz loratzen lagundu gure jolastegia edota kanpoko tenoreak kudeatzen. Bueno, azuena izanen da mutilak gaurko eta aurtengo edizioko azken hitzaldia, azken praktika onaren aurkezpena, gero erran bezala barrez eta humorez bukatuko dugu, Idoia Torregarai eta Mirari Martinerekin, eta azkeneko hitzaldi hau hartuko dugu eskuzartea fuerte batekin. Zuekin, Jon eta Aritz! Guardion, ja goiza pasa dugu. Eta, pentsatzen dut, ja bukatzeko guekin egongo zeatela. Oso gauza interesgarriak entzun ditugu, eta, guk ere ikasi dugu hortik, eta eskerrak eman, hemen egoteko aukeragatik. Azkenak izatea edo tokatu zaigunez, pixka bat harin egiten saiatuko gea, gehiegi sakondu gabe teorizazio mailan eta hola, eta pixka bat gaur egun gure esku hartzeak zertan diren ezagutaraztea izango genuke helburu bezala. Izenburu hori eman dugu, hori izan zelako pixka bat, Xilaban, Seaskan, aisia esparrua, berariaz gela barruko jardunaren parean, pentsatu, hausnartu eta antolatu diseinatzeko edo behar izan genuen bultzada edo formakuntza bat izanen da, gero pixka Jonek esplikatuko diguna zer den, eta horre jarri gintun pixka bat, aisia esparru horri duen garrantzi hori eta aitortza hori, merezioen aitortza hori, pixka bat gure eguneroko jardunean, berdigunean ezartzera. Aipatu nahi genuen, hori pixka bat gu ikastolen elkarteko langile gehala, eta Euskal Herri oso zabalean esku hartze ezberdinak egiten ditugula Zirimola aisialdi taldean baitan. Izan udalekoak, egonaldiak, formakuntza, Aiziola Begirale eskola dago, zuzendarien eskola ere badago, askotako jarduerak egiten ditugula, baina gaur esplizituki pixkat Seaskan egiten dugun esku hartzeak aipatu nahi genizuen. Alde batetikan, gorputz hezkuntzako saioak bideratzen ditugu, formakuntzak ere eskaintzen dizkegu irakasle berri eta ordezkoei, eta daudenei ere, eta gero, pixka bat, eremu formal horren baitan, identifikatu dauzkagun aisia esparru horietarako, langile zitzaile ere formakuntzak ematen dizkegu, orain esku artean ere badugu ekintza ikerketa bat martxan, ze asko gure behaketatik edo gure usteetatik edo baieztatzen dituen ondorioa dira eta horiek objektibizatzeko bide hortan edo nahikeri hortan ikuste genuen garrantzitsua zela eta gero
kanpo espazioak eraldatzeko prozesu hortan aholkularitza edo eskaintzen dugu. Hemen, lehen proiektu bezala edo gure esku hartzeetako egitasmo bat izan da ikastolen arteko jolaskoko topaketak. Jolaskoko topaketa hauek prestatzen dugu programazio bat, gorputz hezkuntza, hau da, gela barruko jardunari lotua dena, progresio didaktiko batekin, eta hor asmoa izaten da, pixkat metodologia, edo ez da guk jolasa proposatuta aurrak aritzea, pixka bat beste metodologia mota batekin, bizipen anitzak eskaintzen dizkiegu. Aurten gainera, justu, Euskara mian eta bizian ditu dugu sekuentzia, eta esplizituki hizkuntzarekin jolastuz, jolas motoreak, gorputza adierazpenari lotutakoak, pixkat, jolasaren dimentsio zabalean, progresio bat eskaintzen diegu. Eta gero, 8 bat saioz edo aritzen gara, eta gero bukaeran egiten duguna da, eta kompetentziak ebaluatu behar ditugun hortan, ikaslea jartzen ditugu sortzen. Hau da, izan dituzten bizipen guzti horiek, saio bukaera nola sentitu diren eta zer maitatu duten edo jasotzen dute liburuxka batean, eta 8. saioan beraien oroitzapenak eta bizitak horre laguntzarekin ikasle bakoitzak bere jolasa sortzen du. Bizipen guzti horietatik, gozamena sentiarazien bizipen horietatik, jolasa sortzen du. Gero talde txikitan, elkarri jolas hori aurkezten diete, jolas horretan aritzen dira, eta ondoren taldeko jolas bat hautatzen da. Hautatu edo beste berri bat sortzen da. Hurrengo saioan egiten duguna da talde txikikako planteamendu batekin jolas horiek bizi gelan denen artean. Eta hortik hautatzen da gelako jolas jokoa. Eta gero bukaeran egiten duguna da ikastolako jaialdi moduko bat, nun gela ezberdietako jolas jokoak bizitzen dituzten, errotazio sistema baten bidez, eta horra hautatzen da ikastolako jolas jokoa zein den. Zergatik, ondoren antolatzen ditugulako ikastolen arteko topaketak nolabait kolegioari lotuta. Hau da, kolegioa balin bada ziburukoa, ziburu inguruko ikastolen arteko topaketa bat iten da, eta horrek ere bide ematen du ikasleak kolegioera iritsi aurretik elkar ezagutzeko. Eta beraien adierazpen horiek, beraien baitatik, nahietatik, beharretatik sortu diren jolas horiek, bestei erakutsi, eta horrek ere nolabait komunitate horrekiko, eta harrotasun bat, eta atxikimendu bat ere pizten du. Galdera hau, eremu formaleko aisia esparruak antolatuta eta kudeaketa estrategia batekin euskaldunagoak eta zitzailagoak aldira, guk pentsatzen dugu baietz. Baina beti, aisia esparruaren izaera informal hori atxikita. Ezin dugu gela barruko jardunaren, edo zuzentasunaren, edo hildo hortatik jo. Pentsatu behar dira, diseinatu behar dira, baina izaera informal hori atxiki behar da. Eta, pixka bat galdera honi erantzuteko edo esku hartze ezberdinak edo aurkeztuko izkizugu. Beraz, Aritzek aski aurkezpen oroko egin du. Baina gaur zentratuko gira gehiagogu kanpoko tenoretan, jolas garaiak ere deitzen direnak, baina kanpoko tenorak deitzen nahiago dugu termino orokorrago bat delako. Hor egin ditugun hausnarketetan eta sortu ditugun formakuntza eta beste proiektu desberdinetan. Lehena Aritzek jadanik aipatu du, aurrak euskaraz loratzen lagundu deitu ginuen, eta pixkat mugarritzat jotzen dugu lehen proiektua izan zelako gai horren inguruan, 2018an egin ginuen, sortu ginuen. Eta hori sortu zen pixka bat sehaskako ikastoletako ezitzailei edo langilei haiek formulatu zuten behar bati erantzuteko. Formakuntza behar bat helarazi zigutelako, kanpoko tenore horietan ikasleen arteko harremana eta euskararen erabilera bi gai horien pixka bat lantzeko. Beraz, sehaskako hezkuntza taldeko kide desberdinek, udaleku aisialdi elkarteko kide batzuekin, elkarlanean sortu ginuen formakuntza hori, eta elgarrekin eman ginuen pixka bat gure esperientzian
oinarrituz, eta guk transmitituaz gain, utzi ginuen ere tarte bat ikastoletako hezitzailei, plaza bat izan zezaten, pixka bat haien esperientziak, dudak, ideiak ere trukatzeko, eta beraz, pixkat formakuntza aski orokorra izan zen, baina hortarik senditu ginuen zinezko behar bat, kanpoko tenore horien inguruan lanketa hori sakontzeko, aukera eder bat eskaintzen zuelako ere Euskararen erabilera hori sustatzeko, eta behar hori beraz, behar hori erantzuteko gogoarekin hasi ginen lanean, eta pixka bat hor norabide gisa edo iparrorratz gisa izan ginuena, gaur izan entzun ditugun kontzeptua initzen inguruko hausnarketa bat izan zen, edo hortik atera ginuen norabidea hori izan zen. Azkenan, superafite joan gabe, pixkat hori zen, helburua ikasleak edo aurrak sortzaile izaitea zen, euskarazko testu inguru batean, beraz, testu inguru horrek sortzuko zituen jarduerak espero ginuen euskaraz izaitea edo xantza gehiago bazen ala izaitea, eta biziki garrantzitsua da guretzat bezain ludikoak izaitea sortzen diren jarduera horiek, beraz, ludikoak izaiteko guk baliabideak eskaini behar ditugu aurrei, ludikoak balin badira bizi dituzten bizipen horiek, azkenan errepikatzeko gogoa sortzen duelako horrek, eta beraz, euskara epe luzeagoan sustatzeko ere aukera eskaintzen du. Beraz, ideia horrekin eta lanketa hori sakontzeko asmoarekin ere, bigarren formakuntza bat abiatu ginuen. Gure jolastegia deitzen dena, eta Aritzek ere mantzuen beraz 2008an Ortzaizeko ikastolan lehen esperientzia hori. Esperientzia hau oinarritzen da ikastolaren kanpo espazioaren gaineko azterketa bat egitea, helburua zelako edo ikusten zelako, espazioak berak nolabait aurren jokabidean eta hizkuntz ohitura, hizkuntz praktiketan eragin zuzena zuela. Eta horren inguruan gogoeta bat eman da, eta beste berrantolaketa modu batekin, hor positiboki zinez eragin zitekela edo. Horra aipatzen da, aukera berdintasunean edo ezteko testuinguruak eskaini behar ganizkiela, eta ez nolabait baldintzatu jolas, joko zehatz batzuk burutzera. Gaur egun gainera, kirol disiplina edo kirol hegemoniko horietara aritzeko, pixka bat, badugu olako erreztasun bat edo ikasto gela barrutik atera eta kanpoan horrelako eremuak zatzen ditugulako, eta horrek zer nolako harreman ereduak sortzen dituen ikasleen artean, adintarti ezberdineneko ikasleen artean, generaldetik ere, hor gogoeta bat bazen, eta esku hartze bat egitea edo interesgarri ikusi genuen. Ikusi genuen ere, etzela helduen begiradatik izan behar, eta aurren begiradatik, eta aurrei galdetuta egin behar zela. Zer nolakoa nahi zuten. Beste helburutako bat genuen ere, pixka bat komunitatea saretu eta sendotzea. Eta prozesu hontan inplikatzea ez aurra bakarrik, irakasleak, hezitzaileak, familiak, herriko elkarte edo eragile ezberdinak, herriko etxeak, horrek ere pixka bat ikastolarekiko eta bereziki hizkuntzarekiko, euskararekiko atxikimendu hori indartzen zuelakoan. Eta baita ere lotzea euskara gozamenakin. Askotan, jolasean daudenean, euskaraz, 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 horrek ez du balio. Ez du eragin positiborik. Eta askotan ere ikasleak ez dira jarduera batean parte hartzen hasiko euskaraz delako. Baizik ekintzak berak motibatzen dituelako. Orduan guri da pixkat hori testu inguratzea, behen bizipen positiboiek zeharka bada ere euskararekin lotu ditzaten eta euskararekiko atxikimendu hori piztu dadin. Lau faseko prozesu bat izan zen. Diagnostiko bat, bilduma lan bat, diseinua eta gero gauzatzea. Diagnostiko hortan, lau ekintza burutu genitun. Ikaslei galdetegi bat pasa genien, nun aritzen ziren eta nun ez, eta zertara eta norekin.
nun bai eta nun ez hori, plano batzutan, gometxa bidez ezartzen dituzte, bai, modu anonimoan, baina bai generoa eta bai adina identifikatuta. Bai? Gero, ideien kutsak zabaldu genitun. Hau da, asteburutan edo familiekin ateraldiak egiten dienean, edo toki ezberdinetan juten ganean, eta bizipen positibo hori dutenean edo, hor argazki hartu edo marrazki bat, eta kutsa hortan sartzen zuten. Gero, pixka bat tokian tokiko identitate, izaera hori ere nolabait errepresentatu egon zedin espazio hortan, herritik ateraldiak egin genitun. Egin genitun, eremu natural batera, basora atera ginen, gero atera ginen ere herriko plaza edo horrelako eremu formal batera, eta eremu estandarizatu batera ere atera ginen. Gero, eremu estandarizatu hortan, ez genitun baloiak eta olako gauzakatea, beste nola baiteko tresna batzuk utzi genizkien, guk ere provokatu nahi genulako, gozamena sentitzea, baina eta gero esperientzia berriekin, ikastolan bertan esku hartze espezifiko bat genuen, egun baterako espazioa eraldatu genuen, hor bizipenak eskaini nizkien. Hortikan atera genuna izan zen, ondorio ezberdinak atea genitun, eta ikusten zen espazioak berak balio ezitzaileetan ezteko bazuela zer hobetu, eta ikasleek maketa bat sortu zuten, material birziklatuakin eta gauzekin, eta orduan zer nolakoa nahi zuten espazio horik hortzeon. Gero ikasleak familiei eta herriari eta aurkeztu zieten, zer nola nahi zuten, eta ondoren izan zen, gurasoak eta mobilizatu, taldekatzeak egin, eta eremu horri buelta bat eman. Eta zeuden aukerekin. Eta, askar. Eta fite bukatuko dut. Gure azken proiektuarekin, beraz, 2022an hausnartu ginuena, eta horren erdian gira. Pixka bat nahi ginuen gure jolastegiaz aparte, ideia eta filosofia hori garatzen segitu ikastolalik eta gehienetan, baina denak ez direnez prest epe laburrean bederen haien kanpo espazioa eraldatzeko. Nahi ginuen beste formatu eramangarriago bat proposatu, eta horrez gain, orain arteko lanketa guziak, pixka bat datu eta jakintza subjektibo batzuetan oinarritzen zirenez, nahi ginuen datu objektibo batzuetatik abiatzen zen lanketa bat ere garatu, eta hortako formakuntza bat proposatu ordez, ekintza ikerketa bat proposatu ginuen, kanpoko tenoreak kudatzen deitu ginuena, eta beraz, bi ikasturtetan ere maiten den lanketa bat proposatzen dugu ikastolei, hasierako hipotesia unekin, ikaslei ahalik eta ez ezagunak zaizkien testu inguruak eskaintzen bat zaizkie, bertan sortzen adosten edo baliatzen diren ekintza ludikoek Euskararen erabilera indartzea eta harreman sarean edatzea eragiten du. Beraz, pixka bat Euskararen eta harremanen arteko bi helburu horrek elgar uztartuz pixka bat nahi ginuen lanketa hori ere eman. Hor ere, lau urratxetako beraz, lanketa bat proposatzen dugu. Lehen ikasturtean, beraz, abiatzen gira galdetegi eta behaketa batzuekin, informazio bilketa urratx batean. Hor helburua da, bigarren urratxa den diagnostikoa osatzea, eta hori osatzeko ahal bezain bat informazio biltzea bai ikasle, bai familia eta irakasle eta langileen gandik. Eta behin argazki hori hasierako kanpoko tenorean argazki hori aterata ikastola bakotxarentzat, bigarren ikasturtean jadanik proposatzen dugu esperimentazio fase bat. Esperimentazio fase hortan esku hartze bat ere maiten da, antolatua dena, kanpoko tenore horietan, eta horiek eragiten dutena berriz behatzen da, bigarren edo lehen fasean egintzen bezala, behaketa sistemarekin, eta bukaeran, prozesuaren bukaeran, beraz, bilanean, helburua da pixka bat, bi behaketa fase horiek konparatzea, ondorio batzu ateratzea, eta aurrerantzean, pixka bat ikustea zer jukanduen eragina bai ikasleen arteko harremanean eta bai Euskararen erabileran, eta hortik
ikastea eta gauza batzu plantan emaitea etorkizunean bi arloiek garatzen segitzeko. Bukatzeko komentatu gabe, erran dizuet lanketa horren erdian gira, beraz bi ikastoletatik jasoitugun behaketa batzuen emaitzak partekatzen ditut, aski esanguratsuak dira, batean pixkat agertzen dira, beraz behatuak izan diren jarduerak eta horietarik zenbat euskaraz izan diren, beraz sarako ikastolan adibidez hor dugu adinaren araberako taulakatze bat, eta azpian ziburuko ikastolan egin diren behaketa batzu, pixka bat generoaren aldetik ikusten aldirenak edo desberdinoak direnak, eta ikusten da alere bi ikasleen arteko harremanak eta euskarak baduela olako harreman bat, bereziki ikusten aldugu hemen azpiko taula hauetan, eta adinak ere baduela bere garrantzia, ikusten delako, hiru garrantzikloan, beraz jada behatzi ama jameka urteko ikasleen erabilera, adibidez, aski euskalduna den edo erabilera handiko ikastola batan, apaltze bat badela ikusten alda, beraz hor suposatzen alda, kanpoko eragin batek ere hori ikartzen duela. Hala. Eskerrik asko bioi, Aritz eta Jon, eta azken hitzaldia zenez, azken aukera galderak, zuen burutazio, hausnarketa, komentarioak partekatzeko. Mikrofono horbilduko dizuegu nahi duzuen hori, zuena da hitza. Erki, esplikatu. Ezote zaudeten, bai, ongi esplikatu, da igual, bukatzeko goz ere bai, bat omat igual, ez dakigu. Bueno, eskerrik asko zuen ekarpenak ederrak izan dira, mila esker bioi, txalo zaparra da, ondi batekin, agurtuko ditugu, Aritz eta Jon, eskerrik asko bioi. Eta hasieran aipatu dizu ongizan, humorez bukatuko dugu, ez aintzinetik eskerrak eman gabe, badakizu Udaltop, jendea unitzen arteko elkarlana dela, eta jendea unitzek, eta erakunde unitzek antolatzen dutela, hortaz, eskerrak eman edizkiogu, Euskal Hirigune Elkargoari, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako Gobernuari, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta Lasarte Euriako Udalari, guztion ekarpenagatik eta guztiek jarritako aleengatik egin ahal izan delakoz 15. edizio hau, hortaz, txalo bat emanen dugu antolatzaile guztiei hau posible egiteagatik. Guri dagokigu orain egunotan izpide izan dugun eskola orduz kanpoko jardueren hizkuntza egoera monitorizatzeko, tresna sortzeko azken urratsak ematea. Eta jakina, gero hori zabaltzea izanen duzue gure berri datozen egunotan. Aipatu dizuet lehen, gogo betetze, asebetetze, gogo betetze, asebetetze, inkesta bialiko zaizue, zuen iritziak jasotzeko, eta zuen nola ibilizareten eta nolakoa izan den aurtengoa idaz dezazuen, hurren urtere begira, gukero hobetzeko, eta guretzak garrantzitsua da hori favorez betetzea. Eta ziurtegiria ere jasoko duzue, hemen egontzaretela erraten duena. Eta eskerrak, etorri zareten guztioi, 150 bat lagun hemen, Manuel Lekuena Kulturretxean, Lasarte Eurian, eta 100 baino gehiago hor, etxean, streaming bidez jarraitu gaituzuenak, eskerrik asko denei, eta utzi jazue pixko bat personalizatzeko lizentzia ere hartzen, eskerrik asko nire partetik ere, lehenbiziko aldia nuen hemen aurkezle lanetan, Udaltopen, eta haunitz ikasi dut, eta zer pentsatu eta ikasi haundiarekin atera nintzen atzo, gaur ere bai, hortaz Euskaldun eta Euskaltzale nahitzen aldetik, plazer hutsa izan da hemen egotea, eta zuen gandin guztiengatik zerbait ikastea. Eskerrik asko, eta orain bai, erran bezala, humorez bukatuko dugu, gurekin ditugu bi humoregile haundi, ez dakit Euskal Herrian, ote dagoen bi artista hauek bezain agenda okupatu duen inor. Ez dakit ote dagoen Euskal Herrian hauek biak egon ez diren herririk.
aldez bertze pasatzen ari dira Euskal Herri osoa euren saioekin, orain saio bat gero bertzea, binakako bakarrizketak eskaintzen dituzte, oraindik despistaturi baldin bada inoiz ikusi ez dituenik, gaur duzue aukera, eta honekin emanen dugu akabila gure gaurko eta aurtengo Udaltopen 15. edizioari. Plazer hutsa izan da, esker mila, zuekin Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena. Bueno, eskerrik asko, Joseba. Gore etorri zea, aurkezpenakin. Olako aurkezpenakin. Gore etorri zea. Eguerdion. Euskal Herriko, ondo, hasiko gea. Ondo, bueno, eguerdion, guztioi, eguerdion, Udaltop, Euskara Teknikari, eta beste fauna guzti hau, ez da? Oso pozik gaude, hemen egoteaz, zail egintzaigu onaino iristea. Bai, lehenengo aldiz 2008an deitu ziguten, eta ez genuen lortu, ez dakigu zeatik, baina ez ginen iritsi. Gero beste batei deitu zioten, 2008 batean, iaz etortzekoa ginen, baina guaindik ez ginen iritsi. Hori da, eta hemen gaude, ez da? Eta ze ondo, hemen aritu zarete, bi egunetan zehar, hortxe ez da, eskolaz kanpo euskaraz eta euskaratik, galdera horri erantzunez, eta orain esperoko duzue bukaeran guk soluzio guztia ematea, ez da? Txeroten ari zarete, guk emateko azkenean, hau egin behar da, salbatzeko euskara eta gazteak eta dana. Dena egin dena ez dute, eskerrak gu fundamentuzko emakumea garen, eta baditugu ideia batzuk aurkeztuko dituguna. Bai, ala ere pentsatuko duzue, ze zilegitasun dute bi hauek, hola guri hitz egiteko, ez? Eta, pixka gure kurrikuluma ere aurkeztuko dizuegu. Noski, bai? Noski. Hemen danak aurkezpera eta ikerketa, gu ere bai. Guke bai. Hortako lizentzia hartuko dugu. Ni naiz Mirari Martiarena, Oiartzuarra, Pikok eta Baserrikoa. 8 urte arte ez nun gazteleraz ikasi. Ojo. Eta hoi, egia da, eskolan ikasi nuelako nik gazteleraz, 3. mailatik aurrera ematen zelako lehen. Nire eskolan behintzat. Bai. Orduan, hori. Gero eskolaz kanpo, bertxo eskolara joaten nintzen, trikitixara ere bai, bertxo udalekutara jo nintzen, hori da sekta batek egin dezaken gauza honena. Hori da. Eta, behira ze ondo egin zuen, bertxozale elkartek bertxo udalekoak sortzen, gaur egun bertxozale elkarteko langilea naizela. Hori da. Orduan, beito, hori da. Perfecto egin zuen. Jarraitzea. Bai, hori da. Eta ni, Idoia Torregarai, ni Usurbildarra naiz, baita ere beste arnasgune batean jaiotakoa eta ezitakoa, arnasgune esate dunean. Bai. Pixka bat, bizpapurua fertan jaiotakoa. Aizialderekin dudan harremana izan da, nik uste dut nire belaunaldian askok egin genuena, nik kiroletatik ez nuen nahi joan, ez daukatelako horretarako ez gogorik ez gorputzik, eta ni solfeora jo nintzen, solfeora. Bai, asko, ez da? Solfeo eta gaina gero musika aukeratu behar nunean instrumentua txistu aukeratu nun. Txistu aukeratu nun, oso pozizio den, nire bizilagunak, oso pozizio den, eta inguruko txakurrak ere bai, hori ere. Denak zaunkaka. Ongi da, eta Mirarik ez du esan, baina berak zebia dauka. Zebia, Xabi Arreuskitzen deialdi berdinean atera. Baita ere, hori da. Deialdi hortan, biek geunden. Horrek ja emateit beste kategoria bat. Kategoria, esan behar da, nik ez dauka zebia. Ez du deola, arrotuta ez esaten, baina bai. Hori da. Ni nahiz iritsi oraindik maila horretara. Bai, baina, zuk. Ni beste sekta bateko kide naiz, eta dala Udako Euskal Unibertsitatea, da nik uste dut ja hortikan ere badagola. Beraz, nik uste kurrikuluna behin finkatuta, zergaitik gauden hemen, jakinda. Zilegitasuna. Hori da. Ekin dezaiogun diagnostikoari. Diagnostikoa. Nik ingo et. Hasizu diagnostiko egiten. Negargarria. Bai. Negargarria. Bai. Penagarria. Bai, bueno. Bai, esango dizuet, nire diagnostikoa da. Nire 2 urteko ilobak gazteleraz gehiago egiten dula, euskeraz baino. Eta esango zuet, non bizi da zure iloba? Nire iloba bizi da, nire iloba da. Nola esango dizuet, munduko herri euskaldunenekoa. Kale erabilera, euskararen kale erabilera dela, 100% esaten dena. 100 biderreu horkoa. Arnasgunetan? Arnasgunena da herri hoi. Da nire iloba da Azpeitiarra. Bai. Eta hori gertatzen nahi da, lehenkoan kaletik bilekin doazen. Eta hola Don Pepito, hola Don Jose. Zer da hau? Kantatzen. Zer egin dugu gaizki? Pentsatu, Ueman ofizinakan daude. Hori da. Hor bada, fallo handi bat. Zer gertatzen ari dago? Hor akatsa handi bat badago. Bai.
Claro, dena garrotu, herri euskalduna ez dakize, eta hemen egoia azpeitiarrak, azpeitiko teknikariak eba, eta zeuru altzaude, bai, zeuru naho. Hau, hola, dela. Nik ja ez dakit zertako gauden hemen, zertako zaudeten lanian, osea, ja, dimititu, eta... etorri gela motibatzeko. Ja, pixkat, esangote, gure soldata justifikatu, ez zait iruditzen 2 urteko ume batek gazteleraz hitz egiten badu. Mirari, etorri gela gure proposamen egitera, ez hemen denak negar batian ateratzea, Lore Agirrek esan zigun. Bai, hori ere Euskara ez da salbatuko, lasai, orduan zertako gaude. Bueno, gaude gu hemen, azkeneko moikanoak bezala, hemen azkeneko zeak egiteko, ezta? Izan ere, belaunaldi aldaketa ikusten dugu, ezta? Nere belaunaldi aldaketa, nere belaunalditik, orain gaur egun gazteak diren horietara, batez ere, aldaketa nabarmen bat behintzat azpimarratu nahiko genuke. Eta da, pantalla ugalketa. Bai. Pantalla ugalketa izan da, nere garaian, egoten zan, pantalla bat balima zeu da zan, telebista. Telebista, komedorean, amon aurrian zaukana, eta nik ezautu nitun, hori aginte, urrutiko aginte hori gabeko garaiak. Zena, altxe egin behar genuen. Klar, horrek ez zizun ematen gogoa. Karo, pereza ematen zizun. Orduan zeiten genuen, kalera jute ginen, da kalean bezitze ginen. Non tetzen, anai arreba txikio bat. Hori da, esateko aldatzeko, ez da? Gero egia da, ETB bat sortu zanean, eta hor 80. hamarkadako, ez da, hor egontzan, urrezko garai bat, marrazki bizidunekin eta fikzioarekin bizi izan du genuna, Arturo Erregea, Dotakon, hauek danak. Claro, horrek bai. Eusten gintun, telebistan aurrean, baina oso ordu konkretutan gutxi ematen ziren, da berriro kalera joten ginen, ezta? Kalera joten ginen. Claro, gaur egun, zema pantalla daude etxe batean? Zema daude? Bakoitzak bere mugikorra. 2 telebista gutxinez. Ordenadorea. Tableta, ordenadoria. Eta gero guain, erlojuak ere, pantalla dakatela. Esate izutela. Eta esate izuela, ura noizean berdezun esate izuela. Noizean berdezun, egarria dakasunia, noizean... Logika. Ez dakit logika, ez dakit pixka bat, hor aldaketa. Eta hor, klaro, pantallak egin gaituzte... Xurgatu. Claro, gazteak, ja emango zantatu hau, espero dut, ez da, atzo edo ez bazan eman. Hau da, bataz beste, aste egunean 3 ordu pasatzen dute. Zeran aurrean, pantallen aurrean. Eta aste burutan, 5. Zer da hau? Josebak... Bortz, esango litzen bezala. Bortz. Bai, esan duen bezala. Doktore asko. Honek ekarri du paradigma aldaketa. Paradigma aldaketa. Aldaketa Kopernikarra. Hau nik idatzen, ondo, Ez da gitzatik, nik ez zuzentein jo. Riberan gelditu da. Kopernikarra. Beste ekintza fisikoak ez ditugu egiten, eta arteak kentzen dizkigute, eta gainera, gazte kontsumitzen duten hori, eta kontsumitzen dugun hori da, 180an gazteleraz edo erderetan. Erderetan, ez da? Eta, bueno, guk ekarri dugu metodo bat, eraginkorra, honei buelta emateko, inpaktuzkoa, hemen udaltopen, primizian, aurkeztu nahi dizuegu. Euskal Gazteria eta euskera salbatzeko. Bai, hori da. Presa odeste, ez dakit, animikoki presa odeste. Bai, ia, Txone, baita eman bilotela, Eta berre ikusten duzuen atzekoek ere, Bat, bi, eta 3. Doraemon metodoa. Hau xekarri deu. Bai, ongi enfokatu. A ber, derrepentean, orain, radikalki, argigarria, euskara, maitatzeko, ofentsiba, nazionala. Bai. Bom. Hau behar dugu. Hau behar dugu, hau bete hortz geratu dira. Etzen duten espero. Jo eta ma. Hori da, bueno, zein da hemen baduzkagu puntu desberdinak. Bat, horietako bat, eta lehenengoa da, noski pantailekin eta edukikin zerikusia duena. Eta zein da, kate guztiak etetea, telebista kate, streaming, hori edanak, etetea. Ez da inzaila, hori, ez da inzaila, teknikoki ez da inzaila, borondatea behar da. Eta bakarrik, ez da zaila, bakarrik kate bat utziko genuke ikusteke. Eta zein da, ETB bat. ETB bat? Eguneko 24 ordutan, Doraemonekin. Doraemonekin. Bestela, Doraemon metodoa. Doraemon, beste batzuk ere, lehen esan dituguna, berreskuratuko genituzke. Beste guztiak, zein berreskuratuko genituzke, esan detena, leheno. Arale, potiokiak, non daude potiokiak gaur egun euskera? Gargamelekin. Potiokina hori, non dago? Osea, pizkat, gauz asko, bi eta bat. Doraemon emateute, ETB irun, astronautakin, txandaka, eta hola. Baina, bueno, berreskuratu beharko genuke, esan duguna, ez da, alazkau txiki, Fernando Mezketarra, ez da, jakeatzea, Magnun, Magnun, elatua? Ez, elatua ez, bigote duna, zera, hau zarrunontzako zan, gaztiak, gaztientzako, hor ikusi da zein da,
zein den... Lasai, hemendik dana ikusten dugu. Hemen, adina arrakala, esango dugu zein den referentzia. Bale, baina, bueno, nik uste dut baitare sortu behar diela marrazki bizun berriak. Berriak, adibidez. Bueno, azteko, hemen beti zalantza sortzen zaite, dragoi bola, gure garaian dragoi bola. Nola pasatzen den euskeraz izatea satan bihotz txiki? Bai. Eta gazteleraz pikolo. Bueno, ez dakit. Nik hori ezakit. Nik endekin hori zuk esan zenidan arte. Itzultzaile hori ez... Netzako, satan bihotz txiki izen zoragarria da. Bai, baina eski, gazteleraz pikolo dela. Bueno, hor bakoitzak ikusiko duzen. Bazen, hor bakoitzak. Ez gauzak zatzea. Hori da. Adibidez, orain euskal marrazkilariak furi-furian daudela, ez? Mikel Laboaren, liburua, eta zea komikiak, eta hola, marrazki bizun berri batzuk. Hori da, adibidez, hola, pentsatzen jarrita. Bai. Idoia eta Mirariren abenturak. Bueno, politia izango litzake. Izango litzateke, pertsonai batek Idoia izenadunak edukiko luke txaketa gorri bat. Bai. Eta Mirari izenadunak, kasualidadez, izango luke txaketa urdin bat. Eta abentura desberdinak biziko lituzke Euskal Herriko jardunaldi guztietan, ez da pasatzen batetik bestera. Nik uste horrek joko politia izan dezakela, ez da? Baina guazen beste ekintza batera. Beste ekintza bat da. Sexua euskaldundu egin behar dugu, pornografia euskeraz sortu behar dugu, erreferentziak gazteleraz eta erderetan ditugu, eta orduan, klaro, gaztiak hasten dienean, sexua harremanak eukitzen gazteleraz edukitzen dituzte. Zer dau? Klaro, gurasoak entzuten zaituztete, gazteleraz larroa jotzen. Ostras, ez esan, ai ama, bidazkate... Baina gertatzen da. Jendeak oso euskaldunak, baina gazteleraz jotzen dura larroa. Nei gertatu zitzaidan, azkeneko euskaraldian, ligatu nun, hau bizit txapa zeraman batekin. Bai. Eta esan, bueno, ze gauza edarra, estres linguistiko gabe, larroa jotzea. Hori da. Bazen garaia, ze aurretik tokatu zitzaitan nola castellano zaitu berra. Eta hori ere. Osea, hoi gehatzen da pixkat, fuerte dame, eta ordon, hor... Ez da ondo belitzen. Ez da, ni naiz eroso sentitzen hor. Baina, egun hortan, hau bizit txapa zeraman horrekin ligatu nunean. Zano, bueno, ze poza, eta hortxe hasi ginen, eta dultzen menea, eta zea, xirri batzuk, eta dena berotzen juntzen, eta esan teit, denak eman da denean, si, dame. A ver, zenean, gehatu, baina zuk noizti jotezu larroa gazteleraz. Bueno, hola atea zait. Hola atea zaizu? Ba, orduan jarri belarri prest. Claro, hemen, zertarako gaude. Jendia. Ez que... Orduan, hemen ari geha, euskaraldia, ez dakitze, ariketa soziala, gaizki, jen? Gaizki? Osea, jende gaztelera zaidela larroa gotzen, esan ez dakit, hor pixkat, liberatu jendia. Liberatu jendia, hor kontrol bat eramateko, ez? Onduan dakasunean, bat, euskeraz, ez dakitze, gaztiak. Jendea bizikletan dabil, esan jendea bizikletan dabil, provintziko jornada erdian bat, jarritare, nahikoa da, hoi pixka bat, eramateko, baina, bueno, hoi behintzat... Hori importantea da, azken finean, gazteak batez ere, sexuarekin, badukatelako jakin mina, eta hori ere euskaratu behar dugulako. Baina, ari ginen pantailez hitz egiten, eta pantailekin edukierkin batera hizkuntza dator, eta esan duen bezala, 90%an erderetan jasotzen dugu, eta jasotzen dute. Gu gazteleraz ere jasotzen genuen, baina orain daude gazteleraz, edo iparraldean frantsesez, baina orain ingelesa ere gehitu da. Hau da, gure gaztek ingelesa naturalizatu dute, hau da, berain gorpuztu egiten dute, beraientzako erakargarri da. Ez da? Gurekin, gure garaian guk gehienez oaindikan how do you do esaten genuen, eta nahikua ba genuen, 13-14 urtekin, ez da? Hoi bai, gero etortzen malimazan kanpotarren bat, eta esan, Spanish guk, no, Spanish no! Between France and Spain, we are Basque! Hoi ikasi genuen, hori, oinarrizko hori, beti ikasi izan du dugu, ez da? Baina gaur egun, kesi cool, chill, chill mafia, zer da hau? Ez da, karo, hor kontrara dakago, hor desorekatuago geratzen da euskara. Zer dute, ez? Zer dute gaztelerak, ingelesak, frantsesak, zer dute? Dituzte influencerrak. TikTokerrak, youtuberrak, gamerrak, denak, errak oiek denak, oiek baituzte, eta guk euskaraz... Eta guk ez, guk gutxi. Eta hor, erreferentziak gehiago sortu behar dira, eta, klaro, hemen kostatzen zaiguna da euskaldun hori, txorakeriki. Harinkerietan. Eske gu euskaldunak, guk ingoitugu jardunaldik. Jardunaldiak, bai. Guk ingoitugu jardunaldik, zenbat ordutakoak, gehiago, jarri. Eta esperientze guztiak ekarrik, gehiago. Bai, euskaldunak gurea superpotentzia emozionala. Superpotentzia emozionala? Superpotentzia emozionala, hoi esan ez, bakarrak irabazten dirua. Bakarrak gauza gehiagitea. Orduan, harinkeria gauza
xaloagoak, zeagoak, entretenimendua behar da, umorea adibidez, umorea behar dugu baita ere. TikTokerrek, hau edanak egiten duten guztia, dantza ridikulo, horiek ere horretara ere iritsi behar dugu, bestela jai daukagu. Guk itia. Bestela zen nahizu, guk salbatzea baita ere. Guk salbatzea, ez. Guk salbatzea, guk iten ditugu txorakerik askoren partez. Baina gutxi batzuk ezin dugu dena egin, euskera eta gazteria salbatzeko. Orduan, zuek ere hasi egiten. Hemendik etxeko lan bat atera behar duzue, zuen euskera zerbitzutan, gutxinez, ez dakit, hastian bideo bat edo egin behar duzue mota honetakoa. Hasi zaitezte, ispiluan aurrean, ikusten, nahi zuena. Eta sortu esamoldeak, izan daiteke, hankapelotak gore iotzen zaizula eta hori luzaketak nola egin behar dian. Denetarako behar dugu. Denetarako behar dugu. Gero, aurrera jarraitzatik. Luzatu gaitezke hemen, eta izlariak mozten ibiligea, baina, bueno, aurrera jarraitzeko udalekuak, guk ere proposatzen dugu, udalekuak edo beste ekintza hildo bat, ez? Euskaldun jende moloiarekin egonaldi behartuak egitea gazteek. Bai. Zein izango litzateke, hau da, hartu gazte batzuk eta etxe batian sartu 3 hilabete. Famili, jator eta jende moloi horrekin. Zein izango litzateke, aipatu dezuleno, Xabier Euskitzen. Euskitzen etxean, 3 hilabete. Beraien etxean, 10 gazte sartu. Hoi da. Xabier Rusabiagan etxean, beste dozena bat. Lore Agirrekin. Maialen Lujanbiorekin. Anarirekin. Bueno, hor... Eta, hemen Imanol Epeldekin, hemen aldo. Imanol Epeldekin. Ez... Kantatuta. Imanol Epeldekin. Hartu dut 20 bat, irakasleen oituta dago. Eta dana, hola... Jose Mario Lasagastikin. Noski, Carlos Iturgaitzekin, ez dakit danakin inberda. Bai. Danakin inberda. Eta sartu 3 hilabete, eta horraterako liak gazte horiek, Euskaltzain urgaztele izan da. Bai. Eta hori behar dugu. Hori behar dugu. Gero eskolaz kanpoko ekintzak. Beste bat. Beste eskolaz kanpoko ekintzak, hemen aipatu dira. Gure garaian zeuden 4. Zeuden futbola, pelota, saskibaloia eta solfeo. Ez, musika, trikitixa. Pobreak trikitixa gotzea jute ginen. Aberatxak, solfeo ikastea. Musikak banatzeitu. Bai, pixka bat optikak. Hor, ez sakonduko hortan bestela segiko nuke. Ez. Baina, bueno, hor, gaur egun zenbat aukera dauden. Badmintona. Badmintona. Zein joten da badmintona? Zein da. Yoga, baino aeroyoga. Aeroyoga beharrezkoa da. Marrazketa emozionala. Zer da hau? Bueno, osongi, aukera asko egotea ona da, baina guk eskatzen duguna da monitoreak guapoak izatea. Bai, guapa eta guape, nahi zuena. Baina dana, zeatik esango duzue, ara, etorri dia bi hauek eta ze axaleko eta ze... Bueno, hemen guazen ezagutzea gure publikoa nora iritsi nahi dugu. Gure gazteria oso bisuala da, oso estetikoa da, eta itxurari ikaragarrizko garrantzi ematen dio, eta TikToker eta horiek geota guapo izan, geota jarraitzaile gehiago izaten ditue. Orduan, guazen hemen erabaki bat hartzea herri bezala. Aukeratu egin behar dugu. Aukeratu egin behar dugu. Zer nahi behar gaur. Hori da, gazte euskaldun kaskarinak, edo gazte euskainol, ez dakit, baliodunak. Hemen aukeraketa bat egin behar da. Ezin dugu dena izan. Aukeraketa bat egin behar da. Hemen, zu monitoriak irakaslea, oie guapoak eta euskaltzalea balin badia, jarraitu ingo dituzte. Ni ezin naiz izan monitore, ezin naiz izan. Baina, bakoitza dakizkigu, zein dan gure tokila. Bakoitza badakigu. Onartu egiten, Bai. Eta onartu behar dugu, eta ja bukatzeko esango duguna, eta haure zuek onartzeko garaia bada, aste hontako albistea da, edo lehengo astekoa, aurrak ez dila jaiotzen, 155 gutxio daudela, ez da? Orduan, ja bukatu dela, gaztiei kulpa botatzean txollua. Hori da? Hori da, bukatu da. Eta lanian hasi beharko ez dutela, egitan noiz Hori da. Niko izan nahi nun. Hori izan nahi nun, eta bukatzeko, eskatuko dio, berriro esango dio, udaltopekoai eskerrik asko konbidapen honen gatik. Eta badakizue, ronponpon, gora eta gora, Doraemon, metodoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Segi hola lanian. Bueno.